Arrastion denoi, Laura eta... Buenas tardes a todos. Son las 4:03 de la tarde y vamos a darle comienzo a este pleno del mes de noviembre. En primer lugar, me gustaría hacer un anuncio que hago siempre para los vecinos o invitados que están presentes hoy aquí. Pleno... Osoko bilkuran daudenei gustatuko litzaidak esatea, aldibereko interpretazio zerbitzua daukazuela eta horretarako gailuak daudela atean sartu eta eskumara. Egin ondoren jungo ginateke osoko bilkuraren gai zerrendara, eta horrela 189. puntuan Getxoko udalbatzak 2017ko urriaren 25ean egindako aurrekoiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena dekogu. Ez da aldaketarik sartzeko proposamenik aurkeztu, beraz denok ados baldin bagaude, honetzitzat eman dezakegu aurreko osoko bilkuraren akta. Beraz, lehendakaritza eta gizarte zerbitzuen esparroan sartu 180. puntuan bozeramaileen batzordearen akordioaren berri ematea, azoraren 25ko udal erakundearen adierazpena emakumeenganako indarkerien aurkako nazioarteko eguna. Idazkari jauna. Adierazpena honela dio. Azoraren 25 dela eta emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna, berriz azpimarratzen dugu indarkeria mota honen izaera estrukturala eta gure konpromisoa agertzen dugu emakumeen aurkako indarkeriatik libre egongo den gizarte baten alde. Era berean, nazioarteko zuzenbide esparrokin bat, berresten dugu badagoela loturarik genero arrazoiek eragindako bazterkeriaren eta emakumeen aurkako indarkeriaren artean. Emakumeen aurkako indarkeriak eragindako biktimei eta hartatik bizirik irtendakoi laguntza zerbitzua bermatzea ezezik, beharrezkoa ere bada esku hartzearen plano guztietan jarduketa planteatzea. Prebentzioa, detekzioa, arreta, babesa, koordinazioa, justizia eta erreparazioa ere bai. Emakumeen aurkako indarkeriatik libre egongo den berdintasunezko gizarte bat eraikitzeko dugun konpromisoa oinarritzat hartuz, dagokigun erronka da erreparazio eskubidea emakumeen aurkako indarkeriari emandako erantzunean sartzeko. Horretarako eskura izan behar ditugu indarkeriaren eta berorren adierazpide guztien inpaktuak ikusarazten lagunduko duten baliabideak. Deslegitimazio soziala xede harturik. Beharrezkoa da ahotsa eta protagonismo ematea, bai indarkeria matxistaren biktimei, bai berorien elkargune diren elkartei, erreparazio bidea proposatzeko duten zilegitasuna aitortze aldera. Erreparazio honen helburua indarkeriaren biktimak eta hartatik bizirik irtendakoa guztiz osatzea izan behar da. Hortaz, barne hartu behar du inplikaturiko zerbitzu eta sistema guztiak hobetzea, nola eta horiek guztiak sistematikoki aztertuz. Beraz, emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko egun honetan honako agertzen dugu. Gure konpromisoa agenda politikoan indarkeriak eragindako emakume biktimekiko baita bere seme-alabekiko ere, erreparazio eskubidearen aitortza eta horri buruzko hausnarketa sartzeko guztiz osatu daitezen eta indarkeriari gabeko bizitza eskubidea gauzatu aldezaten. Gure konpromisoa udaletan plan eta neurri estrukturalak eratzen eta hobetzen jarraitzeko edo hala badagokio abian jartzeko, indarkeria matxistari aurre egitea zede, emakumeen kolektiboekin eta kolektibo feministekin batera, bai alaber gizarte zibilaren eta herritarrekin oro har. Gure konpromisoa gizartean aldaketa estrukturala bultzatzeko, hartara herri erakundeak, komunikabideak, lan, kultura, gizarte eta ekonomia esparruko eragileak zein gizarte osoarenak inplikatu daitezen. Eta gure ardura, indar politiko guztion eta erakunde adostasunaren bitartez, beharrezkoa diren baliabideak eskura izan daitezen, zedea izanek emakumeen aurkako indarkeria gure gizartetik desagerrarazten aurrera egitea. Eskerrik asko, inork hitza hartu nahi baldin badu. Paula Amieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Buenas tardes a... Arratsaldeon guztioi. Azaroaren 25, espero dugu etorkizunean ez aldarrikatzea, espero dugu etorkizunean emakumeak izateagatik soilik bortxaketa jasan behar izatea. Ez da nahikoa urtean behin esatea emakumeak errespetatu behar direla eta berdintasuna benetazkoa izan behar duela. Eguneroko bizitzan etengabe gaudelako borrokan. Horregatik uste dugu udaletatik kontzientziazioa sustatu behar dela haurtzaroan ere bai. Eta horrela, hurrengo belaunaldiek
emakumeen aurkako indarkeria ezagutuko dute eta konbentzituta egongo dira horrela ezin dugula jarraitu. Denon artean aurre egin behar diogu indarkeria matxistari. Izan ere, gizarte gaitz bat da, eta horri aurre egin behar diogu eta horrekin bukatu. Beraz, esparru politikotik asko daukagu oraindik egiteko. Izan ere, uste dugu orain arte egindako guztia aitortu behar dela, eta gaur hemen egindako bezalako deklarazioetan islatu behar da, eta aitortu nahi dugu berdin sarearen lana, baita bertan lan egiten duten pertsonen lana ere. Uste dugu abia puntua dela, eta jarraitu beharreko erreferentzia bat. Horrez gain, uste dugu eudelek egindako lana gomendio bat dela, alkateak aurreko boseramaien batzordean esandakoa. Guk uste dugu alda daitekela. Horregatik, boseramaien batzordean abstenitzea erabaki genuen eta ez testuaren edukiarekin ados ez gaudelako, baizik eta uste dugulako abia puntu horrekin gogo eta bat egin behar dugula. Getxon gertatzen denaren inguruan pentsatu eta hausnartu nola nahi dugun etorkizuna izatea. Horregatik uste dugu berri ona dela kongresuan borrokatzea eta horrela udalek eremu honetan eskumen gehiago edukitzea, gu garelako herritarrengandik hurbilen gaudenak. Horrez gain, berdintasun batzordeari egingo diogu proposamena, batzorde horren bidez, beste elkartekin eta herritarrekin batera lan egiteko gai honetan. Eusko Jaurlaritzaren hitzaldiak hutsak dira, eta horregatik elkarteek eskatu dute jarduketa gehiago egiteko emakumeen aurkako indarkeriaren aurka borrokatzeko. Izan ere, aurrekontuaren oso parte txiki bat gastatu da horretan eta ez da nahikoa. Are gutxiago ere. Horregatik gure babesa erakutsi nahi diegu emakume biktimei babesa sentitu behar dute erakundeengandik eta patriarkatuaren eredua baztertu behar dugu. Horregatik espero dugu deklarazioetan agertzen diren hitz guztiak benetako politika bihurtzea eta horrela emakume horiek biktima gisa aitortzeko, giza baliabideak baliatu ahal izateko eta beneta egiarako daukaten eskubidea berma dadin. Eskerrik asko, beste norbaitek. Nerea Ijarrubia. Arrastion guztioi. Guk baiezkoa eman genion bere momentua eta gustatuko litzaiguke azaltzea gure boskaren eta gure posizioaren zergatia. Uste dugu adierazpena egokia dela eta horregatik gure boska. Alere zarri udalbatza honetan ere adierazi dugun bezala paperak den aguantatzen du. Horregatik ikusten dugu beharrezkoa adierazpenean bertan, getxo dauzkagun erronkei begirako konpromiso zehatzagoak azaltzea, hori izan zen gure aldarrikapena eta bada gaur egun ere egin nahi duguna. Baieztatu dezakegu eta badakigu asko direla oraindik egiteko geratzen zaiguna Getxon eta beste udalerri askotan ere bai. Berdintasunaren alde egiteko daukagun lana handia da, indarkeria matxista oinarri duen genero zapalkuntza errotik susintzitzeko tresna ugari eta baliabide ugari behar ditugu. Eta lan horretan ezinbesteko ikusten dugu EH Bildutik egun Getxoko udalean dagoen indarkeriari aurre egiteko protokoloaren berrikuspena martxan jartzea, benetako prozesu parte-hartzailearen bitartez. Horrekin batera ere ikusten dugu ezinbestekoa direla beste bitarteko eta tresna batzuk, emakumeen etxearena izan daitekeen bezala, horren egikaritzea. Azken finean, helburu bakarra bada berdintasunaren aldeko dinamikak eta lanketak Getxo mailan bikoiztea, hirukoiztea eta emakumeak alduntzarekin batera berdintasunaren aldeko lana handia izatea. Eta uste dugu hori bakarrik egin daitekela emakumeen saretzen bidez, emakumeen alduntzea gertatzen baldin bada, eta esan bezala emakumeen etxea bada proiektu bat hori lortzeko. Beraz, baiezkoa ematen diogu, adierazpena egokia iruditzen zaigulako eta uste dugu ere bide horretan adierazpen hutzean ezin daitekela geratu eta martxan jarri behar ditugula eta baduela politika batzu, baina sakondu behar dela politika horietan benetan instituzioetatik egiten den lana fruituak ere eman ditzan. Esker, beste norbaitek. Santiago Zain. Gaur arro sentitu behar gara deklarazioa hau ekarri dugulako. Deklarazio hau, adierazpen hau idatzi dugu emakumeen aurkako indarkeriaren aurka agertzeko eta hori orain dela urte batzuk pentsa ezina zen. Baina indarkeria hori ez litzateke existitu beharko eta beti eman beharko zitzaiokeen erantzun irmoa. Gaur egun aurrera pauso asko eman ditugu, baina orain daukagu bidea egiteke. Izan ere, biktima diren emakumeen 80%
isolatuta dago euren inguruagatik, eta ehuneko txiki batek bakarrik jarri zuen salaketa. Beraz, isilpeko indarkeria bat da, eta horretan 3 profil daude. Eta horiek ezi batzuk dituzte, adibidez, migranteak dira 30%. Eta guk kultura arteko bitartekarien irudia sustatu nahi dugu gizarte zerbitzuetan. Beste kolektibo bat da, gizarte bazterkeria arrisku larrian dauden emakumeen kasua. Eta horietako 60%ak aitortu du, indarkeria jasan duela bikotekidearen gandik. Horretarako, proposatzen dugu, harrera babestuko programetan, baliabideak jartzea eskura emakume hauentzat. Izan ere, emakume hori bertan egon ahalko ziren urte bete. Izan ere, esku hartze psikosoziala ere egokitu beharko litzateke horretara. Azkenik, 75 urte baino gehiagoko emakumeen kasua da. Zehazki, 13% dira hilakoen artean. Horregatik proposatzen dugu, etxez-etxeko laguntzaileei prestakuntza emateko horrela antzeman ditzaten kasu horiek. Programa zehatz bat egitea adinekoen zentroetan eta helburu berbera lortzeko eta prebenitzea. Horrez gain, co-housing programa bat sortzea proposatzen dugu, indarkeria mota honi aurre egiteko. Hau da, 75 urte baino gehiagoko emakumeen indarkeriari aurre egiteko. Horrez gain, ezin dugu ahaztu, gizonak ere sartu behar direla prozesu honetan. Horregatik, gizarte hezkuntzako arreta programetan gizona sartu behar da, eta horren irudia oso garrantzitsua da. Uste dugu oso neurri interesgarria da. Berriz ere bueltatuko naiz, estatuko itunera. Gorteetan orain dela gutxi onartu dena, eta hori izan zen Ciudadanosek Mariano Rajoyri egindako exigentzia bat, eta esan dezakegu hori gauzatu dela eta parlamentuko alderdi politiko guztiak egon zirela ados. Beraz, demokraziaren lorpen bat izan da, eta desberdinak diren pertsonen arteko adostasuna lortu da. Baina, eta ikusi da, denok batera gauza asko lor ditzakegula. Horretan, 200 neurri gehiago daude, eta helburu global bat dago. Zuzen ere, ituna garatzeko konpromisoa garatzeko da. Eta 100.000 euro gastatuko dira tokiko erakundeetan beste gastatuko da. Autonomia erkidegoetan beste zenbateko bat esarriko da. 4.000 euro indarkeria erroka borrokatzeko beste erakunde batzuetan. Eta bezala berrehun dira, eta horietako batzuk dira biktimen babesa, izan ere, horiek biktimatzat eta horrek emakumeen babesa eta harreko baliabidea izateko, zigorra eta kaltearen erreparazioako neurriak. Disiplina anitzeko beste tresna batzuk, biktimak babesteko, polizia unitateak sortzeko ekin indarkeriari aurre egiteko eta eramateko eta zehazte hartuko dira zizunere arrizko egiteko. Gainera, ikasten eskuntza neurriak indarkeriaren aurkako berrokaratzezioa eta prebentzioa. Horrez gain, historiako liburu feministaren informazioa jasoko dira. Horrez gain, hori irakasle izateko masterrean. Horrez gain, publizitatearen gaude bat ezarriko da. Espainiako irrati eskatuko zaio berritasunaren behar sortzeko eta onzera berritasuneko kompromisoa betetzen dira bermatzeko. Itun ez du balio, ez bada egiaztatzen beretzen dira. Horrez gain, segmendu batzorde bat sortu da, eta horrek urteko segmendua erakurra egin behar ditu eta erabilpena kontratu behar du. Beraz, arro egon behar gara, ez gara, ados egon behar, beti dagoelako hobetzeko aldea. Mila esker. Beste norbaitek, bezala horrengo kontura pastu gineateke, eskerrik asko. Osuna kulturak ekonomia ezarpena, gizabalariak eskuntza gaztiak euskaren ezarroren barroren eta rogetan markaren inguruan hileko aurrekontuaren gure
zerbitzuen berri ematea. Itxasoraren proposamena da, 2017ko hirugarren hiruhilekoari dagokion aurrekontuaren exekuzio egoera jakintzak ematea. Zinari, Eusko Dokumentazio Aipatutiko espedientean jasota dago. Pedro Andrade, zurea da hitza. Eskerrik asko alkate jauna, arratsalde guztiei. Ohikoa den bezala, gure alderditik atseden bat egin nahi dugu. Hemen aurrekontuaren exekuzio egoeraren berri ematen da. Batez ere, urteko azkenengoa da eta ekitaldia ixteragoaz. Beraz, esaten digute zer gertatuko zaigun inor saihesteren badu. Harrigarria iruditzen zaigu ikusten dela katastrofo izeneko hori, hemen aplikatutako horrek ondorioak izan dituela. Izan ere, 6.000 euro baino gehiago bildu egin dira. Hori aurreko urteko datuekin alderatzen baditugu, 4% igo da diru bilketa hori. Beraz, ezin genuen esan katastrofoak ez zuela eraginik izango gure herritarrengan. Ikusten dugulako, baietz, eragina izan duela. Gastuetan 175 egikaritu behar zen, aurrekontuari dagokionez, baina batez bestekoa, gastuaren batez bestekoa da, 140 bakarrik geltzen da, 166 da, kultura saila eta bereziki harrigarria da hirigintza. Oso estu dagoelako aurreikusitakoari dagokionez. Beraz, ikusten da eraginkortasunik eza handia dela. Izan ere, arlo honetan daude etxebizitza, kaleak asfaltatzea, argiztapena, eta ez da ezer gastatu horretan. Hemen sartzen baditugu inbertsio errealak ikus dezakegu, aurrekontuan jasotako 38 milioi horiek, apur bat gehiago, 38 milioi baino apur bat gehiago, bakarrik gastatu da 10,9 inbertsio errealetatik. Ez gara nekatuko, eta berriz esango dugu, guztion artean, diru asko eman dugula gure udalerrian gauza asko egiteko, eta ez da ezer egin. Ez dut esango argitaratu duzuen guztia, Getxo Berrin adierazitako guztia, eta egin ez duzuen guztia. Oso erraza delako kaleratzera gaitezke, eta ikus dezakegu ez dela ezer egin, baina harrigarria da eta bereziki kezkagarria da gizarte zerbitzuen arloa. Gastuaren 147 bakarrik gastatu egikaritu delako. Gizarte zerbitzuen arloan, 750.000 eurokoa zegoen eta gutxi gastatu da gainera. Sustapen turistikoan eta sustapen turistiko eta ekonomikoan asko gastatu da. Zuk badakizu asko babesten zaitugula eta penagarria iruditzen zaigu oso gutxi gastatu izana arlo horretan. Guk nahi dugu baliabideak udalerriaren lehentasunetan gastatzea eta orain lehentasuneko arlo horiek dira sustapen ekonomikoa eta lanaren sorkuntza. Arratsalde on guztioi, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, Beti egin behar dugu atzenen bat, puntu honetara helduta bai. Aurrekontuaren egikaritze egoerari buruz, zutabeen araberakoa izango da nire kontuen arabera, eta esan beharra dago aurrekontu saiarekin praktikatzen ditudala, ekonomiaren arloaren barruan. Egin dugun egikaritzapena 178koa da, eta nire kontuen arabera, inbertsioak alde batera usten baditugu, 171koa izango da. Hori irailean. Horrez gain abarlo bat hartu behar dugu kontuan. Hori da zenbatu dena, ez egikaritu dena. Hau da zenbatu dena, berriz esango dut. Denok dakigu, urtea amaitu arte, asko egikarituko dela. Badakigulako orain sasoi honetan egiten dela egikaritzapen handia batez ere kontabilitateari dagokionez. Baina esan bezala, hirugarren hiruhilekoan 170.000 heldu ginen. Lizitatutako zutabean, prozesu horretan, hori, esan dut hirugarren hiruhilekoan 170.000 helduta geunden. Orduan, ondo geunden, baina eskuineko zutabeak hartzen baditugu, eta beste horreko oso batzuk sartzen baditugu espedientearen barruan, zifrak jaisten dira, noski. Baina zer ikusi behar dugu? Hori, hain zuzen ere, egikaritzapena. Gustatuko litzaidake
argitzea, interpretazio desadostasunak dira, baina nik esaten dut egikaritzapenaren eta aurrekontuaren ikuspuntutik non gauden. Baina, esan bezala, ondo gaude egikaritzapenean, baina hori esan bezala, zenbatutako datuak dira, gauza gehiago zenbatuko dira, eta gauza bera, irailaren 30ean edo abenduaren 31ean egitea zenbaketa hori. Baina gauza gehiago argitu nahi ditut, eta zifra hauekin, errealitatera islatzen baditugu, 90% baino gehiagoko egikaritzapenera helduko gara urtea amaitzen denerako. Eta kontuan hartu behar dugu horretarako inbertsioen atala. Eta guztiak ez direla urtekoak. Zorionez, nik uste dut sistema ona dela, inbertsio bat egiterakoan, lehenengo dirua eduki behar dugu. Eta hemen islatzen da dagoen dirua inbertitzeko. Gero, agian, inbertsio epea agian ez da urte natural horretakoa, batzuetan urrengoa hartzen duelako. Horregatik dago dekalaz bat egikaritzapen horretan. Nola nahi ere, esan genezake, egikarituta ez dagoen alderdi bezala agertzen dena esan genezake atzerapena dela, baina ez dela egikaritu. Eta hori kontzeptuak agertzeagatik esaten dut, badakit ondo ezagutzen duzula, baina entzuten ari direnek argi eukile esaten. Hemen, laburpena da, egikaritzapena, hau da, zenbatutako egikaritzapena 170 baino gehiagokoa zela. Eta inbertsioetan gehiago lortu dugu. Eta urteko egikaritzapenaren banaketa lineala egingo bagenu 175koa izango litzateke. Eta horrez gain kontuan hartu behar dugu, diru laguntza guztiak ez direla egikaritzen partida osoan demandarik ez dagoelako, aurreikusitakoa baino txikiagoa delako demanda hori, eta batzuetan lizitazioa merkeagoa delako, eta lehenengo kapituluko aurrekontuetan, adibidez langileen gastuetan egoten dira erretiroak, plazak bete behar dira, eta egoera horiekin, agian bete gabeko postuak egon daitezke, eta normala da une horretan hori gertatzea, hau da, norbaitek hori eskobratzea. Beraz, datu horiek argitu nahi dituen, eta bigarrenik, zuk hartzen duzun zutabea, nik aipatzen dudanarekin gehiago etortzeko bat, jakin behar dugu osoko bilkura dela administrazioaren parte. Eta tresna garrantzitsu bat dagoela, eta hori da aurrekontua. Eta tresna hori ez da gauza bera, onartuta egotea abenduaren 31ean, edo onartuta egotea urtearen erdian, edo ez onartzea. Edo zein gauza finantzatzerako orduan errezagoa da aurreko urteko abenduaren 31ean onartuta badago, luzatu behar bada baina gehiago. Edo egikaritu behar bada baina gehiago. Eta horren erantzukizuna daukagu parte bat. Eta bestea osoko bilkurak. Beraz, zuk zutabearen egikaritzapena gehiago aurreratzen nahi badugu esan bezala, baliteke, inbertsioen abenduaren 31ean ez bukatzea, eta bai martxoaren 31ean. Garrantzitsuena da, aurrekontu tresna behar bezala eta behar den epean eukitzea. Ziur nago aurrekontuen negoziazioan gehiago izango garela, eta espero dugu lakiak egitea hori aurrekontu egikaritzapena lehenago etzeko. Bai, arratzaldeon, egia esateko, zaranetan ez dukan izireko asmotik, claro. Ignacio Torreza hemen zure propaganda egiteko, eta gauza, zehaztapen txikitxo batzuk egineko genituzke. Hau da, aurrekontuak garaiz eta legeak agintzen duen momentuan onartuak izateko, aurrekontuak garaiz aurkeztu behar dira, eta aurrekontuak aurkeztu dituzue pasan astelehenean. Hori da, kontuan hartu behar den gauza zerbait, beraz, ez bota pleno honi, horren hartu da, zeuek aurkeztu dituzue aurrekontuak. Eta behintzat, ikusiko dugu aurten, aurrekontuak pleno honetan eztabaidatzen diren. Ze aurreko urtean, PP-rekin egin zen duten eskutuko paktuaren ondorioz, eta beraz, ez bota beti mezu horiek ardura zegoena direnean. Gure ardura izango dugu, baina horretarako
aurrekontuen eztabaida egon behar da, eta zuek ekiditu zuen. Eskerrik asko. Edo Andrade. Eskerrik asko alkate jauna, Ibonek esaten duen bezala. Aurrekontuak aurreko astean aurkeztu ziren. Beraz, ez esan ez direla aurkezten edo ez direla onartzen. Zuen errua da hain berandu aurkeztu izana. Negoziazio fasea irekiko da, bere emaitzak izango ditu, baina ez da denboren 31 aurkeztuko. Inazio, kontuak ez dira alderatzen bainatako gastuekin, ez ikaritzen ez dauka zentzurik alderatzea. Betidanik, hori ikaritzapen egoera konparatzen da aitortutako inbertsioekin. Baina ez dira beteko, eta miedo berako esan miedo. Eta zuk esaten zenuen txostenean bertan, erikaritzapenari dagokionez, erikaritzapena konparatzen dela kreditu guztiekin eta beste alderdi batzuekin. Eta ez dauka zerikusirik gainendoko guztua azkenik egiten denarekin. Izan ere, hemen gauzasko, asko berrizasko, erikatzen eta hori aguketzen dela konparatzen duguna. Iaz, garaienetan, orain asaltzen du zuena eta esan du zuena, bezazte, euneko erroetatua oso gaizki eta oso gaizko erroetamarrenako Ahí tiene la palabra. Ko udal aurrekontuaren kontuarekin amaitzera goaz, eta hori esaten dut uste duelako inork ez zuelako nahi zuen aurrekontua edo gutxienez ez zuten argazkia atera nahi zuekin agian irudi arazoa zen, bestela ez da ulertzen zuekin inork ituntzea nahi ez izatea. EH Bilduk abstentzioa bozkatu zuen 2016an, adosten dut, baina gutxi edo Alderdi Popularrak egin zuen bezala, partida batzuk adostu zituen eta milioiko inbertsio batzuk adostu zituen 2020ra arte, eta horrela ez dituzue aurrekontuak aurkeztu beharko osoko bilkura horretan eztabaidatuak izan daitezen, eta hori ez da gertatuko 2020ra arte. Beraz, zerbait gertatzen da, eta zehazki zerbait gertatzen zaio EAJ-ari. Inaziori ogasun zinegotziari zorionak asko bildu da, diru asko bildu da, hala ere, batez bestekoa jeitsi da. Izan ere, aurreko urtekoa 180 baino gehiagokoa izan zen, eta orain ez da 170 heldu. Beraz, bikainetik oso ondo notara pasatu zara. Bi partidetan, zeharkako zergetan, eta beste batzuetan ez da lortu aurre ikusita zegoena. Izan ere, 1.000.000 eta erdiko aurre ikuspena zegoen, eta ez da 400.000 eurora heldu. Aurre ikuspenak tasa eta diru sarreretan, ez da heldu 8 milioiko zenbatekora. Beraz, eskatuko nizueke mesedez hau azaltzeko hemen gaurko osoko bilkuran. Gastuei dagokienez eta behin betiko funtsak eta aitortutako betebeharrak kontuan hartuta, pentsatu zenuen 127 milioi baino gehiago gastatzea, eta bakarrik egikaritu da 140 gutxi gora bera. Hortaz, zertan ari zara? Gizarte zerbitzuen legea garatzeko atalean 400.000 euro ez dira gastatu, ez dira erabili. Eta gero 300.000 eurotik 10 inguru erabili da bakarrik, eta 100.000tik 300 ez da heldu. Etxezetxeko laguntza zerbitzuari dagokionez bakarrik 160. Gizarte larrialdian bakarrik gastatu da 2 milioitik 168. Drogazaletasunari aurre egiteko eta drogazaletasunaren prebentziorako ere gutxiago gastatu da, eta familiak laguntzeko partidan ez duzu ezer gastatu. Eta argiztapen elektrikoari dagokionez, beharrezkoak diren arren, aurrekontuan jasotakoaren 124 inguru baino ez da gastatu. Beraz, zergak esarri dizkiozu gure herritarrei, eta horrez gain beste zerbait egiteko eskatuko nizuke, batez ere gizarte partidetan inbertitzeko eskatuko nizuke. ¿Alguien más quiere intervenir? Ignacio Uriarte. Gracias. Buenas tardes. Gracias, señor alcalde.
lehenago hitz egin dut jadanik Azpiri buruz, beraz ez dut berriz hitz egingo ni buruz, errepikatzea izango zen eta ez dut uste zilegi denek. Diru sarreri dagokionez, antzekoa da gertatzen dena. Gertatzen dena da kasu honetan, agian argiagoa dela edo begibistakoagoa. Hau irailaren 30ko datua da. Ez da abenduaren 31koa, beraz kontuan hartuta dagoena da, sentatuta dagoena da irailaren 30koa. Bai, egia da, doiketarik egin beharko dela egian, egutegia aldatu dugu, eta orduan argi dago Foru Aldunditik zetorren ibia hobeto sartzeko aldaketak egin genituen, eta egon daitezke zenbait faktore hori aldatu dezaketenak. Eta badaude aldeak ere dirua jasotzeko epeetan. Abenduaren 31an horiek guztiak erregularizatu egingo dira. Ez da asko azalpen gehiago eman behar. Zerga ez zuzenei buruz diosuna kontuan hartuta, argi dago ikusi behar dela zer den kontabilizatua dagoena eta zer ez. Izan daiteke irailaren 30an, irailaren 30an kontabilizatu dute ordura arte gertatutakoa, baina abenduaren 31arako kontabilizatu egongo da. Hori kontularitzarekin lotua dago eta esku hartzearekin, baina gertakariak gertatu dira, jaso dira eta hor daude. Kontua da agian datu horiek, datu hori jasotzen direnean, irailaren 30ko datua kontularitzan, gauza guztiak bezala periodio nolakoak diren edo nola gertatzen den. Está bien identificado por tu parte, es cierto, pero la explicación es... Eta horregatik ikusiko dugu nola aldatzen den batetik bestera, edo 88, 89 margen horretan nola egiten den batetik bestera. Ikusiko dugu nola hirugarren hiruhilekoan zauden, eta ez laugarrenekoan, eta nola egon daitezken aldaketa horiek. Eskerrik asko. Urrengo puntura batzen gara, inork ez baldin bautza eskatzen. 192 puntuan izuze, 4.523/2017 zenbaki dekretuaren berri ematea, transferentziaz baliaturik aurrekontua aldarazi. Esker jauna. Batzordeen proposamena da transferentziaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu honekin jakitun geratzea. 2013-2013 zenbakidun dekretua, 114.990 zenbatekoarekin, 2017 kreditu transferentzia barneko garbiketa zerbitzua luzatzea. Urrengo puntura batzen gara beraz, eta 93. puntuan, gehigarrizko kreditua ematea onesteko proposamena, beharreko ekipamentua getxo antzokiarentzat erostearen. Batzordeen proposamena hau da, honestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea, 2017-45 zenbatekoa, joa bat eta 50.000 euroko duena. Eta hor jartzen dira ze aurrekontu partidara lotuta dagoza. Joseba Arregi. Bueno, el crédito que proponemos habilitar hoy posibilita... Bai, proposatzen dugun kredituak azken batean aukera emango digu, beharrezkoak diren azkenengo ekipamendu batzuetarako lizitazioak egiteko, lizitazio horien martxa egiteko, gure helburua da uda bukaerarako obra egitea eta urrengo urte bukaerarako ekipatua egotea. Musika eskolaren obrak aurreikusita zeuden kostuekin aurrera diardu, exekuzio proiektuak aurrera doaz ere, eta garatu ahal izango dira arauari zorrotz jarraituta. Gaur egun, obra parkin eta eraikinean 32,2 milioi euro gastatu dira, eta obraren azken zatia oraindik martxan dago 5,3 milioiko aurrekontua duena. Horri gehituta 2,5 milioi euroko gastua izan zuen urbanizazioak, hori azkenean duela zenbait urtea ipatu genuen aurrekontu erabatekoa. Horri gehituratzeioak ibanbilo eszenikoa, 6 milioi euro ingurukoa, eta aulki eta gainerako altzarien gastua 2,4 milioi eurokoa izango dena. Ekipamenduak dakizuenez, 18.000 metro kuadro izango ditu, 4.000 gehiago urbanizazioak, 22.000 metro kuadro izango ditu. Nik ez ditut egingo divizioa lehenago
aipatu duguna lehenengo datuan gertatu dena, bakoitzak erabiliko ditu nahi dituenak, baina hori dira benetako datuak eta uste hauek dira homologarriak eta homologatuak antzeko ekipamenduekin. Horregatik, helburu horiek betetzea aldera eta udalatza honetan oinarritutako gaiei erantzunez eskatzen dugu gogoratzea. Eskerrik asko, bueno, getxo antzokia botatzen, getxo antzokia garatzen ari gara. Joseba, ezin didazua esan, bideari eusteko hogeita sistema orain ari gaztari gara, jartzizazunei bezala, baina ez ezan horreko salmentak egin zen dituztela udalondarearen dirua ere sartu dituzte horretxe bizitzei eman behar zitzaienean. Lortu dituzten sosak sartu dituzte gehiagoan eta horrein zartuzte udalondarean hori eskatzera eta baina egia da, bukatu behar da. Gehiagoan tokia zaharra dagoelako horrendik irekia aurretik. Baditu taninoak fatxadan buku berda izan diot, jadanik berniza galdu duten bankuak, seguronik ireki baino lehen berriz pintatu beharko da, bestela inaugurazioa oso itxusia izango da. Antzokiak ez du bideragarritasun plan bat, ez dakigu zertarako erabiliko dugun, ez dakigu ze mantenimendu egongo dugun, bai, lehenkoan eskapatu zitzaizun, gutxi gara bera, milioi bat eta piko gastatuko dugula mantenimenduan, da gero berniza, mantentze, lanak eta barruko kudeak eta nolako izango zen, hori lehenkoan esan zenuen batzorde batean. Baina antzoki horretan ez ezkigu kabiltzen jasaren instalazioak, blusarenak, txikiagoa baita normalean kanpoko karpatan erabiltzen duguna baino, eta beraz karpak eukiko ditugu kanpoan, eta antzokia itxita eukiko dugu ekintzak egiten ditugun bitartean. Eman dizkigu arazo gehiago gauza honak baino. San Nicolás Plaza erabatera saldu zitzaigun, arkitektuak asaltzen zizkigun PowerPointekin, dena geratuko zen maila berean, eta orain ikusten dugu eskailerak berdin daudela, merkataritza eskutatuta dago, bankuak itxusiak dira, ez dago zuaitzik, kioskoa desagertu da, plazak okerrera egin du. Lurrazpiko aparkaleko bat egin dugu, guk ala eskatu genuen, ezinbestekoa zela aparkaleko bat, getxo antzoki horri zerbait eskaintzeko, eta baino ezin dugu erabili, diseinu arazo bat dagoelako, eta bakarrik salmentarako erabili daitekela, eta kulturretxeko 17 lagunentzat, eta ez dakit horrendik zergatik duten eskubidea, hor irakasleek hor aparkatzeko, musika eskolakoak edo 95 partzela ditugu horrendik utxik getxo antzokian, eta guk etengabe proposatzen dugu aparkaleku hori irekitzea. San Nicolás Elizako eskailerak deuseztatu egin dituzu, zerbait moderno egin duzu eta ez dator bat plazan dagoenarekin. Esatu duzu nolabait iragana puskatzen dugula etorkizunarekin, baina itxusia da, onar dezagun musika eskolak ere ez du eman espero genuen emaitza, sortuko dugu musika eskola bat, eta denok pentsatzen genuen guk nolabait artean ez jakin,
izango zela zenbaki kopurua handitzeko. Eta ez dugu kopururik handitu, egin duguna da, bi lekutan banatu ditugu lehenago genituenak, horretarako ez dugu berririk egiten. Zergatik ez dugu aldatzen, zergatik ez ditugu irakasle gehiago hartzen da orduan, ikasle gehiago izateko, irakasle gehiago izan behar ditugulako, eta horregatik arazoa izango genuke. Nik uste dut, obrak bukatzerakoan auditoritza bat eskatu beharko duela osoko bilkura honek, nik uste espero dut dena legearen baitan egongo dela, baina nonbait egongo da desbideraketa presupuestario aurrekontuaren desbideraketa handi hori 52 milioira heldu arte. Baina uste dut, garaia dela getxotarrok gozatu dezagun getxo antzokiaz, sar gaitezen probatzera, gogoa dugu bertan sartzeko, handago abandonatua honetan, eta guk abstentzioa saldu dugu kreditu hau izan dadin azkena, eta hau izan dadin azken aldia, aipatutako auditoritzak enduta, eta beraz eskatzen den azken kreditu izan dadila. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Kike Brada. Eskerrik asko. Kideek azaltzen duten bezala, berriro ere getxo antzokia. Ez dugu uste gobernu taldea pozik egongo denik, arro egongo denik honen kudeaketarekin. Ez ditugu datuak errepikatuko, denok ezagutzen ditugu. Ez ditugu aipatuko alako deskontrol eta gastu kontroli gabeko kontu horri buruz. Hainbeste milioi, hainbeste kontu, 20 milioi baino gehiagoko desbideraketa, eta horren ez dugu bukatu. Egia esan, astakeria da. Antzoki bat getxorentzat, bai, nahi dugu, bai. Ezinbesteko iruditzen zaigu, baina datuak kontuan hartuta, hau izugarria da. Eta horrenik ez dugu bukatu. Zenbakiak hor daude. Gainera, eraikuntzan kostuek bere egin dutenean, eskerrak. Hemen ez dago seriotasunik, ez efizientziarik, guztiz kontrakoa baizik. Erantzukizunik gabe jardutea edo ardura gabekeria iruditzen zaigu, halako kopuruetara igotzea. Arkitektuak egindako adierazpen batzuei jarraiki 2010ean, deian argitaratuta, jadanik beldurra sentitzekoak ziren. Getxo antzokiaren proiektuak izango ditu aldaketak eta hobekuntzak azken butaka jarri arte. Bai, argi zuen eta izan da, improvisazioa, erabatekoa. Aldaketak izango dira azken unera arte. Izugarria. Zein izan da emaitza? Ondori gabeko putzua. Denok desio dugu obra bukatzea. Bai, bestela nola helduko gara. Kudeaketa? Egindakioken kritikarik gogorrena eta gaitzesgarriena egin behar zaio. Ez izan zalantzarik enpresa publiko batekin, enpresa publiko batean, honelako kudeaketa batekin zuek guztiak 2 minututan kalean egongo zinatekete. Guk mozio bat azaldu genuen, kontrol batzorde baterako, talde bakoitzak izan zituen bere argudioak, baina Eduardok esan bezala norbaitek eman beharko ditu azalpenak. Prentsaurreko bat, adibidez, irekieran, auzokidei asaltzeko zergatik egin den halako gastu handia. Guztion diruarekin. Esandako da itzulita, improvisazio hau, eta nik aukera izan dut horlanean aritu izan diren askorekin, bide batez lanari utzi behar izan zuen enpresa batekin, jadanik esaten ziguten eromena zela. Gaur hemen jartzen dut zerbait, ez gero hemen jarri, 8 milimetrokoa ez horra 15-tekoa, deskontrol honi buruzko azalpenak emateko, aski litzateke esatea jendeari plazako bankoek 3 milioi euro baino gehiagoko kostua izan dutela, hori aski litzateke. Diru publikoa eta gure dirua. Enuke sartu nahi partikularean, baina hemengo inor ere ez, gobernu taldeko kideak barne, ez dut uste honelakorik olartuko lukeenik bere etxeko obratan.
Beraz, zerbait eskatzen dugu. Zuen diruarekin egingo zenukatena, egin ezazue udaletxe honetan ere. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Joseba Arregi. Gu getxotik hasiko naiz, baina ez duzu ezer esan. Deskalifikatu, baina ez politikoki. Baizik eta lanean aritu izan diren profesionalei, orduan ez dizuetu lertzen. Esan duzuena ez da kritika politikoa. Ekipamendua zelantzan jar daiteke. Volumena ere bai, baina teknikoen profesionaltasuna, 7 urtean zehar lanean aritu izan direnena, niretzat hori kalifikatzen da berez, bere kasa. Enpresa pribatu batean kalean zerteket jadanik, esaldi bat. Udaletxe batean gaude, erakunde demokratiko batean, hauteskundeak daude, ikusiko dugun hor geratzen den. Eta Eduardo, gu hor gaude plaza beteta ikustearekin, merkataritza ikustearekin eta ostalaritza ikustearekin. Nik erakutsi aldizut lehengoa eta ondorengoa, bi argazki horiek, eta zuei tokiko ostalaritza eta merkataritzari buruz beste gustatzen zeizuen ez hitz egitea, ikus dezagun zenbatan postu sortu diren Getxo Antzoki oraindik ireki gabe. Ondarearen balioari buruz eta elizari buruz esan duzunarekin, nik teknikaiek diotena kontuan hartzen dut, balioa duten gauzei balioa ematea hori teknikarien eta dituen araberekoa dela. Musika eskolak ikasle gehiago ditu orain, matrikulazio kopurua handitu egin da. 2016ko osoko bilkuran 17 milioiko desbiderapena ipatu zen iguten, eta guk esan genuen beza, zuek igortzen dutela, 5%, 12,1ko inflazioa zegoela, onartu zenetik gaur egun arte, segurtasun araudiak kostuak ireki dituela, igo dituela eta beste aldaketa batzuk. Horiek guztiak dokumentatuta daude, gu gardenak izan gara, urterik urte kontatu izan dugu, nik 2013an aipatu genituen 40 milioiak kontuan hartzen ditut. Orduan ala esan genuelako, eta hori guztia hemerotekan dago. Hemerotekara joliteko horren bila. Eta noski, esan behar dut, proiektu bien eraikuntza beharrezkoa dela, eta ezagunak direla aldarrikapen horiek auzokideen partetik iristen zaizkigulako, eta bereziki erakunde kultural eta elkarte kultural asko eskatu dizkute, eta beraiek izango dira erabiltzaile nagusiak. Exekuzio epeak, krisi ekonomikoak utzi dizkigun epen arabera egin dugu. Eraikuntza bukatuko dugu, zorpetze gehiagorik gabe, ez hori bakarrik txikituko dugu, 2016-tik 2017-ra zorpetzeko bururi txikituz. Eskerrik asko. Nerea Ijarrubia. Arrazio guztioi berriro ere. 52 milioi euro 9 urte antzokirik gabe Getxon. Errepikatuko ditut ez badira zifrak argi geratu. 52 milioi euro 9 urte Getxon antzokirik gabe. Bai, ez dakit ulertu egin diren, badazpada gaztelanean esango ditut. 52 millones de euros. 52 milioi euro 9 urte Getxon antzokirik gabe. Udal gobernuak zarri esaten duen bezala, gure hauteskunde programa bozkatu dute, eta guk hitza eman diogu getxostarrei beteko dugula. Eta ni bilatzen ibiena izan arren, zuen programan Getxo Antzokiaren apartaduan ez zegoen inolako promesarik 9 urtez Getxo Antzokirik gabe usteko, ezta 52 milioi euro xahutzeko ere. Ezen duten horren inguruko hitzik eman, baina hori da egin duzuena. Zuek beti kudeak eta zoragarriaren apologia egiten duzuen, kudeatzaile profesionalen itxura ematen duzuen horiek, hau da egin duzuena, errepikatuko dut. 52 milioi euro 9 urte antzokirik gabe. Ez dago aitzakiarik. Kudeak eta horri ona baderitzozue, zein da tzarra? Zein da tzarra? Zifrak bikoiztea? 104 milioi euro eta 18 urte antzokirik gabe egotea? Ez dakigu da. Ez dakit argi geratu den gure posizio politikoa, baina bazpadan ere errepikatuko dut. 52 milioi euro 9 urte antzokirik gabe Getxon. Kudeak eta tzarra ez,
Ez, urrengoa da egin dozuena, eta hau kritika politikoa da, bai. Proiektua eginda dagoeneko, baina guk kritika politiko horri eutziko diogu. Zeuen kudeaketari begirako kritika horri eutziko diogu. Uste dugulako garrantzitsua dela esatea zer egin dozuen. Eta guk dakigula zuena, eta bakarrik zuena da, kudeaketa horren erantzukizuna. Izan ere begiratzen dugu, boterean nortzuk zaudeten, eta zuek bakarrik ikusten zaituztegu. Argi dagoena da baina, oraingoan laguntza behar duzuela kreditu gehigarri honi bide eman ahal izateko. Eta akordioaren usainak eta ikusitakoak argi esaten digu oraingoan Alderdi Popularraren babesa topatu duzuela. Harrituta geratzen gara behin ere Alderdi Popularrak adierazten duen eskizofrenia politikoarekin, eta harrituta geratzen gara ere Popularrek askotan kritikatu duten proiektua babestera, behintzat paso ematera egiten dutenean. Beraz, kasu honetan ere, zuek izango zarete, atzean ditugun hauek izango dira, albidetuko dozuenak 52 milioi eta 9 urte antzukitik abegetzon. Eta ziur gaude baten batek bere hitzak irentzi beharko dituela, betekada galanta izan arte. Beraz, hau da esaten duguna eta hau da gure posizio politikoa gai honekiko. Eskerrik asko. No me hace falta la hemeroteca, como decía, porque yo estaba... Ez dut hemerotekarik behar, nintzelako jadanik, proiektu honen hasieratik, ni hemen nintzen proiektu orkestu zenean, aurre proiektua, arkitektua etorri zenean, milioi bateko esleipen egin zitzaionean, azkenean 4 izan diren arren, lehenengo alde batera zen, gero bestera, fatxada aldatu zitzaionean material batetik bestera, Kikesek esan duena egia da, proiektua etengabe aldatzen ari zen, eta improvisazioa erabatekoa zen, eta kosteak gehitzen ari ziren, eta zein da honen kostua. Askotan, norbait ateratzen zenean hau esateren, galdetzen nuen bai, baina honek ze kostu du. Eta orduan, 23 milioitik 52 jauzi egin dugu. Joseba, desbideraketak egon direla, besta eta aldaketak egon direla, bai, proiektua 4 urtetan bukatu izan balitz, hori guztia ez zatekeen gertatuko. Baina ez 9etan, bai, gauzak aldatu egiten dira. Egintzazu egin behar da denboran, Guggenheima 4 urtean egin zen, zenolako artelana, eta hau oraindik hor dago erdibidean. Guk baimena emango dugu eta albidetuko dugu hau bukatzea, hori delako getxotarrek nahi dutena, getxotarrek getxoantzokia erabili nahi dute, ikusten dute itxita, eta pena ematen die, nik sartu nahi dut, erabili nahi dut, eta horregatik nahi dugu bukatzea. Orain gaur hona dator azken diru eskaera, eta gu kritikoak izan gara, diru xauketarekin askotan aipatu izan dugu, eta esan dugu bukaeran auditoretza bat eskatuko dugula, baina bukatu behar dagoela, eta erabili behar dugu, eta zuzendari on bat aukeratu behar da, kudeaketa ona egingo diona, eta bideragarritasun plan on bat egingo diana. Eta jadanik herriaren baitan sartua dugun ekipamendu hori erabili behar dugu. Bide batez EH Bilduk aukera izan zuen ez bakarrik babesteko, gaur babestuko da bukatzen dela. Zuek aukera izan izan zenuten geratzeko. Aukera egon zelako momentu batean diru gabe geratu zirelako, ez zutelako dirurik, kredituak bukatu zitzezkielako, eta Bildu atera zen ezagit auskalo zeren truke, eta aukera eman zenioten gobernu taldeari jarraitzeko. Zuek izan zenuten aukera, geratzeko baina ez zenuten egin. Gaur Alderdi Popularrak egingo duena da aukera eman bukatzeko. Eta bete dadila Joseba Arregik emandako epea. Nik uste oso argiak izan garela lehen hitzartzean, baina Josebak esandakoari oso harritutanako kritika politikoa. Zer kontrol egin duzu zuek? Ez duzue argi ikusten zer esan dugun? Esan nahi duzue zuen ardura ez dela obra honen esekuzioa? Gertatu den obra honen esekuzioan ez dela zuen ardura? Gastuen igoera nabarmena ez da zuen ardura? Teknikariak aipatzen dituzue arduradun bakar bezala? Zein da zuek egin duzuen kontrola orduan? Obraren esekuzioa desastre hutsa izan da.
eta gobernu taldea gauza batzuk ondo egiten ditu, eta gauza batzuk oso ondo. Beste batzuk gaizki eta beste batzuk oso gaizki, eta oso gaizkiren atal horretan sartzen azkenengo hau. Ez dago aitzakiarik, Joseba, eskutatzeko, gordetzeko, edota exekuzioanen erantzukizunik saihesteko. Zorpetze gehiagorik gabe. Seguru? Hor bai hartuko duzue nolabait medalla hori? Ba ez da hori ere. Denok dakigulako nora joan diren 15 milioi udal ondariari dagozkionak. Denok dakigu hori nora joan den. Baina hor ere ez. Gauza batzuk oso ondo egiten dituzue, beste batzuk oso gaizki, eta hau ezin okerrago dago. Eta erantzukizunak saihestea astakeria gutza da. Onartezina. Proiektu hau eta bere exekuzioa adibide izango dira. Etorkizunean ere, gauzak nola egin behar ez diren ikusteko. Zer azalpen du? 20 milioiko igoera izatea aurrekontuak. Kostuek bera egin duten abagunean. Eta bestela, kudeaketari dagokionez, teknikarien gainetik, zuek bere inganako, eta jakin dezagun zer gertatu den, eta jaso ditzagun beharrezko azalpenak. Botoak aipatzea, bai, beti bezala beste behin. Badakizu zenbat Eusko Alderdi Jeltzaleko bozkatzaile ez dauden ados obra horrekin, edota zar etxeko edo nagusien etxeko aldaketarekin? Asko, pila bat, baina horrenik botu emango diote Eusko Alderdi Jeltzaleari. Baina horrek ez du esan nahi, abala ematen dizuetenik edota babeste zaituztenik. Serioak izan gaitezen. Eta ez dut asko gehiago esango. Baina mesedez, egin zaituzte arduradun egiten duzuen horrekin. Joseba Gehi. Kikerekin hasiko naiz berriz. Oraindik ni zain nagoela, noiz esango duten, 2 urte eta erdian zer den ondo egin dugun zerbait. Ea esaten duten. Zer gainerakoa beti da deskalifikazio, nabarmenen zerrenda, inolako edukirik gabe. Zuek esango baituzue, zuek nahi duzuen esaten duzuen, nolabaitan hemen entzun duzuena, ez da guk zifrak ematen ditugu. Aurreko urteko azaroko udal osoko bilkurara eta ikusiko dituzue datuak. Eta hartu 2014ko datuak eta ikusiko dituzue 40 milioiko datuak. 2014an hasi genuenean obra. Improvisazioa ez niri mingarri egiten zait, jende asko dagoelako proiektu honetan sartu eta herri honetako teknikari goi-mailakoak eta ez dago improvisazioarik. Hor arkitektu oso bat dago, bertakoa oso babes onak jaso dituenak eta osoko bilkurak eskatu zionari erantzun diona. Eta ez ginen guztiazki izan oposiziotik eskatu zitzaion proiektua egokituz egin inguruko osokideek eskatzen zutenera. Eta hori da egin zena. Eta horrek atzerapenak eta gainkostuak eragin zituen. Eta Alderdi Popularrak eskatu zuen aparkaleko bat. Eta horrek eragin zituen gainkostuak edota obra bati gehitutako kostuak eta onartuak izan ziren. Proiektu hori hemendik 8 aldiz pasatu delako. 8 aldiz. Gehiengo osoa genituenetik baita aho batekotasunera. Beraz, agian izango duzue memoria ez hain ona edo interesatua, baina euskalo. Eta zer egin diogu etxe bilduri? Ondo kudeatu, guk ondo kudeatu. Ekipamenduak sortu, ekipamendu kulturalak eta sozialak, 60 milioi euroko inbertsioa egin, zorpetzea jaitsi, eta horrek izten batu, eta jarduera kulturala mantendu. Ez kendu dugun tokian, baina denari eutsi diogu. Pedro Andrade, eskeneko txanda. Sí, pero si no, perdona, que ajustaste... Antzokia doitu zenuten, eta herritarrek esandakoa errespetatu zenutela antzokia egiteko, faltsua da. Hori ez da egia. Altuera gutxiagoko izatea nahi zuten, metroria jaitsi zenuten, apurba gehiago, eta pozik geratu zineten. Hori ez zen herritarrek nahi zutena, eta antzokiko erabiltzaileek esango dute. Ez zuten hori nahi.
orientazioa aldatu zenuten, musika eskola paraleloan jarri zen. Hasierako proiektua aldatu zen, parkina egin zen, guk eskatu genuelako, ez zeukalako zentzurik, horrelako azpiegitura bat egitea, parkinik gabe ez zeuka zentzurik, erdigunean egitea horrelako eraikin bat, eta parkinik ez eukitzea. 4 milioi gutxi da, 24 milioiko zenbatekoan, baina hori zehaztuta dago, memoria egiten dugunean, eta auditoretza egingo dugunean, ikusiko dugu, argi dago, 4 milioi. Baina noski, parkina itxita dago. Gaizki eraiki da, ezin da erabili. Itxita dago eta soilik musika eskolako irakasleek erabiltzen dute. Atzo, Santurtzin, adibidez, parkin publiko hori egun osoan erabiltzeko aukera bat eskaini dute 3 euroren truke. Imaginatu hori egingo bagenu hemen, Algortako jendeak hori erabiliko balu, baina akatz teknikoren bat egongo da, ez du inorko zer gertatzen dena saldu, baina hori gertatzen dela esaten da. Algortaren erdigunean daude 95 partzela eta inork ezin ditu erabili. Alderdi Popularrak ez zuen hori babestu. Guk nahi genuen aparkaleku bat egitea, baina hori erabilia izan zedin nahi genuen. Baina guk nahi dugu hori bukatzea, irekitzea, denok erabiltzea eta horregatik hain zuzen ere botazioa izango da abstentzioa. Nerea Gijarrubia, zure hitza. Zuek kudeak eta ona dituko duzue, baina askok beste askok kudeak eta tzarra deituko diogu, bai. Horrela deituko diogu, bazken finean zifrak adierazi dugun bezala eskandalagarriak direlako. Beraz, uste dut, jende asko konbentzitu behar duzuela horren inguruan, zuen kudeak eta onaren inguruan, ez da pertzepzio bat, datuak dira, eta datu horiek adierazten dute eta adierazten diete jende askori, ez dagoela aitzakiarik kudeak eta hori nolabait defendatzeko. Beraz, bozketara partzen gara. Bai, Kike Prada. Eskerrik asko. Como ha comentado nuestra compañera Nereak esan bezala, berriz izango dugu, ez dago aitzakiarik. Eta bai, Joseba, bai, gobernu taldeak gauza asko egiten ditu ondo. Batzuk ondo, beste batzuk oso ondo, baina gaur entzun behar duzue eta onartu behar duzue. Erantzukizunak zuen gain hartu behar dituzue. Jasanezina eta sinestezina da zuen erantzukizunak zuen gain ez hartzea. Hori dagokizue. Nik egiten dudan zerbait gaizki ateratzen bada, ardura nik hartuko dut. Eta ez diot inori botako errua, hori dagokit niri. Eta marroia jango dut. Modu kolokialean esaten den bezala. Eta gaur hori dagokigu. 40 milioi horiek aipatu dira. Hemen daukat azterlana eta zenbatetxitako kostuak agertzen dira. 29 milioi 2006an, lehiaketa, honorarioak, egikaritzapena, azterlan geoteknikoa, milioi eta 800.000, asko inflatutzen hori, eraizketa, hemen daude 30 milioi euro. Ia eguneratu zen eta 40 milioi ziren, eta orain 50 piko. Mesedez. Kritikek oinarriak dauzkate eta zuzenak dira kritika horiek. Eta zuei dagokizue orain horiek entzutea. Beraz, onar ezazue. Diruari eta inbertsioei dagokienez berriz ere onartu behar duzue. Zuek esaten zenuen etxe bizitza arazo bat zegoela eta gazteek ihes egiten zenutela, baina urte berean 5 milioi euro baino gehiago gastatu ziren antzokian. Beraz, onar ezazue hori, egin duzuena onartu, mesedez. Proiektu honetan sartutakoan aurrera atera behar da, denok nahi genuen antzokia, baina hori eraikitzeko eta hori lortzeko prozesua ez da arro egoteko modukoa. Eta nik uste dut onartu beharko duzuela, dana dagoelako argi. Besteok, gainerako guztiok, ados gaudelako, zuek izan ezik. Mila esker. Partzen gara, proposamenaren alde, alderdi sozialistak, jeltzaleak, abstentzioak, alderdi popularra eta Ciudadanos kontra, EH Bildu eta guk getxo. Beraz, honetzita geratzen da puntu hau ere. Eta urrengora partzen gara, 184 puntuan Euskarak 365 egun programa burutzeko kreditu gehigarria honesteko proposamena. Esker jauna.
Batzordearen proposamen hau da, honestea gigarrizko kreditu emateko espedientea, 2017-40 ematekoa, 60.000 euro, eta bertan agertzen da nondik nora doazen eta nondik datozen. Koldo Iturbe. Arratsaldeon guztioi, 184 eta 189 puntuko proposamenak niri dagozkite azaltzea. Euskarak 355 egun, baietz 11 egun euskaraz, edo orain izen berriarekin bataiatu dugun proposamena Euskaraldia. Euskal komunitatea aktibatzea, motibatzea eta ilusia suspertzea da egitasmo honen helbururik nagusiena, akordioa, adostasuna eta elkarlana bultzatuz. Jaurlaritzak aro berri baten hasiera proposatu du eta aldarrikatu du topagunearekin batera. Sustatu duten ekimen berritzaile eta itxaropentsu honekin. Ez da eseretik egitasmo hau, beste leku batzuetan baita ere horrelako proposamenak aurrera egin dute, lasarte horien agoreinen argorreagan eta horrezteko egia osoan. Jaurlaritzak eta topaguneak, elkarlanean abian jarri nahi duten egitasmoak, ez du kanpaina bat izan nahi, zenbat urtetan garatu nahi den lan ildo bat izan nahi du, unean, jarduera zehatzabak izan dituena, baina ez urtez progresibitate bat bilatu nahi duen jarduera izatean jardunezea duena. Zeintzu dira egitasmo honen helburuak. Hizkuntza ohiturak aldatu daitezkeela, eta horrela izan dadin lehen pertsonan esperimentatzean euskara erabiltzeko, ohiturak berriak sozializatu. Tokiko euskalgintza, ahalik eta gehienetan erakundeak berriak arrastuko dituzten neurriak hartzea. Eta egitasmo honetatik sortuko diren euskarazko harremanak ondoren ere mantentzea. Nori dago zuzenduta ekiman hau? Euskara ulertu bai, baina euskaraz egiteko nahikoa eta zuten euskaldunei. Ez duten euskaldunei erabilera zabatzeko laguntza izan daitekelako. Euskaldunei pertsona gehiago zaindu egitezen euskaraz egitezen aktibatzeko. Eta euskara ulertzeko gai zertzelei diren errolatzailei ere errolaktiboa aitortu positibo izan eraten zen jarrera lagundu nahi diegu. Eta horretaz gain, gutxien ermazkuntza duten informazio zaiak eskeneal nortu dira egitasmoetan parte hartuk pertsona mailako parte hartzaileak, amazioak, euskara ulertu behintzen, edo zerbait ulertzera irizbatzi urratxak eman dituzten talde mailako parte hartzaileak, elkarteak, taldeak, ikastetxeak, denak, tabernak, sustatzaileak lehen esan duan moduan, jaurlaritza izan da, topagune izan dira, hasiera batetan, eta herri mailara jaitziz, bertan getxok edala, bezala lepon euskal elkartea, guztion artean aleginak egin ditugu, ahalik eta erakunde, elkartzak, enpresa, gizartera gehienek parte hartu dezala. Zein da erronka konkretuki 2018ko Euskararen egunaren inguruan, 11 egun lehenago, hau da azaroaren 23 abenduaren 3 arte, ahalik eta getxotar gehien aktibatzea euskeraz hitz egin alizateko. Horretarako, eta ikusiko dugun bezala, 2 puntu hauetan, baliabide ekonomikoak eta giza baliabideak beharrezkoak izango dira, eta baita ere hizkuntz baliabideak. Hainbat figura martxan jarriko dira guzti hau bideratzeko. Formazioa, irizpideak eta bar luze bat martxan jarriko dira. Ikastaroak baita ere noski. Eta guzti honen ondoren, behar bezala, egitasmoaren ebaluazioa egingo da, eta hizkuntza ohituren ebaluazio hori. Gaur hemen dakarguna, proposamen hau beharrezkoa dituen diru baliabideak onartzea da, 2084 puntu honetan kreditu gehigarri baten bitartez, eta honek dakarren plan estrategikoaren, diru laguntzen plan estrategikoaren aldaketa beharrezkoa dalako, diru balibide honen zati bat behar duelako hitzarmen hori bizarra lepoanekin izango dalako, eta horrek plan estrategikoan izan behar duelako bere islada. Udaletxean egin ditugu aurkezpena dagoeneko, alderdi politiko egin egon gara, gitxienez 2 aldiz, okerrezpan abil, zeuei honen
nondik nolakoak azaltzeko, horregatik eskerrak eman dizuet aldez aurretik honen proiektu honi babesa emango diozuetenei. Eta azkenengoz deialdi bat dakizuenez, guztia hau martza jartzeko aurtengo Euskararen eguna igandean, abenduaren 3an, Aretako Karpan, Geltokia plazan, emango zaio guzti honi hasiera, gonbidatuta zaudete, nola ez, egitasmo honen barruan parte hartzera, da egitasmo honi bultzakada nabarmena emateko. Eskerrik asko. Mila esker, Koldo, beste norbaitek, Oier Iturralde. Eskerrik asko, arratzaldeon guztioi. Agerikoa den bezala, Euskal Herria Bildu baiezko borobia emango dio proposamen honi. Izan ere Euskararen erabieran eta zapalkundean eta normalizazioan bidean doazen halako ekintza guztiak gure baiezkoa badaramate aldez aurretik ere. Adostasunan oinarritutakoak baldin badira, are gehiago. Eta gure udalerrian oso errotuta dagoen bizarrelepoanekin eginda dagoen hau, noski gure baiezkoarekin kontatzen du, bai, honek. Aipatu da Eusko Jaurlaritzarak eta topaguneak adostu zutela baita ere, adostasun eta akordio hori ere goraipaten dugu, eta bakoitzari berea. Beraz, oraingoan bai, gobernu taldeari gure esker ona eta gure bide horretan segitzeko babesa eskaintzen diogula. Hala ere ez dugu ahaztu nahi, badia duela udalerri honetan oraindik ere Euskararen arloan hobetzeko esparru desente, besteak beste, udal ikastaro batzuetan egiten den Euskararen erabieraren inguruan, eta horretan ere sakontzeko gure babesa eta gure elkarlana eskaintzen dizuegu udal gobernuari. Besterik ez, gu ere abenduaren 3an Aretan egongo gara, eta zabaltzen dugu baita ere hemendik deialdia, gezoztar guztiek han egon daitezen eta Euskararen alde postura hori publikoa egin dezaten. Eskerrik asko, beste norbaitek, Susan Andoio. Eskerrik asko alkate, arrastion. Ekimen polita iruditzen zaigu. Ni adibidez, irribizi eta belarri presten artean egongo nintzateke. Eta prest nago nire euskera hobetzeko. Dentro de lo que puedo. Aldudan neurrian, noski? Esan dudan bezala? Guketik oso ondo iruditzen zaigu Eusko Jaurlaritzak sustatutako ekimena. Asko gustatzen zaigu horren helburua delako urte osoan garatzea, ez delako egun gutxi batzuetako kanpaina. Izan ere, bere gain hartzen duen konpromisoa epe luzerako da, eta hori gustatzen zaigu. Gustatzen zaigu, gainera, Euskara saia kanpaina hori indartu duelako. Eta Euskara hitz egiten ez duten, baina Euskara erabiltzearen alde dauden pertsona guztiak hartu dituelako barne. Getxon pertsona asko gaude arrazoi desberdinengatik Euskara guztiz ikasi ez dugunak, baina konpromisoa daukagu horren normalizaziorako, eta gure seme alabek Euskara ikasi dute txikitatik. Eta horrek esfortzua eskatzen digu hezkuntzan, oso zaila da gure seme alabak laguntzea hizkuntza ez dakizunean, eta hori esaten dut nik esperientzia hori izan dudalako. Beraz, Euskararen nazioarteko egunaren adierazpenean jasotzen den bezala, denon lana da, denok egin behar dugu esfortzu hori, eta nik badakin nire esfortzua ere handia izan beharko duela, baina saiatuko naiz eta nire indar guztia jarriko ditut horretan. Horrez gain, uste dugu, ez ditzatekeela ahaztu beharko prestakuntza sustatzen duten ekimenak nahiko garestia izan daitekeelako, denboraz gain. Izan ere, pertsona batzuentzat zaila da denbora aurkitzea Euskara ikasteko. Esan bezala, asko gustatzen zaigu proposamena eta alde bozkatuko dugu. Mila esker. Eduardo Andrade. Sí, gracias, señor alcalde. Nosotros... Eskerrik asko alkate jauna. Ez dugu proposamenaren alde bozkatuko. Ez ekimenaren aurka gaudelako, polita izan daitekeelako, onuragarria izan daitekeelako. Ez da horregatik. Koldok esan digu proiektua oso ona dela, oso polita, Euskararen erabileranen aldekoa dela, eta bar. Baina,
udal honetan nahikoa baliabideak daude eta nahikoa baliabideak gastatzen dira euskararen erabilera sustatze aldera. Osoko bilkura honetan euskararen alde eta aurka agertu gara eta asko inbertitu da euskararen alde eta udalean asko gastatzen da euskararen alde. Beraz, 60.000 euro gehiago eskatzea euskararen alde inbertitzeko, gure ustez ez da beharrezkoa, beste premia batzuk daude eta beste lehentasun batzuk daude gure udalerrian. Eta uste dugu ez dela diru gehiago gastatu behar horretan. Izan ere, 1.000.000 euro baino gehiagokoa da aurrekontua eta 164 baino gutxiago gastatu da. Behintzat, arloak oraindik baliabideak ditu eskuragarri aurrekontuan ekimen horretara bideratzeko, beraz, ez dira beharrezkoak 60.000 euro hauek. Horregatik guztiagatik, ez dugu uste beharrezkoa denik, uste dugu beste premia garrantzitsuago batzuk daudela, euskara sustatzea baino, eta uste dugu jadanik nahikoa gastatzen dela horretan, eta horregatik, hain zuzen ere, aurka bozkatuko dugu. Beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren alde, Ciudadanos, sozialistak, jeltzaleak, guk Getxo eta EH Bildu, proposamenaren kontra, edo aurka parkatu, Alderdi Popularra, beraz, onetsita geratzen da proposamena eta hurrengora partzen gara. 185. puntuan inzuzen, gehigarrizko kreditu ematea, honesteko proposamena, Getxoko udalaren eta Unidozial País Basko, Euskal Herriko Unizatearen arteko lankiritza hitzarmena sinatzea, 2016-2018 perako, Punta Begoñako galeriak higiezin historiko-kulturalen balioa nabarmentzeko. Eskari jauna? Batzorde proposamena da, honesteak gehigarrizko kreditu emateko espedientea, 2017-2026 zenbatekoa 1.000.000 euro duela, eta bertan agertzen da, zein partidatik ateratzen da. Joseba Arregui. Bueno, traemos hoy la propuesta de aprobación de un crédito. Gaur kreditu gehigarri bat honesteko proposamena ekartzen dugu, eta horrela Punta Begoña galeriak nabarmentzeko proiektua mantendu ahalko dugu. 3 urteko planaren azkenengo fasera begira egingo da hau. Nabarmentzeko planaren helburua da ondare babestua gehiago mantentzea eta horren oinarrizko lerroak dira hori berreskuratzea eta babestutako elementua lehengoratzea, memoria historikoa berreskuratzea, ezagutza sortzea, ikerkuntzarekin lotutakoa eta hori edatzea. Horrez gain, ekonomia sortu nahi da, ezagutza hori helaraziz jarduera ekonomikoetara. Esku hartze plan horretan partekatu ditugun balioak izan dira, Punta Begoña galerien erabilera publikoa, horren erabileraren eztabaida eta konpromisoa zehaztu da urtean partida bat bideratzeko. Hilabete honetan ingurumen eta hirigintza batzordean unibertsitateko ordezkariek eta udaleko ordezkariek egindako bilera horretan proposamenen berri eman ziguten. Nabarmentzekoa da, iparraldeko galeriaren igogailua, egongelaren edo saloiaren azpiko eskuragarri dagoen sala, impermeabilizazio obra, hegoaldeko galeriaren hobekuntza eta bertako lorategia eta landarediaren mantentzea. Horrez gain beste proiektu batzuk egiten ari dira. Eta horrekin lotuta etorkizunan beste obra batzuk egingo dira. Horrez gain bizitariak hartzeko zentroak irekiko dira, baita ikerkuntza zentroak ere. Bez batzuk sortuko dira saloiaren atzean eta pasarela batzuk egingo dira. Galerien barruko partea bizitatzeko eta drainatze obra bat egingo da uraren kudeaketa hobetzeko. Horrez gain, erabilera publikoari dagokionez, esan genezake 420 pertsonek parte hartu dutela ikastaroetan, erakunde bizitetan, eta zenbait unibertsitateko pertsonak etorri direla bizitan. Horrez gain, 12.000 pertsona baino gehiago bizitatu dituzte bizita gidatuetan edo bizita irekietan. Bereziki Getxo Foton, 3.000 pertsona baino gehiagok bizitatu zuten galeria, eta udan egindako bizitetan ere bizitari asko egin ziren, baita abuztuan egindako bizita gidatuetan ere. Bizita horietan, erakusketak egon ziren,
amildegiaren ikerketaren inguruan hitz egin dugu, galerien balioa eztabaidatu dugu, eta memoria kolektiboaz ere mintzatu gara. Gaur egun, esan ziguten, 32 ikerketa egiten ari direla, elementuari eta inguruari dagokienez, eta proposamen bat egiten digute hurrengo urterako. Horren barruan sartzen da, karpinteria hobetzea, eta horrela itxi halko da, eta elementua mantendu halko da, eta egoera honean egongo da urte osoan, hegoaldeko galeria irekiko da, modu seguruan bizitatu ahal izateko, eta ikerketa zentro bat irekiko da beheko partean, eta horrela lanak egin halko dira lekuan bertan. Horrez gain proiektu berriak idatziko dira, nola ez? Eta horrez gain fatxada lehengoratzeko proiektu bat egingo da galerietan. Horrez gain, gogorarazi beharra dago, proiektu hori Euskadiko zientzia eta teknologia proiektuen barruan dagoela, eta udalerri edo udal bati dagokion bakarra da. Horregatik, eskertuko genuke kreditu gehigarri hau onartzea. Neki Gamero. Eskerrik asko, alkate jauna. Joseba Arregik balio asko nabarmendu ditu. Guretzat ondo egongo litzateke, merkeagoak izango balira, eta aurrekoetan bezala kreditu gehigarri honen aurka bozkatuko dugu. Balio batzuk aipatu dituzu, eta guk uste dugu laguntza eta sokorro ideia azpimarratu behar dela. Hori izan delako gobernu taldeak egin zuena, hau da, laguntza eskatzea. Ezakitzen zergatik gastatu dugun hainbeste diru. Lehiaketa bat egin zen, lizitazio bat egin zen, eta zenbait proiektu izenpetu ziren. Gogorarazi beharra dago, lizitazio batzuk utzik geratu zirela, eta azkenean enpresa batek lortu zuela aukera zilegia hotel bat instalatzeko bertan. Hotelaren instalazioa geldiarazita egon zen zenbait urtez, simplifikatzen ari naiz, ez naiz zetasunetan sartuko, geldituta egon zen, itxita egon zen, eta horrek narriadura handia eragin zuen galerietan. Azkenean gatazka sortu zen, gatazka larria enpresaren artean, Aldundiaren eta Ondare Sailaren irizpenen artean, eta udalaren artean ere bai, izan ere ikusi zen bidera ezina zela, fiantzak zeuden, epaiketarako aukerak zeuden, eta laburbilduz urte asko pasa ziren eta txapuza bat izan zen. Baina salbabidas bat bota zen. Eta guk pentsa dezakegu salbabidas hori bihurtu egin dela Punta Begoña galeriak izeneko horien nabarmentzea eragin dutenak. Esan dezakegu salbabidas bat izan zela, edo hobeto esan da, horren atzean dago erakundeen harreman bat, erakundeen lotura. Aurretik egindako kudeaketa txar horren irudia zuritzeko, eta guk argi esango dugu, uste dugu inbertsio hori, eta parentesi bezala, orain arte gastatu dugu nahikoa dirua, eta guretzat diru zautze hutsat da. Eta eskutatu da. Eta horrela esaten dugu, eskutatu eginda gastatu dena. Horrela izan da, ordura arte, Punta Begoña galerien balioa ezelako kontuan hartzen. Baina ordutik ona ematen du balioa handiagoa dela. Guk uste dugu proiektuak eta azterlanak egokiak direla, baina guk uste dugu udalerri honetan lehentasun desberdinak daudela. Eta beti erabiltzen dugu txosten bat, txosten bat konparazio egiteko zenerrak egin zuen. Eta bertan jasotzen zen, hobetzeko obra batzuk egin zirela segurtasuna areagotzeko, eta horrela auzokideek bizitatu algo zituzten, eta soilik gastatu behar ziren 2 milioi eta erdi. Hala ere, egin dugun 8 milioi euroko proiektu bat aurrera eramatera, 4 milioi baino 12 urteko lana izango da, eta eskutatu egin da txosten batzuekin, azterlan batzuekin, uste dugu horren atzean dagoena da, gobernu taldearentzako salbabidas proiektu bat, edo salbabideia bat. Guretzat gain, harrigarria da, industrialitateak esan zuen funtsezko proiektua zela. Udaleko arkitektura ondarea eta ondare historikoa lehengoratzeko.
Enda Begoña da hormigoian egindako lehen obra bat, lehenetarekoa. Eta horrez gain beste horrekin bat daukagu, 1983an egindako fabrika bat izan zen, eta arrazionalizatako babes handia dauka. Eta orain da, bost urte gutxi gora bera, 2011an, etxe bizitzak egin ziren behar, inongo lotzarik gabe. Eta ondare historikoko obra bat zen, noski. Beste arrazoi gehiago dauka, baina horiek dira eskerbenenak, mi esker. Eskerrik asko. Punta Begoña galerien berreskurapena. Nik uste dut onespena lortu zuela, proiektu horrek ongi etorria izan dugu bai, esango dugu ondo egin duzuela, zuen nota zaizkigu gustatzen, baina funtzean Punta Begoñako galerien berreskurapena denok nahi genuen zerbait zen, eta ez dut zalantzan jarriko bandana, ez ditut eraikinaren notikarako guztia, abandonua zelantzan jarriko, proiektua hauzetan jarriko, baina ongi etorria izan dadin. Ados gaude Euskal Herriko Unibertsitatearekin sinatutako itunarekin, eta erbiere publikoa ematearekin ere ados gaude. Berreskurapenari dagokionez, memoria historikoa berreskuratuko da, eraikinaren memoria historikoa, baita inguruaren memoria ere, eta hori guretzat positiboa da. Atsegina da guretzat, eta ona da Getxorentzat. Hala eta guztiz ere, egia da desoreka ikusten dugula inbertsioetan. Hori ondarearen berreskurapenari dagokionez, noski. Egia da, EHUko teknikariek emandako azalpenak normalean ikusten da nola doazen lanak. Baina desoreka horri dagokionez, esan beharko genuke, gurain Punta Begoñarekin ari garela tematuta, eta beste batzuk abandonatuta ditugula, adibidez Nagusien etxea, Bolueko errota, Iturribarriko mataderoa, Rengeltokia, eta bar. Hau da, beste elementu batzuk daude Getxon, eta horiek ere Getxon historia bat daukate, eta bertan dauzkagu. Inbertsioa epean eta ekonomikoki hitz egiten badugu, guretzat gehiegi da. Ez dugu aurka bozkatuko, koherenteak izango gara, abstenitu gara orain arte eta hori egiten jarraituko dugu. Badakigu horrela ahalbidetzen dugula inbertsio hau egitea, baina egia da ezerezetik osotasunera uste dugu gastu partzela batzuk daudela, publizitate partzela batzuk daudela, eta uste dugu agian neurriz gainekoak direla eta agian zitezkeela, baina ados gaude beti ere erabilera publikoa da eta hori ikusteke dago. Eta nabarmendu nahi nuke berriz ere erekin asko daudela Getxon, beste elementu batzuk daudela Getxon, eta horiek ere euren balio historikoa aipatutako hori bezala. Eta horiei esaiei beste harrekariek ematen eta horietan ez da inbeste inbertitzen. Beraz, koherenteak izanik, berriz ere azkenituko gara. Euskal Herria Bilduk baiezkoa emango dio proposamen honi, memoria historikoarekin daukan noturarekin korrenta garelako, bai, korrenta garelako. Euskal Herria Bilduk honako proposamena babestuko du, esan dut, Punta Begoñako galeriak herritarteko ondarea direlako. Euskal Herria Bilduk publikoak eta herriarenak gura da horrela aldarrikatu ditugulako urteetan zehar. Esku pribatuetara erortzearen ezen izan horrein dela inbeste urte eta horregatik, positibo horregatik dugu eta babizan dugu Euskal Herriko Unibertsitatearekin erdietxekako akordioari. Gainera uste dugu orain aleriak garrantzako espezialikia izan behar duten eskaintza kulturalak, bertan leku izan duten. Jakin badakigu gutxi aipatu ditu, badaudela ondare gehiago herri honetan, babeste batzuk fisikoak, beste batzuk mukierriak, baserriak, hizkunponimia, toponimio eta arriskuan eta maikarekin historiko eta berak aipatu duen Nagusien etxea, alako otorrakua, badu egin bat.
Euskal Herria Bildun beti egin duen guztiaren babesa eta gordetzea aldarrikatzen ere izaeraren adierazgarrienak gorde behar ditugu. Herri memoriaren bidez, egungo aurre egin alizateko. Erekin gorde, eta jendarte ostararen beharrei egokitu. Hori da benetan, ondarea gordetzea. Askotan, udalerri honetan, jaien ez den ikuspegia guztien ardura, baina guztien ardura eta konpromisoa izan beharko lukeena. Azkenik abetorretik, duda bat, sortzen zaigu, Alderdi Popularreko hitzartzea entzunda. Itxoantzokian gehiago sartzeko prest da ondare historiko, baina ondare historiko eta kultural honetan ez. Kultura eta historiak ez du gasturik gamero joan dira. Inbertsioak gainontzeko guztia espekulazio hutsala. Eskerrik asko. Inork ez baldin mabitxe eskatzen, bosketara pasatuko ginateke. Proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, abstentzioak, Ciudadanos eta Kuketxo eta aurka, Alderdi Popularra, beraz unetxe eta geratzen da proposamena eta hurrengoa pasatzen gara. 186. punturen zuzen, udaltzaingoaren ofizial lanpostu bat sortzeko. Idazker jauna. Batzordean proposamen hau da. Lehenengoa, ofizial kategoriako lanpostu bat sortzea lanaldi osoz, administrazio bereziko eskalan, zerbitzu berezien azpieskalan udaltzainaren motan. Lanpostu honen zuzkidura ekonomikoa 2016ko aurrekontuetan jasota dago 2017ko luzatu dena. Izan ere beharrezkoa da ofizial lanpostuaren sorrera indarrean dagoen lanpostuen zerrendako ofizial lanpostuari lotzea, 121. kodea, gaur egun utzik eta aurrekontuen barnean dagoena. Horrekontuan jasota dagoela dioen ziurtagilea eranzten da. Bigarrena, alkatetzari almen ematea bere kargoa egikaratzeko orduan erabaki hau eta eraginkorrean betetzeko beharrezkoak diren behar adina neurri hartu alditzan. Hirugarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea jendeak horren berri izan dezen. Eskerrik asko. Norbaitek hitza hartu nahi baldu, bestera pasatuko ginateke, bai? Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, seguramente... Seguruenik postu hau betetzea benetakoa izango da, baina duela 12 urte ere ala izango zen, 12 urte igaro baititu libre eta 12 urte horietan Souto poliziaren buru izan den horretan, utxik izan da eta bai 12 urte horiek igaro dituenean, guk uste dugu bi motiborengatik dela batetik gobernu taldearen negligentziagatik edo benetan postu hori ez delako beharrezkoa. Zuzendariak berak hartzen dituelako horko funtzioak. Emandako azalpenetan gainera ez dago argudiorik ondorioztatu detzagun 12 urteren ondoren postua betetzea ezinbestekoa dela. Egia esan, behar izan hori badago beste arlo batzuetan. Gainera, kezkatzekoa egiten iruditzen zaigu eta adierazi dugu dagokion batzordean, ez dakigula zer gertatuko den polizia buruak buru izateri utziko balio. Postu hori designazio librekoa da eta beraz argudio edo motibo asko gongo litezke buru ez izateko eta orduan bere postura itzuli beharko luke ofizialera eta agian beste ofizial batek eskuratuko luke postuan egongo litzateke eta hori da gaur hemen onartu nahi dena. Eta orduan, ematen du, jadanik aurreikusi dugula polizia buruak hor egingo duela bere karreraren bukaerara bitarteko denbora guztia. Gainera postuen balorazioa behar bezala egin ez denean eta partxeak jarraitzen dugunean. Gainera irudikatu dezakegunez, plaza honen titularra jubilaziotik gertu dago eta gure iritziz, gomendagarria litzatekela besteak beste postu hori agian beste sistema batzuen bitartez betetzea eta adibidez horretarako zerbitzu komisio bidez egitea denbora baterako postu hori betetzea zuzendaria jubilatzen den arte.
eta horrek aukera emango liguke hemendik 3 edo 4 urtera batean ez gertatzea hutsune bat, ofizial postu batean korporazioak erabiliko lukeena. Beraz, eskatzen duguna da epe luzera pentsatzea, urrats egitzea, plantilla ondo betetzeko epe ertain luzera. Eta ez jartzea partxeak, hori baita uste duguna egiten ari dela. Eta egin dezagun postuen eta RPT-aren balorazioan bat beharrezkoa baitugu. Eskerrik asko. Iwan Rodríguez. Bai, arratzaldon. Guk ez dugu begionez ikusten proposamen hau. Eta ondorioz ezezko borobila emango diogu. Zarantzarik gabe antzematen dugun lehen arazoa da hizkuntza eskakizunaren kontua. 3. hizkuntza eskakizuna ezartzen zaio plaza honi, baina aldiz etzaio derrigortasun plaza jartzen. Beraz, 3. hizkuntza eskakizun hori ikusiko dugu noz gauzatzen den. Guk onar ditzakegu hainbat postutan 4. hizkuntza eskakizuna jarri beharrean 3. jarrita, baina beti ere derrigortasun epe hori pasata egoten baldin bada. Ez kasu honetan 3. hizkuntza eskakizuna jartzea derrigortasun datari jarri gabe. Ez dugu lertzen zergaitik egiten den hori, are gehiago, gero ikusiko dugu horrek zertara eramaten gaituen. Baina badago gure ustez udaltzaingoan eta guk taldeak aipatu duenak barneratu dezaken, baina beste zerbait aratago doan eta da, gure ustez udaltzaingoaren eredua eta polizia eredua, herri poliziaren ereduaren inguruko hausnarketa konpartitu bat behar dugu. Konpartitua bai udaltalde guztien artean, bai hiritarrekin eta bai udaltzainekin. Askotan entzun izan ditugu barne bileretan, gobernu taldeko kideekin eta gauza batzuk udaltzainek ez dituztela gustoko, ez dutela egin nahi, edo gora, bera, gero sindikatoi entzuten diegu gauzak txarto daudela, eta orduan gure ustez horrelako hausnarketa bat eginda eta eredua zehaztuta agian lortuko genuke egitura egoki bat izatea eta horrek esango digu benetan ofizial plaza hau sortu behar den ala ez den sortu behar. Edo udaltzaingoaren egitura egokia den ala ez den egokia. Ezin dugu ahaztu Getxoko udaltzaingoaren egitura ez dagoela legean oinarrituta. Euskadiko polizien legean 1982koa dana, ez du ezartzen adibidez zerbitzu burua, operazio zerbitzua eta arduraduna bezalako kategoriak. Getxorako 4 kategoria ezartzen ditu zehazki eta dira ofiziala, subofiziala, agentea eta agente lehenengoa. Beraz, hori da Getxon egin den egitura bat eta antza denez egitura horrek ez dio erantzun gaur egungo udaltzaingoaren beharrei. Beraz, horregatik eskatzen dugu egin dadila hausnarketa konpartitu bat guztiekin, zenolako polizia eredua nahi dugu, eta horren ondorioz, aterako da benetan beharrezkoa den ofizial plaza hau, ala ez. Gu, printzipioz, Hurbileko udaltzainen nahi ditugu, eta Euskaldunan nahi ditugu, eta herriko beharrei erantzuten diotenak. Eta kasu honetan, ez da Euskalduna eskatzen. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek, Eber Andrade. Sí, gracias, señor alcalde. Bai, alkate jauna. Guk puntuen buruz eta beste batzuei buruz hitz egingo dugu, eta, abstenitu egingo gara, baina abstenituko gara ez dugulako uste benetan pertsonal arloan lan egiteko modu hau denik. Aipatu ditugu profilak, eskakizunak, euskara, postu bat sortzea, polizia buru bati buruz, 8 agente edo udaltzaini buruz zehatzi buruz ari gara, eta brigadako langile zehatz batzui buruz, 20 lagunen inguru, 20 pertsonari buruz ari gara, eta benetan udalak izango ditu 700 bat langile, eta uste dugu hau lantzako modua ez dela egokia, ez dugu pentsatzen RPT-a eta plaza... Etzuela aipatu zen lege horren berri, eta azpimarratu nahi dut txostenetan eta memorian etzegoela honi buruzko aipurik, eta horregatik ez dakigu zein den benetako interesa ofizial postu hau sortzeko. Berriz baitiot, legearen zirriborro horretara egokitzea baita, oraindik ez dator bat. Eta Getxori dagokionez, komisario eta komisario orde postuak sortu behar dira. Ez ofizialak, beraz, hemen azalpen bat falta da, edo
kontra esan bat dago, nonbait, eta batzordean aipatu zuen, hemen ez aipatzea arraro egin zaigu. Berari tokatzen zaio, hitza zure da. Bai, Inazio, ulertu eta zer ulertu. Ea ondo ulertzen diazun, ze aurrekoan ez diazu bate ulertu, edo ez duzu nahi ulertu izan. Beharrezkoa da ofizial berri bat sortzea, ba ez dakigu, horregatik eskatzen dugu hausnarketa bat. Dakiguna da, ofizial plaza bat sortzekotan euskalduna nahi dugula, eta zeue proposatzen duzuen plaza hori ez du euskalduna izatea bermatzen. Hori bai dakigu. Baina hortaz aparte badakigu zer nahi dugun. Nahi duguna da, udaltzainek, adibidez, udaltzainen udal erreglamentua 2004 urtean okeraz banago onartu zena bete desatela. Eta reglamentu horretan esaten dute adibidez udaltzainen lana dala udal ordenantzak betearaztea eta hoien betearazlearen zaindari izatea. Udaltzainen lana izaten da baita ere adibidez ingurugirua zaintzea. Hori da udal honetako udaltzaingoaren erreglamentuan jartzen dana, baina batzutan antza denez arazoak daude honelako gauzetan udaltzainek gauza hori bete dezaten. Beraz, ofizial plaza behar dugu, ba ez dakigu, horregaitik eskatzen dugu hausnarketa bat. Udaltzaingoaren ereduaren inguruko hausnarketa. Eta horrek esango digu behar dugun ofizial bat, 3 edo bapez. Horrek esango digu. Benetako egituraketa bat, berregituraketa bat. Eta gero esaten duzu gauza bat, erdia egia izan daitekena edo erdi gezurra. Hau da, balorazioak badauka honekin zerikusirik. Ze balorazioa ez da bakarrik kontu ekonomiko bat. Balorazioak ere lagunduko dizu zuren egitura argitzen. Egitura eta postu bakoitzeko egin beharrak argitzen. Berregituraketa bat egiten eta horren ondorioz ikusiko duzu benetan ofiziala behar duzun, ala ez. Momentuz, zuk sinisten duzu ofiziala behar dugula. Osondo, zure jarrera edo zure talde politikoaren jarrera politikoa da. Gurea da hausnarketa behar dugula. Eta hausnarketa hori gabe ez dakigula beste ofizial bat behar dugun, ala beste 3. Baina jakin dakiguna da euskalduna nahi ditugula. Eskerrik asko. Edor Andrade. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Nire goko eta zentzu berean dator. Ezin da ekarri zatika udal plantilla. Ofizial postu bat behar da udaltzaingoan, bai, edo ez, edo zergatik postu hori, eta ez beste batena, edo gaur zergatik bakarrik hori, eta ez beste zerbaitena, ez? Behar direla hizkuntza eskakizunak? Bai, edo ez, edo zergatik bakarrik 8 horientzat eta ez plantillako gainerakoentzat, ba ez dakigu. Soldatak egokitu behar direla eta denek soldata bera jaso behar dutela 3. puntuan aipatzen den bezala? Bai. Baina zergatik bakarrik 20 langile horiek eta ez udal talde osoak. Kontua ez da osoko bilkura bakoitzera ekartzea partzela txiki bat udal pertsonalaren arloaren baitan, hitz egin dezagun globalean, udal poliziari buruz, udaltzaingoari buruz, langile guztiei buruz, eta egokitu daitezela eta beraien funtzioak eta soldatak jakin ditzatela egin dadila balorazio bat. Eta zatika ekartzea ez da ona, horregatik gure abstentzioa iruditzen zaigulako globala esan behar delako egunen batean geratu beharko duzue eta ekarri beharko duzue dena batera balorazio osoa, plantilla osoa eta zaila dela bai. Baina, ni buruz jadanik 2008tik edo ari gara izketan orduan, bada denbora. Hau behingoz bukatzeko eta osoko bilkura honek eman diezaion begiratu orokor bat plantillari eta hori dago ulertzen duguna. Eskerrik asko. Inazio Uriarte. Lehenago askotan aipatu izan dudan azalduko dut berriz. Eta pertsonal talde teknikoak askotan aipatu duena, negoziazio mailetan, batzorde askotan, bilera askotan, eta uste dut, oraindik gehiagotan ere egin beharko dudala, emaitza edo zein dela ere. Lanpostuen balorazioa egin beharko da, lanpostu erlazio egoki bati jarraiki, eta hori da modu osoan lantzen ari dena, baina badaude gai garrantzitsuak direnak,
premiazkoak direnak ja erantzun berzaienak urtea bukatzen ari da, oposizio bateratu bat dago, Arkautetik eramaten dutena, udal herri askorentzat, 14 postu daude, gu hoietako parte gara, interino izatetik karrera funtzionario izatera pasatuko diren poliziak zehazki, azaldu izan den bezala, iragarri den bezala, eta gainera oso positiboa izaten ari da, oso ondo eramaten ari delako, eta gainera esan behar dago horretan parte hartu duten sailak oso lan edarra egiten ari direla. Hurrengo urteera begira jadanik jarri direla. Eta hor dago poliziaren aipua. Eta hemen dago ala saltzen da. Tokiko poliziaren buruak eskatzen du eta udal talde, gobernuko taldeak bere oniritzia eman dio eta teknikariek ere, antolakuntzak ere ala babesten dute, sustatzen dute, beharrezko ikusten dute, alde teknikoak, alde politikoak, negoziazio mailak eskatzen du, babesten du, iruditzen zaio aginte egitura egin beharra dagoela. Eta egia da, urrengo legerako osatzen baldin bat duzu edo gokitzen baldin bat duzu, ba ere hobeto, baina jadan baduzu horren premia. Poliziaren funtzionamendurako ezinbestekoa da utzik dauden postuak betetzea, indarrean dagoen legeari jarraiki. Betetzea, indarrean dagoen legea. Eta barne promozioak ematen dituen aukerak baliatu. Zorrek esan idu ofizialetik hasita, gero azpi ofizialetatik eta azkenik lehen mailako agenteekin. Hori da, poliziaren talde teknikoak eskatzen duena, alde politikoak ere babesten du, hau da, gobernuak ere babesten du. Pertsonaletan tolakuntzako langile teknikoak ere babesten dute, hori ere ongi ikusten du talde politikoak, hori gero negoziazio maila eramaten da, poliziaren sindikatuak presente daude negoziazio mailan, babesten dute eta sustatzen dute, badaude ñabardura batzuk eta badago ñabardura bat zehazki Ibonek aipatu duena babesten ez dutena, baina gainerakoan zehazki hitzez hitz babesten dute. Eta berriz diot balorazioa beste gauza bada. Hemen gauzak behar diren bezala egiten ari gara, ope baten bitartez egiten ari gara, barne promozio bidez, polizian ala egin behar baita, aginte eskala betetzea. Uriarte jauna, oraintxe bukatuko dut, ez dut ulertzen zein den motiboa honen aurka egiteko. Edo bai, ulertzen dut Bilduk esan duena. Uste dut ez dela aski aurka egiteko. Pero por lo menos hay un motivo, desde luego, los que ha dicho Guk, no entiendo que ninguno tenga sus... Ez dut uste benetan argudiorik dagoenik aipatu duzuenaren artean. Ez duzu ofizialik nahi polizian, ba bueno, guk getxok ez du nahi poliziarik tal. Zeure denbora amaitu eginda, Paula Mieba. Vale, eskerrik asko alkate jauna. Gracias, señor alcalde. Sí, hay un oficial y ya hay segunda vez... Bigarren aldiz esaten dut barkatu, eta bai, zuzendaria ofizial postua du, gogoratu dezagun, eta ze postu dagokio ofizial postua inzuzen ere, ofiziala egon badago, baina dozein kasutan ere berriz diot, gure aurkako botua da berrirore etzitzaigulako azaldu zer gertatuko litzateken zuzendariak itzuli beharko balu ofizial postura, oraindik ez dakigu zer gertatuko litzateken, eta hemen ematen den motiboa ez delako informazio batzordean aipatu zena, edo behintzat azaldu zitzaiguna, lege berrira egokitzeko behar izana. Horrek eragiten zielako goi kargu edo goi agintei. Begiratu dugu proposamen hori eta ez du inolako loturarik ofizial postua sortzearekin. Aipatzen duena da komisario edo komisario orde postuak sortu behar direla. Hori espaldin bada irakurri ulertu edo entzun nahi ez da guken arazoa, da udal gobernu taldearen arazoa. Eta horri egin zion aipua teknikoak berak. 30 minutu baino gehiago igaro nituen berarekin izketan eta ez gara inozoak informazioa bilatu dugu berak aipatutakoa eta beraz ez dugu gezurrik erabiltzen argudioaketarako, berak esan zigun gertutik segitzen zen zirriborro hori zela nolabait kontuan hartu eta egokitzapenerako erabili naizena, baina begiratzen baldin badiegu aldaketa edo egokitzapen posible horiei ez du inolako loturarik eta
Orduan, ulertzen dugu. Oso ondo ulertu ere, eta ikusten duguna da, eman zaigun azalpena, ez datorrela bat proposatzen denerekin. Ofiziala egon, badagoelako eta nahi dugu egotea, baina zer gertatuko da gaur egundakoen zuzendariak alde egiten duenean, designazio askekoa denean bere kargua, zer egingo dugu orduan. Oraindik ez dagoenean argi hor zer gertatuko den, eta gainera perfilaren gaia hor dagoenean besteak beste, beraz, bi motibo aurka bozkatzeko. Azkenengo txanda. Sí, además voy a intentar ser breve. Bai, saiatuko naiz labur erantzuten. Paulak oso garbi esaten duen bezala. 30 minutu ordu erdi ez eta are gehiago egongo ginen pertsonal atalean esan behar dago behar diren azalpen guztiak ematen ditugula, testu inguru eta detaile ororekin. Zuk aipatzen duzuna azalpenaren zati bat baino etzen izan. Eta gainera, azaldu zen guztia idatzita dago jadanik, han geunden guztiak eta denan hasi garbi geratu zen. Ordu erdi baino gehiago izan zen, ordu erdian etzen laburbildu zuk azaldu duzuna, baizik eta hemen idatziz jasotako horretan guztian. Baina gainera azaldu zitzaizun zer gertatzen den zuzendariarekin, zuzendaria, ofiziala, azpiofizialak, lehen mailako agenteak eta agenteak ditugu, agentez, eta beste tal batzuk, beste kategoria batzuk. Zer gertatzen da zuzendaritzarekin? Zuzendariak orain zuzendari postua du, eta orduan ez da ofiziala, eta orduan zuzendaria badago, bai, ofizialik ez. Ofiziala behar da, bai, ze pertsona batek ezin ditu bi postu izan, bi gauza izan daitezke, bai, baina ezin ditu bi postu izan, ezin dituzu bi postu bete aldi berean, hori ez du inork asmatu, hori ezinezkoa da. Horregatik norbait zuzendari baldin bada, ezin da ofiziala izan aldi berean, eta zuzendaria eta ofiziala ez da gauza bera. Eta beraz, zuzendaria da bata eta ofiziala da bestea. Zuzendaria, ofiziala, bi gauza ez duartin dira. Eta horregatik, uste dut, aski argia da, hau, Barrio Sesamo bezalako zerbait da. Ofiziala edo zuzendaria. Eta zuzendaria dago, bai, ofizialik ez. Ofiziala behar da, bai. Beraz? Bosketa bastzen gara proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak abstentzioak, Alderdi Popular eta Ciudadanos eta proposamenaren aurka, guk Getxo eta EH Bildu, behaz honetxita geratzen da proposamena eta urrengora pastzen gara. 187. puntuaren zuzen, lanpostu zerrenda aldatzeko proposamena, lantaldeko ofizialeko lanpostuak AP kategoria irekitzeari eta osagarri bereziak berregokitzeari buruzkoa. Eskari jauna. Batzordaren proposamen hau da. Lehenengoa, azpitaldekoa izateko baldintza aldatzea C2 eta AP azpitaldei zabaltzeko ondorengo zerrendan ageri diren lanpostuen kasuan. Indarran dagoen lanpostuen zerrendan dagokien koedekin azaltzen dira. Bigarrena, Getxoko udalaren lantalde ofizial lanpostu guztien osagarri bereziak ofizial mekanikoaren osagarri bereziarekin berdintzea. 224. lanpostuaren izan ezik, erabateko disponibilitatea duena eta 344 eta 339 lanpostuak izan ezik. Hirugarrena, 334. lanpostuaren izendapena, hondakindegiko makina gidari aldatzea eta makinako gidari izendatzea. Lanpostuari bilgailuen lantaldari atxikiko zaio. Laugarrena, aldatutako lanpostuak onera eratuko dira. Bertan, agertzen da zelan geratuko da lanpostuen zerrenda lanpostuari dagokimena. Bosgarrena, alkateari eskumen ematen zaio bere kargu ez baliatuz nahi beste neurri hartzeko erabaki hau eraginkortasunez bete dadin. Eta seigarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da jende orok jakin dezan. Norbaitek hitzartu nahi du, edo bestela bosketara pasatuko gineteke. Paola Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. A ber. Osoko bilkura honetan eta beste batzuetan esan dugun bezala, antzeko gauzak eztabaidatu direnean, guk uste dugu lanpostuen zerrenda aldatzeko prozedura hau ez da egokia. Izan ere, AP plazak betetzen dituzten pertsona hauek, lanpostu horietako eginkizunak egiten badituzte, uste dugu horien egoera ez dela hainona izango. Izan ere, ezoiko ordainsarien parte bat AP kategoriakoak izango dira. Eta horregatik, anomalia egoera bat sortzen da. Izan ere, funtzionario batzuen eta besteen soldata desberdina izango da taldearen arabera. Beraz, C2 taldekoek
oinarrizko sarien truke gehiago kobratuko dute AP taldekoek baino gehiago. Beraz, AP bezala gertuko dira plantillan, naiz eta orain arte, soilik goragoko kategoria duten, zehazki C2 kategoria daukaten pertsonek egin zituzten lanak. Uste dugu hau ez da labidezkoa langileentzat, ez delako sustapen vertikala sustatzen, eta horrek eragiten du langileek ezin izatea kategoria handitzea eta horrela euren karrera profesionalean aurrera egitea, eta hori ez da gure nahia, izan ere enplegatu publikoaren oinarrizko estatutuan dago jasota. Beraz, horregatik guztiagatik eta aurrekoetan egin dugun bezala eta etorkizunean ere egingo dugun bezala, ez dugu babestuko desberdintasun egoerak sustatzen dituelako. Izan ere, eginkizun berberetan ordainsariak desberdinak dira. Horretarako konponbidea erreza da. Izan ere, egin beharko litzatekeena da sustapen vertikala bultzatzea gure langileen artean, eta horrela AP taldean daudenak C2 taldekoak izan ahalko dira, eta horrela proposatzen den lanpostuen zerrenda honen aldaketan ordainsarien eremuan ez litzateken argiadurarik egongo. Azkenik eta argibide bezala, informazio batzordean eskatu genuen proposamena puntuz puntu bozkatzeko, horrela akordio batzuk bestengandik bereizteko, baina aukera hori ukatu zitzaigun eta konsekuenteak izango gara honetan. Hala eta guztiz ere, hitzaldi honetan argi utzi nahi dugu, berriz ere ukatu zaigula bozkatzeko modu hori, eta guk iritzi desberdina daukagu erabaki bakoitzari dagokionez. Adibidez, puntu batzuetan eskatzen da osagarri espezifikoak berdintzea, brigadei dagokienez, adibidez bigarren puntuan, eta makina gidariaren kategoria berdintzea eskatzen denean, ados gaude, baina beste bietan, aurretik azaldutakoa, eta sustapen vertikalaren aurka doan horretan, ez gaude ados. Hortaz, esan dugun bezala, guk uste dugu eguneratzeko modu onena dela lanpostuen zerrendaren valorazioa egitea, eta hemen egokia da. Partxeak jartzen ari direlako lanpostu batzuk aldatzeko eta jendea geratzen da kanpoan. Horrez gain langileek erreklamazioak jartzen dituzte eta administrazioak alde batera uzten ditu. Adibidez hori gertatzen da tokiko erakunde autonomoetan, eta horregatik guztiagatik, azaldutako guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Bai, berandu bada ere ongi etorri izan dadila behingoz, brigaden berrantolaketa. Lehen pausua izan diteken hau, eta aipatzeko da alde guztiak erabat azetzen ez dituen arren akordioa lortu dela. Urrengo pausuaren zain egongo gara, eta ez dezagun orengoan bezala behintzat urteak itxaron behar. Eta zeintzu dira urrengo urratzoiek, utsuneak bete, enplegu publikoa sortu, eta martikoenako publikotasuna indartu eta sendotu. Horretarako, eta kalitatezko zerbitzua eskaintzeko, ezinbestean bete behar dira RPT-an edo lanpostuen zerrendan onartzen diren lanpostuak. Ez zazuen murriztu enplegu publikoa sortzeko aukera, eta erabilditzagun gure esku dauzkagun tresna guztiak zerbitzuaren publikotasuna indartzeko eta kalitatezko zerbitzua eskaintzeko getxostarroi. Hartzen den erabaki honek bi ondorio izan ditzake. Esan bezala, brigaden berrantolaketan lagundu, eraginkortasuna indartzeko, eta bestetik langileekin apurra justuagoak izan, egiten duten lana aitortu eta beraz, dagokiena ordaintzen hasi dena ez bada ere hemen esan den bezala. Hala ere urratzau ematen denean ezin dugu ahaztu gainontzeko udal langileek, euren balorazioak oraindik pendiente baitaude. Eta udala horretan badagoela badino ere astiru egidoa. Udal gobernu taldeak berak ezarritako epeak gainditu ditu. Eta beraz, ea ahalik eta azkarren lortzen den, ze organigrama bat agindu zeniguten eta horren zain ari gara oraindik. Epea pasatu egin da, ekainean okerrez banago. Lan balorazioa ez da soilik dirua, esan dugun bezala, hori baino gehiago da. Antolaketa berria da, eraginkorra, egun ez dagoena, ze antza denez, organigrama eta hierarkia berriak martzan omen daude, lehenengo zirriborroetan, eta horretan ikusi omen da, udal barneko antolaketa, kaskarra ez, oso kaskarra dala. Oraindik ere balorazio horretan konfidantza dugu, ez galdetu zergaiti, ziorik gero eta gutxiago dakiguguk, baina etzazue gure konfidantza apurra akatu, mesedez. Udal langileen antolaketa egokia, diru publikoaren kudeaketa ona baita. Eta bukatzeko eta martikoenako langileen egoera konpondu nahi izan duzuen honetan,
Gogoan izan nahi ditugu, halabeharrez gainera, udal euskaltegiko langileak, guztiz diskriminatuta daudenak. Kategoria eta maila berdinarekin beste udal langile baino gutxiago kobratzen baitute, berariazko osagarria txikiagoa dutelako. Are gehiago batzutan, maila txikiagoko langileek kulturretxe barnekoak edota euskaltegi barnekoak ere bai. Berariazko soldata altuagoa daukate. Eurek ere merezi dute, euren lana aitortzea eta dagokien ordainsaria eskuratzea. Eskerrik asko, este norbaitek, Ignacio Iriarte. Arratsalde berriro. Bueno, pues volver a explicar lo que tantas veces... Berriz ere azalduko dut, behin eta berriro azaltzen duguna. Ez dut konbentzitu nahi, baina uste dut batzuetan ez nauzuela ulertzen. Negoziazio mailak ematen du ulertzen nahuela. Hau batez, onartu da. Adostasun osoa lortu da negoziazio mailarekin. Uztailean sinatu zen, berretsi eginda eta osotasunean aztertu eginda. Hori ez da lehenengo pausoa brigadetan. Enkargatu lanpostu guztiak beteta daude, naiz eta aldaketa lerro beretik egin da, eta guztiz pozik daude brigadetan enkargatuak diren pertsonak. Brigadetan ez bakar sesik beste arlo batzuetan ere enkargatuak daude, lehiaketa guztiak egin dira, eta lanpostu guztiak bete dira, garbiketa zerbitzuan ere bai, dagokion bezala noski. Eta tailer mekanikoan ere bai. Barne sustapenaren kontua aurreko puntua zen guk jakin dezasun. Poliziaren eremuan sustapen vertikala ere egin zitekeen, atera da eskerrak, baina ez guken babesagatik. Eta hor ukatu duzue barne sustapena poliziaren eremuan, eta hori egia da, eta kasu horretan baizen vertikala, ofizial postura pasatzea. Eta bai, azkarrago egin beharko genuke, bai, gustatuko litzaiguke, beso gehiago ikitzea eta negoziazioak errazagoak izatea. Baina dirudienez, gaurko osoko bilkuran ez zaudete prest gauzak errasteko. Dirudienez, zailtasunak areagotu behar dira eta mahaian jarri behar dira zailtasunak. Ez dakit zein den arrazoia ziurazki estrategia politikoa da, baina ez da errasten barne antolamendua betzea. Agian gobernua nekatu nahi duzue, baina ez dator bat askotan esaten denarekin. Hau da, ez dela udal antolakuntzaren hobekuntza bermatzen, ez da langileen baldintzak ere. Horrela izango balitz, lotza izango genuke, eta uneren batean akordio batzuk egongo dira, eta eskasak izango dira, eta negoziazio mailan adostasun eskasa lortuko da, baina orain arte babes zabala lortzen dugu, eta zaila da babes hori lortzea, zaila da esan bezala, baina ematen du ez duela sartarako balio, aiei esango diegu, edo zuek esango diezue, negoziazio maiko kidei esango diezue, ez dakit, agian ez dakit zer egingo duzuen. Nik negoziatzen jarraituko dut, akordioetara helduko naiz, eta ona ekarriko ditut. Eta nik uste dut, unere batean erantzukizunarekin jardun beharko dugu, osoko bilkura bezala, guk administrazioaren erantzukizuna daukagu, denok ez bakarrik gobernu taldeak, eta baliteke uneren batean negoziazio mailan desadostasuna egon arren, hemen baietzu eskatu behar izatea. Baina beldur naiz hori gehiegi eskatzea izango ote den. Izan ere, hau begibistakoa da, oso ondo adostu da, eta aurrera pauso txikiak dira hobetzeko. Eta berriz ere esango dut, balorazioak lanpostuak aztertzen ditu, une horretan existitzen direnak. Baina horretarako postuak egon behar diren bezala, egon beharko dira, esan aldi dazue dana batera ekarri aldu dala. Bai, egin dezaket, baina negoziazio mahaira noanean, esaten didate pauso joan, eta horrela aurrera egingo dugu. Eta ni ados nago, zaila da dena batera kudeatzea, baina dana aztertzen ari gara, eta akordio horiek gauzatzeko denbora behar da, eta purka-purka egiten da batzuetan. Baina dana ekartzen dugunean, dana batera ekartzen dugunean, agian ere eragozpenak egongo dira, agian arazoak ikusiko dituzue, helduko gara, eta dena aurkeztuko dugu, eta espero dugu boto guztiak baietz izatea.
osoko bilkura asko izan ditugulako, eta akta horiek berreskuratuko ditugulako. Hori bada zuen konpromisoa, etorkizuna argiagoa izango da. Lanpostuen zerrenda berria ekartzen dudanean, baietz bozkatzen baduzue, kritika guztiak onartuko ditut, posik bestela onartuko ditut, baina pentsatuko dut ez dutela zentzurik izango, horrela ez direlako lan baldintzako betzen, ez direlako udalerriko zerbitzuako betzen, eta gainera uste dut negoziazio mailarekiko respetu falta izango dela. Dena aurkeztuko dugu batera, lanpostuen zerrenda berria aurkeztuko dugu, eta zuen hitza apuntatuko dut, ez du zue beren beregi esan, baina suposatzen da, dana batera ekartzen denean, hemen parranda bat izango dela. Denok zaudete gonbidatuta, parranda hori botatzera. Ibon Rodríguez. Bai, genuen berriro itzegina, eske batzutan grasi itzinazu. A ber, dena batera ekartzen duzunean, ondo ekartzen baldin baduzu, ezko boska izango duzu. Txarto ekartzen baldin baduzu, ezko boska ekarriko duzu. Eta pleno honetan, bagaude 6 iritsi gutxienez, segurazko dongo dira hori baino gehiago, 6 iritsi politiko desberdinak. Eta ezin duzu pentsa, zeuek gobernuan zaudetena egiten duzuenarekin guztiak ados gaudela. Ze hala izango balitz, egongo inake edo gobernuan edo Eusko Alderdi Jeltzalean, eta zorionez ez gaude. Zorionez ez gaude. Eta zorionez ez ditugu babesten zeuek egiten dituzuen hainbat politika. Beraz, gauzak ondo egiten dituzuenean, babesa izango duzue. Gauzak txarto egiten dituzunean, ez duzue babesa izango. Eta zoritxarrez, behin baino gehiagotan, gauzak txarto egiten dituzue. Beraz, gero demagogia jokatu, itxartu, ez, gure itxa hor dakazu. Ondo egina, bai eskoa. Txarto egina, ez eskoa. Berdin zaigu, zenbat adostasuna dakartzasun atzetik. Eskerrik asko. Bosketara pasatzen gara, beraz, ez. Paula Mieba, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, no es una... Ez da estrategia politikoa ez aituztegun ekatu nahi, irizpide politiko bat da, ados egon gaitezke edo ez. Gauza batzuetan babesa eman aldugu eta beste batzuetan ez. Kontua da, irizpide politikoa da. Gauza bera bada, berdina bada, babestuko dugu eta bestela ez. Barrio Sesamoren kontua izan daiteke eta sindikatuei esango diegu, kontatuko diegu, beste batzuetan egin dugu. Hori da gure irizpide politikoa, gure iritzia ez dago arazorik ulertuko dute eta listo. Eta noski, ikusiko bagenu, lanpostuen zerrenda eginda zegoela, ebaluatu beharko dugu nola egin den, nor hartu den kontuan, prozesuaren gardentasuna, eta bar, ez da bakarrik ona ekartzea. Horrela, ez dugu onartuko eta ez dugu baiet boskatuko. Helburuak ez ditu bitartekoak justifikatzen, ikusiko dugu nola egiten den, eta ikusiko dugu ados gauden, ala ez. Aldeko boskak egongo dira, eta ez dakigu. Dana da, ekartzen den moduaren eta edukiaren menpekoa. Mila esker. Baitek. Orain bai. Bosketa partzen gara, beraz, proposamenaren alde, sozialistak, jeltzaleak eta EH Bildu, abstentzioak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos aurka, guk getxo. Beraz, honetzita geratzen da puntua eta hurrengora partzen gara, 189. puntura inzuzen, lanpostu zerrenda, aldatzeko proposamena udaltzengoko lanpostuaren hizkuntza eskakizunaren derrigortasun datei buruz. Idazkari jauna. Batzordaren proposamen hau da. Lehenengoa jarraian aipatzen diren udaltzaingoaren plantillako lanpostuen hizkuntza eskakizuna derrigortasuna da aldatzea. 2017ko azaroaren bateko muga eguna esarrita, bertan zerrendatzen dire zein lanpostuek dire. Aipatutako lanpostuen gainerako baldintza berdinak dira. Bigarrena aipatutako aldaketa lanpostuen zerrendan txertatzea. Hirugarrena aurreko erabaki proposamen ageri den aldaketa Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea Euskal Funtzio Publikoari buruzko uztailaren 6.689 legearen 16. artikuluan esarritakoa betez. Norbaitek hitzartu nahi baldin badu, edo bosketara pasatuko gineteke inork ez. Bai, Ibon Rodríguez, zure hitza. Bai, labur, baina, bueno, lehen aipatu dugunaren eredua da hau. Lehen derrigortasun tasa data gabe ezarri ziren
plazak eta orain sarri bartzaizkie derrigortasun data Euskara arloan. Bueno, baiezkoa emango diogu, hala ere, beldur gara, zalantza baino gehiago beldurra, bermatzen alda bigarren hizkuntz eskakizunarekin, udaltzainak herritarrekin Euskaraz aritzeko gai izango direla, egia esaten badugu, kasu gehienetan, uste dugu ez dela bermatzen. Jakin badakigu esango diguzela IBAPek horrela sartzen dituela eta ez dugula zalantzan jarriko. Baina Euskararen alde, benetan egin nahi badugu, eskarmentutik ikasi beharko genuke, eta zoritxarrez, bigarren hizkun eskakizun batek, edo bigarren hizkun eskakizuna beteta izateak ez du bermatzen Euskalduntzeak aurrera egingo duenik. Are gehiago, olako lanpostu batean, udaltzain lanpostuan. Getxoko udalari gehiago eskatuko genioke alde horretatik, baina, bueno, baiezkoa emango diogu, naizta hizkun eskakizuna altuago nahiko genuken. Enrique Olaso, zure daitza. Eskerrik asko. Guk ere zalantza ditugu, ez dira zalantza esakonak, derrigortasun daten aldaketa hau edo proposamen hau, hobekuntza tekniko bat besterik ez baliz, ez dugu pegarik ikusten, baina hasten gara irakurtzen eta ikusten dugu derrigortasun datak dituzten lanpostuak gutxitu behar badira, bueno, ez dugu problemarik horretan, ez da? Baina, arretaz irakurtzen badugu, hemen aipatzen dira besteak beste, eragainkortasuna, efizientzia, eta apur bat aratago, hitz egiten da, herritarren eskari erantzuteko aurrean egin behar dela eta udaltzaingoaren ekonomia eta antolaketa arrazoiak daudela horretarako. Hau da, aipatzen dira arrazoi ezberdinak, eta batzuk ekonomikoak, eta ez dugu oso argi ikusten. Horrek esan nahi du, euskara ikasteko lan orduak erabiltzea ekiditu nahi duela gobernu honek. Interpretatu alda bai edo ez, arrazoi horiek ikusita. Mezu honekin euskara ikastea derrigortzearekin lotu nahi dugu, edo lotu nahi duzue. Ematen du ezetz, baina interpretatu alda, arrazoiak ezberdinak egon daitezke. Bakarrik liberatuko dira profilaren derrigortasun data dutenak, edo gure ustez euskarak behar du dinamika baikor bat eta integratzailea. Hori askotan aipatzen dugu. Orduan jartzen ditugun mugak, eta jartzen ditugun era honetako arrazoiak askotan ez ditugu ulertzen. Edo era ezberdinetan interpretatu aldira. Helbururik garrantzitsuena argi dago hiritartasunak euskara erabili behar du egunerokotasunean, eta hori dela guztion artean bermatu behar duguna. Baina beste egoera baten erabiltzen badira argudio hauek, erabili aldira ere euskararen erabilpena edo euskara ikastearen erabilpenaren kontra. Kontuz ibiliko biginateke horregatik abstenituko gara. Eskerrik asko, beste norbaitek, Ignacio Uriarte. Arratsaldeon berriro, mila esker alkate hona, hau labur esango dizuet, orain dela astebete bat, zehatz pasadan asteazkenean, batzartu eginen Ogasun eta Gizabelebideen komisio informatiboan, arratsaldeko 6:30 batzar horri bukaera emanion arratsaldeko 8:00, beraz ordu terdi bat egon ginen batzartuta, eta ordu bete bat, gutxi gora bera, eman genuen 3 proposamen hauek azaltzeko, zehaztasun guztiekin. Horren barne garbiz geratu zen, aldaketa ona ekartzen den aldaketa hau, prozedura baten barruan zegoen, txostenean eta erabaki proposamenean azaltzen den moduan, ondo azaltzen den moduan, eta horregatik ekartzen da proposamen hori. Ez da kanpoko burutazio bat, baizik eta EPE baten barruan, hau da OPE gazteleraz, en castellano digo que es una OPE, no es EPE de plazo, sino EPE
en euskera, en una OPE, en la OPE de este año. Osaketa batean eginda, esan bezala, eta esan bezala, udaltzaingoko 14 lanpostu eraman dira OPE batera, lehiaketa batera, eta horrela karrerako funtzionario izateko aukera lortu dute. Berriak direla jo dugu, eta lehenengo puntuan ez bezala, bertan promozio horretan 3. profila eskatzen delako, beste ezaugarri batzuk kontuan hartzen direlako ofizializateko, baina kasu honetan berriak dira langile horiek, zuzenean sartzen diren langileak dira, berriak. Eta guk nahi dugu horiek guztiek 2. hizkuntza eskakizuna beteta eukitzea, eta aurreko prozesuko 11 lanpostu horietatik batzuk karrerako funtzionario izateko aukera lehiatzeko aukera izan dute, eta 8 lanpostuetan eskakizuna dago, baina ez dago iraungita. Guk uste dugu EPEren bidez sartzen diren langileek euskara izan behar dutela, argi dago. Euskara badute, ez diegu irakatsi beharko eta bermatzen dugu zerbitzua euskaraz ematen dutela, logikoa da, baina horrez gain, beste hainbat lanpostu daude udaltzaingoan, non eskakizuna gaindituta ez dagoen, eta horrela hizkuntza politikan aurrera pausoak ematen ditugu, arrazoi desberdinak daude, baina besteak batak ez du bestea baztertzen, izan ere bata bestearekin pilatzen da, arrazoi desberdinak daude, batekin ez da nahikoa, guztiak dira positiboak, guztiak dira logikoak, eta horregatik hain zuzen ere da erabakia hain logikoa. Arrazoi bati bestea gehitzen bazaio, indartzen da, eta ez du bestea baztertzen, eta hori da guk aplikatuko dugun logika. 8 lanpostu daude bakarrik iraungi gabe, gainditu gabe, eta hori egiteko proposatzen da oso simplea da. Arrazoi desberdinak daude, esan bezala, hori horrela dela ondorioztatzeko, eta arrazoiak azalduta daude. 2016an EPE bat eginda, 2017an beste bat, deialdiak egin ditugu, eta legegintzaldi honetan 60 plaza deitu ditugu EPE horietan. 60 plaza ez dira gutxi. Erritmo honetara 120 plazetara helduko ginateke, eta nik uste dut hori positiboa dela. Gainera saldu den bezala, asko murriztuko litzateke aldi baterako izaera hori, eta ez dago batere gaizki beste administrazio batzuekin konparatuta, eta lehen ez egoen gaizki, baina orain hobeto dago. Ez da okurrentzia bat esan dudan bezala, eta oinarritzat daukate hori hain zuzen ere karrerako funtzionarioi aukera ematea, lanpostu hobeak lortzeko, eta libre geratzen diren horiek, eginkizun desberdinak dituzte, ordainsaria desberdina da, eta berriki datozenek lanpostu horiek hartuko dituzte, hau da, karrerako funtzionarioen lanpostu horiek beteko dituzte, eta orain egokia iruditzen zaigun lanpostu horietan hizkuntza eskakizuna gainditzea. Baliteke batzuetan aho batez hartutako erabakiak ez ekartzea, baina hau aurrekoaz gain, aho batez hartu da, ekartzen ez dudanean esango didazue, hau negoziatu eginda, adostasunera heldu da negoziazio mahai osoa, eta gobernuaren eta negoziazio mahaiaren akordioa aho batekoa da. 6 sindikatuek eta gobernua uste dute egokia dela, eta berriz ere esango dut, betiz direla horrelako akordioak izango, baina negoziazioa eginda, akordioa lortu da, eta egiten da legegintzaldi osoan zehar, eta gaur egun ere esan beharra daukat negoziazio mahaiak babes gehiago ematen didala osoko bilkurak baino, eta hori sentimendu bat bakarrik da, agian oker nago. Espero dut legegintzaldian zehar zuen babes gehiago edukitzea. Mila esker. Bosketara pasatzen gara, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, baita ere EH Bildu, abstentzioak, guk Getxo, Alderdi Popularrak eta Ciudadanos, beraz, onetsita geratzen da proposamena eta hurrengora. Pasatzen gara, eta 89. puntuan, Getxoko udaleko eta erakunde autonomoetako diru laguntzen plan estrategikoa aldatzeko proposamena 2016-2019 aldia. Batzordearen proposamen hau da. Bata, Getxoko udalaren eta haren erakunde autonomoen diru laguntzen plan estrategikoa 2016-2019 aldia izeneko dokumentua aldatzea. 8. ildo estrategikoari euskara dagokionez zetasun hauekin.
Hau dakarren lekuan, lau 2016-2019 aldirako jardun hilo estrategikoak, plan estrategiko honetako jardun hilo estrategikoak udalaren eta erakunde autonomen diru laguntzen hildo edo helburu zehatza jasotzen dituztenak, aurrekontu ekitaldi bakoitzean alda daitezken arren, honako hauek dira eskumen arloen arabera. Horra gertzen da, zeintzu diek eskumen bakoitzea, eta dirazitu behar dagoela da, bertan agertzen diren beste lerroa. Aldaketaren proposamenaren edukian, 9. hildo estrategikoaren fitxa, berria sartzen da, planari erantzia, aurreko proposamenari jarraiki aldatua eta proposamen honen erantzkin gisa ipintzen da. Erabaki hau etaren erantzkina argitaratzeko aginduko da, 9. hildo estrategikoa fitxa berria, Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udalaren webgunean. Erabaki hau udalarro guztiei eta beraren mendeko erakunde autonomoi jakinaraztea. Eskerrik asko. Susana Andoyo. Gracias, señor alcalde. Bueno, sobre... Eskerrik asko, alkate jauna. Diru laguntzen planaren aldaketa honi dagokionez, Euskararen kanpainan alde egin dugun bezala eta alde gauden eta gustatzen zaigun bezala, kasu honetan abstenituko gara eta abstentzioa bozkatu dugu eta askotan erakutsi dugun bezala, ez gaude alde izendun diru laguntzen alde. Guri gustatuko litzaiguke, orain honetzi nahi diren partida hauek lehiaketaren bidezko diru laguntza programen bidez ematea. Horrela, uste dugulako proposamen gehiago aztertzen direla, eta elkarteek, enpresek, aukera gehiago dituztela, aurkezteko, eta euren proposamenak egiteko. Diru laguntza izendun batekin egiten bada, esaten da, elkarte bati emango zaiola, partida hori eta horri esleituko zaiola. Beraz, horregatik, abstenituko gara. Santiago Sainz. Eskerrik asko, alkateena. Bueno, nosotros... Eskerrik asko, bai, lehenago ere izan dugun bezala, plan estrategikoari jarraiki, ez dingera plan honen alde egon, lehenago ere aipatu izan dut, ez baituko uste, udaletxetik babestu behar direnik presoen familiak egokideak bisitatzeko diru laguntzak. Ez zaigu iruditzen hori indartu behar denik eta berriz ezezko boto emango dugu, nahiz eta ados gauden 375 egun Euskararen aldeko programarekin eta horregatik berriz diot ezezko boto emango dugula. Sí, señor alcalde, nosotros... Bai, alkate jauna, argi zegoenez gure kasuan, guk ez dugu alde bozkatuko plan estrategikoan inoiz ez dugu aldeko botorik emango ez baldin bada presoen senideen diru laguntzak kentzeko punturik jarrita. Guretzat demokrata guztiok edalerri honetan buru gainean dugun Damoklesen ezpata bat da eta bitartean ez baldin badago horrelako gairik ez dugu inolako aldaketarik onartuko diru laguntzen plan estrategikoan. Inork ez baldin badutza eskatzen, beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Bildu, abstentzioak, guk getxo eta proposamenen aurka, Alderdi Popularra eta Ciudadanos behaz honetzi eta geratzen da proposamena eta hurrengora pasatzen gara. Hirigintza obrak eta zerbitzuak eta ingurumenaren esparroaren barruan 200. puntua Getxoko hiri antolaketako plan orokorraren aldaketa zehatza hasieran onesteko proposamena 52 zenbakidun hormatza arloarako. Batzordearen proposamena, lehenengoa. Hasiera batean, onetziko da Getxoko hiri antolaketako plan orokorraren aldaketa puntuala, arkitektura eta hirigintza bulegoak eseak 42 hormaza banaketa eremurako idatzi duena. Ingurumen administrazioko zuzendariaren 2017ko irailaren 4ko ebazpenaren bidez ingurumen txosten estrategikoa egin zen eta adierazi zen ez dela aurreikusten aldaketa puntualak ingurumenaren ondorio kaltegarri esangurutzuak izango dituenik. Beraz, esaioiko ingurumen ebaluazio estrategikoa egin beharko. Aldaketan ondorioz, hiri lurzoruko eremu gisa definitzen dira
EAEko lurzoraren eta hirigintzaren ekainaren 30ko 2006 legearen 51. artikuluan ezarritakoaren arabera 42 bat hormaza egikaritze unitatean dauden lursailak. Bertan sartu behar diren sistema orokorrekin batera, antolaketa estrukturala nahi zehartuta garatuz. Proposatuko antolaketa izabetutako jarduketen bidez, dotaziokoak eta integratuak gauzatuko da 42 hormaza banaketa eremutik aterea. Eta horren bestez aprobetxamendu tipoaren teknika bertan bera utziz. Dotazio jarduketei dagokionez dokumentazio grafikoaren definitu den volumen banaketa orientazio hutsezkoa da. Behinbetiko zehazteko eremuaren berezko parametroak eta esarritako gehieneko lerrokatzeak izan behar dira kontuan. Berariaz agerrarazten da, urriaren 8ko 43/2012 dekretuaren 43. artikolekin bat etorriz, etxebizitzetarako edo ospitale hezkuntza edo kultura erabiletarako bideratzen diren eraikinak eraikitzeko lizentziak eman horretik, zona babes akustiko bereziko zona izendatu beharko dela, arau horren 45. artikuluan garatzen duen gutxieneko edukiarekin. Zonako plana barne, inpaktu akustiko azterlanen proposatutako neurria jasoko dituena. Etorkizunean, ematen diren eraikuntza lizentzietan baldintza gisa ager daiteke. Gainera, dardaren mailak ebaluatu beharko dira, aplikatu beharreko kalitate akustikoko helburuak betetzeko eta neurri zuzentzaileak ezartzeko beharrezkoa baldin badira. Espediente honetan herritarren parte hartzea programa egokia sartzen da. Bigarrena erabaki hau eta bere jatorrizko espedientea jende aurrean erakusteko nahitezko tramitea beteko da. Bizkaiko aldizkari ofizialean eta lurraldan gehien irakurtzen diren egunkarietako bidan argitaratuz. Azken argitaraldi hilabateko epea. Hirugarrena, hasierako onespen erabakiaren akordioa jakinaraziko zaie sektorean eskumenak dituzten administrazio publiko jakin dezate. Laugarrena, hau eta bere espedienteak etxeko udal plangintza aholku batzordera bidaltzea dagokion txostena egin dadin. Bosgarrena, berariaz adierazten da, Euskal Autonomia Elkarteko lurzorari eta hirigintzen buruzko ekainaren 30ko 2006 legeko 85.3 artikulan aurreikusitakoaren arabera, onespen erabaki honek esan nahi duela gehienez ere bi urteko epean aldaketaren sede den eremuan ez dela inolako onespenik, baimenik eta lizentziarik emango. Aurreikusitako zehaztapen berriek indarrean dagoen hirigintzako araudia aldatzea badekarte. Eta zigarrena, alkatetza udalburutzari almena emango zaio erabaki hauek burutzeko behar diren ebazpenak eman ditzan. Akordio hau aurrera ateratzeko aldeko 13 boto berdin. Esker, Joseba Arregi. Bueno, proponemos... Osoko bilkura honi proposatzen digu behin-behineko moldaketa hau zonalde 42an, zehazki 42 puntu horretan hormaza dagokion horri. Tokiko lur urbanoen redentzifikazio arauen arabera egina dago, eta etzaizkie karga gehiago erantziko jadanik leku horretan aplikatu beharreko lege guztia kontuan hartuta. 23.000 metro kuadrotik 30.000 metro kuadrora pasatzen da aldaketa hau eta etxe bizitza babestua da sustatu nahi dena ingurune honetan. Gainera ordenamendu berriak sortuko du parke urbano berri bat 5.000 metro kuadro ingurukoa. Moldaketa honek ere lurren soruen kudeaketa errazagoa sustatuko du eta bertan daudenei erraztasunak emango dizkie. Beraz, bere onarpenak 116 etxe bizitza babestu sortzea ahalbidetuko du eta 145 berri sortzea gainera libreak izango direnak. Gainera, hirugarrenen erabileretarako partzela bat izango du residentzia edo etxe bizitzako erabilera ez gain eta beraz ekintza ekonomikoak egongo dira eta esan nahi dut hori bai 2009an alderdi sozialistaren eta Eusko Alderdi Jeltzalearen artean hartutako akordioaren indarra erakusten duela eta oraindik ere horri heltzen diogu. Alderdi Popularra gehitu zaio proposamen honi eta iruditzen zaigu hori azpimarratzekoa dela. Lanean jarraituko dugu talde guztiekin eta hau da legealdi honetan getxon lortutako akordioen arteko beste bat eta uste dugu horretan oso behar handiak ditugula. Udal talde honen helburua da azken hamarkadako populazio galerari
dena jartzea, eta uste dugu neurri honek lagundu egingo dugula, eta hori bai PGO edo APOaren moldaketa kontuan hartuta, gero eraukiko dugun eztabaida kontuan hartuz. Eduardo Andrade. Sí, gracias, señor alcalde. Como ha manifestado... Bai, eskerrik asko alkate jauna, Josebak aipatu duen bezala, lehengoan lortuko genuen akordio batera iristea, Ormaza esparruan hori lortzeko, eta orduan Alderdi Popularrak zur eta zintzotasunez udaltaldearen lana kontrolatzen du, baina gainera badakigu gure herriaren alde lan egiten. Eta honela, egia esan, Getxoko etorkizunari indarra ematen diogu. Alderdi Sozialistarekin eta Eusko Alderdi Jeltzalearekin hartutako akordioen ondorio da, besteak beste horrere sarriko basoko etxe bizitza batzuk bertan bera botatzeko asmoa adostu genuen, eta hori nahiko genuke ikusi, Manuel Gainzan ere beste zerbait nahiko genuke, peatonalizatuko nahiko genuke Teietxeko ingurua, hori da etorkizuneko Getxoko izako edo beranduko hori guztiak gertatzen denean. Iturriburriko ere ikuntza, babestu genuen Bizesako akordioa, etxe bizitza sozialak sortzeko, hori izango da Getxoren etorkizuna, hemendik urte batzuetara Getxo berri bat utziko diogu, edo etorkizuneko Getxo utziko diogu gure seme-alabei. Eta osoko bilkura honetan izan den bezala, aurreko apotik abiatuta, non zehaztu ziren zonalde urbanoak, zuen zentzurik apo berri bat proposatzea, baldin eta Andramarin 8.000 etxe bizitza berri egingo bagenituen, kontuan hartuta bagenituela herrian bertan zenbat zonalde urbano oraindik eraiki zitezkenak, eta espero dugu hau garatu alizatea. Horregatik guk uste dugu honekin gure helburua betetzen dugula, etorkizunerako Getxo bat sustatzea, eta beti izan dugun bezala osoko bilkura honetan, giltzak ematen dizkizuegu etxe bizitza asko eraikitzeko, aukera ematen dizuegu, egin dezazuen, eta espero dugu goizago berandu baino lehen, ikustea etxe bizitza berriak eta babes ofizialeko etxe bizitza eta etxe bizitza libre gehiago gurean. Arrastion barriro be. Bueno, ikusten dugu nola doan urbanizatzea eta eraikitzea Andramarirantza, Askorrirantza badoa, poliki gorantza doa. Bueno, ikusita Ormazaren eraikitzea itzia baino itziagoa daukasuela Alderdi Popularrarekin, guri bakarri geratzen zaiguna da galdera sorta bat helaraztea. Ez dakigu erantzunik jasoko dugun, baina uste dugu horren erantzuna ez dela bakarrik EH Bilduko kideontzako edo udalbatza honentzako, baizik eta herritar askok eta askok galdetzen duten galderak badirela, ez? Jakineko genukeia noiz arte jarraituko dozue apoa berrikusi gabe aldaketa puntualen bitartez kudeatzen, noiz arte jarraituko dozuen, eta noiz arte jarraituko dozue aldaketa puntualen bidez 2001ko apoa gauzatzen. Noiz arte jarraituko dozuen jakin nahiko genuke. Eta baita jakin nahiko genuke, noiz arte jarraituko dozuen Getxoko gaztek bizi duten etxe bizitzarazoari musin egiten, zuek esango duzu ezetz, baina guretzako bada. Izan ere, hor badira merkatu librean salduko diren etzen salmentaren sustatzaile izaten jarraitzen duzue, eta hor ondo adierazi duzuen bezala, badaude etxe bizitza libre asko, merkatu librera zuzenan joango direnak. Jakin nahiko genuke ere, noiz arte jarraituko dozuen, sustatzen ladrilloaren politika. Bestelako etxe bizitza alternatibetan sakondu barik. Kudeak eta publikoaren bidez, arazoari benetako erantzunik eman gabe. Noiz arte jakin nahiko genuke. Eta noski, jakin nahiko genuke ere, noiz arte jarraituko dozuen herri honen ingurumen oreka suntzitzen, eremu berde irekiak zaindu barik. Ziurraski esan dudan bezala, ez dugu erantzunik jasoko, baina tira, saiatuko gara. Aipatu duzu etxe bizitza arazoa. Arduratuta zaudetela eta horretan zentratzen ari zaretela. Baina zuek aipatu dituzuen zifrei kasu eginez, argi geratzen da, etxe bizitza publiko edo tasatuentzako 116 etxe bizitza inguru eta 5.581 metro karratu babes ofizialentzat diren bitartean
eta 4.352 etxebizitza tasatuentzako den bitartean, gehiena, erdia baino gehiago, zehazki, ia 16 metro karratu etxebizitza librera doala, eta zandu zuen bezala, eta 40 etxebizitza inguru izango dira hoiek. Promotoreek inolako kontrolgarik saltzera joango direnak. Bai, merkatu librera zuzenean utziko dituzu etxebizitza hoiek guztiak. Eta badakigu horrek zer suposatzen duen herri honetan. Hau da, erabili duzue, arazo berari, irtenbidea emateko, rezeta berdina. Edo behintzat oso antzekoa izan ere, esan dudan bezala, basoazte etxebizitza arazo bati, merkatu librean utziko dituzuen etxebizitza pilo batekin erantzuna ematera. Beraz, guk egin dezakeguna da, orain arte gertatu dena, gertatuko dela ezatea. Emaitza berdina jasoko dugu, edo behintzat oso berdina. Zan dugun bezala, merkatu librean uzten ditugunean, gazteok, edo gazteek, ezin dute aurre egin prezioiei. Ezin dute aurre egin merkatu libreak uzten dituen prezioi, etxebizitza prezioi, horrek zer eragiten du? Alde egitea herri honetatik, eta hori da gertatzen dena. Eta gertatuko dena ere, etxebizitza librera, edo etxebizitza, 155 etxebizitza libre eraikitzen direnean. Eta zer gertatuko da ondorioz? Nik uste, ezakit seme alabei edo gurasoi utzi beharko diegun herriari buruzari garen, izan ere getzoko jendartea sarkitzen jarraituko du. Eta etxebizitza beti egin duzuen bezala, oraingoan ere, uste dugu zehazki luzu eta privilegio bat izaten jarraituko duela, eskubide subjektiboa izan beharrean. Beraz guretzako, ez genuke bakarrik fokoa jarriko, edo zue jarri nahi izan duzuen bezala, etxebizitza babes ofizialeko etxebizitzetan, edo tasatuetan, direlako zati bat, baina direlako berriro ere zati txiki bat, pastel osoaren zati txiki bat izaten jarraitzen dute. Eta uste dugu ez duela horrela izan behar. Uste dugu bestelako politika batzuen sustatzaile izan behar dela udala. Eta horretarako, eraikitzeaz gain eta eraikitzea izan barik irtenbide bakarra ez dugulako uste horretan zentratu behar garenik, bada garaia bestelako neurri batzuk ere martxan jartzeko. Aipatzen duzuen politika eta plan horren adierazgarri izango diren neurri batzuk, eta ez bakarra eraikitzea. Eraikitzaren bidez, ari garena da, espazio urbanizagarri izan daitekena eta gainera kasunetan ere merkatu librera bideratzen eta oparitzen merkatu libreari hemengo lurra. Eta bestelako neurri batzuen bidez, egin dezakeguna da benetako arazoari, etxebizitza arazoari benetako irtenbide bat ematea. Eta uste dugu proiektunen bidez ez dela ematen. Eskerrik asko, beste norbaitek, Kike Prada. Eskerrik asko. Bueno, en esta propuesta... Proposamen honetan gauza askok egiten dute bat. Etxebizitza, zorua, eremu berdeak. Egia da 2001ko apotik, nolabait hau lehundu egin dela. Baina gu koherenteak izango gara, eta ez gaude prest, apoaren egokitzapenik edo moldaketarik onartzeko espaldima da berrikuspen prozesu batean edo berrikuspen prozesu batean txertatzen dela. Udaldaldeak badaki zein den guken iritzia eta irizpidea, ez ditugu partxeak erabili behar, baditugu jadanik lantaldearen irizpide argiak, beste instantzia batzuenak, badakigu zer jorratzen ari den gizartean eta beste plan batzuetan eta beste instantzia politiko batzuetan, zoruaren arloan, ingurumenaren arloan, dena bat dator, eta hemen getxon oraindik lurzoru urbanoa okupatzen jarraitzen dugu, eta apoa egiten dugunean bakarrik faltako da Arditurriko parke enpresariala egitea, gainerako guztia eginda egongo delako. Egia da, Ormaza hobetuko dela, Iturribarri ere hobetuko da, Iturribarri erreferentea da, argi ikusteko zer ez den egin behar pertsonen ondasunekin, eta nola izan behar ez duen exekuzio batek.
Josebak aipatu du oraindik onartzen direla hormazan neurri batzuk hain egokiak ez direnak, baina gu ez gaude APO moldatzearen alde, espaldin bada berrikuspenarekin bat datorrelako, ezin dugu handitzen jarraitu proposamen bakoitzean modu ezberdin batean, Iturribarrikoa aipatu dugulako, ze astakeria izan den Iturribarrikoa, oraindik eraikuntzak dituelako, uholde arrisku nabarmenak dituzten inguruetan, irisgarritasun arazoak dituelako, noraino iristen diren eskailerak ez dakigun, noraino iristen diren ez dakigun eskailerak dituzten tokietan, eta hainbat kezka ditugu azken batean. Eta egia esan, Getxoko etxe bizitzaren kezka kontuan hartuta, ez zaigu iruditzen egia esan, unitate horri agian probetxu handiagoa atera alkoholitzaiokela, inkongruentzia bat ikusten dugu. Eta haren abarmenagoa egiten zaigu ingurumenaren arloarena, jadanik azken batzordean esan genuen, hirigintza batzordean, ingurumen ebaluazioa aztertzarakoan ikusi dugula, nola muzin egiten zaion, edo zestatzen den arrisku egoera bat, lurzoru horren baitan akuiferoi dagokionez. Argi dago Akimar, enpresak, berak aurkeztu ditu arrisku mapak lantaldean, mapa berdinek, Euskadin edo horra agentzian ikusitzakenak, eta hor argi ikus daiteke nola Getxo osoa afektatua edo erasanda dagoen, hemen esaten da hor ez dagoela inolako eraginik. Eta guri oso deigarri egiten zaigu nola udal honetan, inor ez den arduratzen edo inor ez den horretaz konturatzen. Aldi berean, deigarria da Eusko Jaurlaritzak ez duela ezer esaten. Akimar enpresa honek egin zuen ere Berangoko poligonoaren plana, Berangoko megaparkarena, eta han erreferentzia egin zuen, bai hor bazegoela akuifero arrisku handia, eta hor neurriak hartu ziren, Eusko Jaurlaritzako ebazpenean, hormazan ez bezala, neurri zehatz batzuk ezarri zituzten, enpresa honen ikerketak berak esaten duelako eragina nabarmena dela akuifero esparruetan. Honekin ez dugu esan nahi ezin urbanizatu daitekenik edo Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailak onartuko lukenik, baina uste dugu neurriak hartu behar direla. Eta guri irregulartasuna iruditzen zaigu, guk abisu emango diogu honi buruz dagokion organoari, eskumendun organoari, irregulartasuna iruditzen zaigulako. Eta aldi berean, ingurumenean, gure udaletxean, gure udalerrian ez dakigu non sartzen den. Protesta egiten dugu egiten ez denean, eta egiten denean gaizki egiten da. Ez dago sentsibilitaterik inor ez da konturatzen horrekin. Gero badago PTS-aren beste atal bat, laugarrena, urbanizazio berri orok, deskorrentia ugaritzearen gaia aztertu behar duela, eta hori ez da inon azaltzen, eta guri hori oso deigarri egiten zaigu, hori ez da inori etzaio garrantzitsua iruditzen. Plana berreztartu behar da, gauza asko ikusi behar dira, eta orduan, gauza asko daude nolabait oraindik atzean geratzen direnak, eta jorratu gabe, ez dakigu zer esango duen kasu honetan ingurumen sailak, baina uste dugu ingurumen ebaluazio hau zuzendu behar dela, eta behar diren neurriak hartu behar direla, beste behin gutxienez. Lur eremuan sartu beharko dugu, baliabideak babestu beharko ditugu, ulertu beharko ditugu, Iturribarrin ikusi beharko dugu zer egingo dugun, eta ez dugu ulertzen zer gertatzen den. Joseba Arregi. Algunas matizaciones. Ñabardura batzuk. EH Bilduri esango diegu posti gaudela eta erantzunak ditugula galdera guztientzat. Noiz arte APO berrikusi gabe, urren urtera arte. Hortik aurrera hasi beharko dugu eta alderdi guztiek posizioa hartu beharko dugu ikusteko ze etorkizuneko Getxo nahi dugun.
ez gara ari egiten egokitzapen puntualak edo moldaketa puntualak. Espazioak berregokitzen edo berdefinitzen ari gara. Eta hori da nolabait Euskadiko udalerrietan egiten ari dena. Ez digu bizkarra ematen gazteei zuekin adostu ditugu epe laburrera bideragarriak diren politikak gazteei bideratuta. Eta gainera, hirigintzan ez dago epe laburrik. Berrikuspena esaten dugunean, tengabe, hitz egiten ari gara hurrengo belaunaldiari buruz. Guk berrikuspenean aipatzen dugunik ez dugu ikusiko. Eta bitartean zer egiten dugu? Nola konpontzen dugu etxe bizitzaren arazoa eta belaunaldi erreleboarena? Oraindik ez baitago konponbiderik. Eta gauza bera esango dut, berriro ere gai bera aipatzen zaidanean. Non konponduko dugu etxe bizitzaren arazoa getxon? Ze politikarekin? Ze politika publikorekin, ez esan mesedez, etxe bizitza pribatua jartzen dugula nolabait merkatuan, eta orduan esaidazu ze modelo jarrituko dugun getxon. Eta agian eukiko dugu modeloren bat arrakastatxua izan dena. Berriz diot, etxe bizitza hutsarena aztertzen ari gara, errolda baten bidez, ad hoc politikak egiteko, benetan aukera emateko etxe bizitza horiek merkatura ateratzea. Alokairu politikak aztertzen ari gara hobetzeko, gazteekin bereziki. Argi dago, ingurumenaren oreka hirian bertan dago, zonalde urbanoan hori diote adituek, naturala bere horretan mantentzen da, eta urbanoa ez dena, urbanoak behar du. Horregatik, oreka bat behar dugu bien artean, edo bestela mundua eta ez getxo arazo larrian dago, aditu guztiek dioten bezalaxe. Argi dago merkatu librean gaudela, baina erregulatua. Eta aldi berean, etxe bizitza libre ere beharrezkoa da. Badelako jendea, zorionez, diru gehiago lortzen duena hilabetean eta urtean, eta ezin dena sartu etxe bizitza babestura, eta horiek ere getxotarrak, herri honetakoak ere horiei irtenbide bat eman behar zaie getxon, edo ez, eta hori galdetzen diote EH Bilduri zuztenean. Ingurumenari buruz eta goki buruz ez dut hitz egingo, hitz egiten dute gai etereoi buruz, jende guztia erratuta dago, ikerketak egiten dituen enpresa ere erratuta dagoela, enpresari buruz ere zalantzak azaltzen ditu, bere profesionaltasuna zalantzan jartzen du, ikerketa horiek koherenteak dira. Detailera jaisten garenean argi dago, baina hemen ez. Orokorrean bai, baina hemen ez. Eta hori da dena, eskerrik asko. Alguien más? Eskerrik asko. Hau da Kimar enpresaren mapa, lantaldearen berrikuspen prozesuan emandakoa, eta hemen azaltzen dira, akuifero arrisku altua, doso altua dutenena. Ez baduzue gogoan, gero pasatuko dizuet. Bai, bueno, hor duzue. Etxe bizitzari dagokionez gukek esan duena, hemen sekula ez du erantzunik jasan. Ez da ikusten, baina, bueno, norbaitik ikusten baldin badu hor dago. Guk baliabidetara jotzen dugu, erakundeen gune publikoetara begiratzen dugu, zer esaten duten zonalde honi buruz, eta ingurumen ebaluazioak aipatzen ez duen azaltzen da hemen, orduan guk eskumendun organoari helaraziko dioguri, eta zer erabakitzen duten. Joseba horre joko bat izan duzu, ez duen harrapatu. Naturala, bai ez, naturala ez da zaintzen porlana sartuta. Eta ere gutxiago ezbaldin bada modu globalean egiten. Etxe bizitzaren gaia, nerea bildukoak esaten duen bezalaxe, gai integrala da, eta ingurumenarekin eta inguruarekin ere gauza bera egin behar da, ezin da hemen ez da hor bai egin. Getxoko planoa badugu, zer da nahi duguna? Udal gobernu taldeak oso garbi du, baditu behar dituen babesak eta kitxo. Baina gure kezka eta zalantza eta kexuei, zuek ikusi nola deitu,
etzai erantzunik ematen. Benantzio zen, espero dugu ala ez izatea, baina proiektuak ere aurre ikusten du oditan sartzea ibai txiki bat. Eta iruditzen zaigu hori publikoki jakin behar dagoela. Eta askotan gertatu izan da hori, beste hainbat errekazidorrekin ala egin izan delako, eta orduan edo ingurumenean integratzen gara, eta errespetatzen dugu, eta ahaltzen dugu, edo ez, eta badaude egiteko moduak. Eta ingurumen ikerketa bat ez baldin bada aipatzen eta eskutatzen baldin badugu, ez dugu egingo dugu, gaizki egingo dugu, berriz diogu, eskumendun organoak ebatziko du dagokiona, baina gutxienik aztertu beharko da, hor dagoelako. Nik ez dut asmatzen, sardadila nahi duena, uraren gunean edo... Estamos inventando nada. Eta berriz diogu, gutxi asko etxe bizitza politika udal honetan, ez dator bat gukekoekin. Baina hitz egin dugun apurrean edo luzean, erantzunik bat erez. Beste norbaitek? Nerea Gijarrubia? Bai, hartzez. Bale. Bueno, lehenik eta behin, posten gara, datorren urtean azteiko baldin bada apoaren benetako berrikuspena postuko gara. Izan ere, nahiko eszeptikoak izaten gara, ez? Ikusita zenolako atzerapenarekin doan eta ze gustora ari den udal gobernua aldaketa puntualen bitartez. Esan dezakezu berrikuspenak izango direla, baina azkenean teknikoki aldaketa puntualak. Gertatzen dira hori aurrera egin alizateko, izan ere apo berriztu barik ez daukagu tresnarik horrelako aukerak edo horrelako proiektuak aurrera ateratzeko, beraz aldaketa puntualak dira bere esentzian edo, ez? Eta posten gara, azkenean askotan aldarrikatu dugun bezala, uste dugu apoa dela tresna garrantzitsuenetariko bat. Herri eredu bat markatzen duena eta zehazten duena, eta hor sartzen dira hainbat elementu guretzako behintzat oso garrantzitsuak direnak, herri orekarena. Zan ere, uste dugu, eta ez da gure ustea bakarrik, baizik eta badira hainbat azterketa ere esaten dutenak, badaukala getzok defizit, berdeguneen defizit handi bat. Gehiena eraikia dago, urbanizatuta dago, eta geratzen zaizkigun berdegune eskasak, hirigunean ere bai, ezan dezagun oso urriak dira. Orduan uste dugu, gure bizimoduan eta bizikalitatean ere eragiten duela horrek, eta uste dugu bestelako herri eredu baterantza joan behar dugula. Gero aipatu behar dugu ere, lehen aipatu dudan bezala, plan integralaren beharra, uste dugulako eraikitzetik haratago, beste neurri batzuk ezinbestekoak direla, eta horiek askotan komentatu dugu udal gobernuarekin, eta askotan helarazi dizkizuegu. Alde betetik uste dugu etxe sarren birgaitzea ezinbestekoa dela, etxe utzen errolda egin ostean etxe utzei gainkarga bat jartzea. Horrek azkenean aditzera ematen du udal gobernu bat eta administrazio batek merkatu librea erregulatzeko ere beharra duela herritarren mesedetan. Eta herritarren eskubidea dana etxe bizitza bermatze aldera. Eta hori uste dugu udal honek ere egin behar duela. Eta galdetzen diguzunean, bai, beste pertsona batzuek badaukate soldata handiagoa, eta badaukate eskubidea ere merkatu librean dauden etxe bizitzei sarrera bat eukiteko, ez? Bai, noski, guk hori ez dugu katzen, baina merkatu librea badabil herri honetan. Bakarrik nahikoa da sartzarekin web orrialde batean edo beste batzutan edo inmobiliaria batzuetara joatearekin eta ikustarekin zenbat merkatu librea daukagun herri honetan. Beraz ez dugu uste udal administraziotik hori sustatu behar dugunek, inondik inora. Sustatu behar dituguna dira beste politika batzuk, non etxe bizitza soziala oinarria izango den eta etxe bizitza eskubidea bermatuko den, eta esan bezala hori ez datza bakarrik eraikitzean, baizik eta beste neurri batzuk ere martxan jartzean. Eta pres gaude, noski, jarri ditugu behintzat EH Bilduren proposamenarekin eta akordio batzuen bitartez, saiatu gara etxe bizitza arazoari aurre egiten modu ezberdinetan, eta pres gaude horretarako, pres gaude. Arlo honetan, zuekin hitz egiteko eta zuekin bestelako planteamendu batzuk egiteko, baina ez behintzat bide horretatik. Uste dugu, badirela, eta udal honek badauzkala eskumenak bestelako neurri batzuk martxan jartzeko, eta errepikatzen dut benetan.
hori dela bidea, eta ez egiten ari zareten urbanizatzea esan bezala, pastela handi bati ematen diogunean berriro merkatu libreari, eta horrek ez du konponduko herri honetan gazteek daukaten arazoa. Ze gazteak prekarizatuta bizi dira. Jarrubia nire maitu behar duzu 2 minutuak gainditu dituzu, bikoiztu egin dituzu izatez. Beraz, Joseba Arregi. Es una pena que... Pena da. Guk Getxoko taldea esela egon Euskal Hirian jardunaldian eta gai horiek jorratzen dira. Eta gainera librea da eta guztiok izan dugu sarbidea bertan, aipatu da hirien iraunkortasuna, zer da iraunkortasuna, zer da ingurumen iraunkorra eta zer da planeta iraunkorra. Eta erdigunea esen Getxo, baizik eta planeta. Eta hiri iraunkorrez ari garenean energia garbiak aipatu behar ditugu, berreskuratutako hondakinak eta birziklatutakoak, ur ibilgu naturalak edo naturalizatuak dituen ura, ondasun horren kontsumo mugatua eta espazio berdeen integrazioa hirietan. Beraz, hiriaren eta hirikoa ez den horren arteko muga alde batera uzten da, eta horrek ez du dana justifikatzen. Dana da lan egiteko eremua lurraldea eta dana zaindu behar dugu. Guken etxe bizitza politikari dagokionez, eskatuko nizueke paperean idazteko eta guri helarazteko. Bestela ez dugulako ulertuko, ematen du, mahaian ez dugula esaten duzuen ulertzen, mesedez idatzezazue. Nerea, guri asko kezkatzen gaitu eta autokritika egin dezakegu kudeaketari dagokionez eta poaren kudeaketari dagokionez. Ziur nago behar dugula udalerri gisa eta horretan tematuko gara. Etxe bizitzaren sarbideari dagokionez, 2 ñabardura egin nahi ditut. Etxe bizitza politika publikoaren helburua izan behar da, etxe bizitza bat bermatzea, etxe bizitza merkatu librean erosi ezin duten entzat, eta hori izan behar du gure helburua, baina horretarako hirigintza egon behar da, eta eskubidea daukate ere merkatu librean eros dezaketen pertsonek, eta hori partikularren bidez egiten da. Gaur egun, hirigintza kooperatiben bidez sustatzen da, eta eraikitzen da, eta nik uste dut jauzi kontzeptual bat egin behar dugula, hau da, desberdindu behar dugu zer den hirigintza gaur, eta zer zen hirigintza orain dela 20 urte. Hemen ez dira eman beste leku batzuetan eman diren fenomenoak. Eta hori da guztia. Eskerrik asko. Bueno, esperemos que hayan sido de buen provecho, o sean esas... Espero dugu probetxuzkoak izatea jardunaldi horiek gobernu taldean uste dut baliagarriak zirelako zuentzat energia garbiak aipatu dituzu, zuek ukatu dituzue gure gai horren inguruko mozio batzuk kanalizatzen ditugu errekak eta errekastoak, iturriak eta beraz horrekin lotuta bide okerretikoaz. Bai, argi dago, sektore ahulenak identifikatu ditugula, ados gaude eta horretan tematu behar gara. Eta guretzat ez dauka zentzurik egikaritzapen unitate hori horrela kudeatzea. Eta hori da gure iritzea, mila esker. Inork ez baldin badutxe eskatzen bosketara pasatuko inateke. Beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularra, abstentzioak, Ciudadanos eta aurka guk Getxo eta EH Bildu, beraz, honetzita geratzen da puntua eta hurrengora partzen gara. 202 garren puntuan Bizkaiko Foru Aldundiak eta Getxoko udalak 1997ko apirilaren 28an sinatutako lankidetza hitzarmenaren eranskina onartzeko proposamena. Eskari jauna. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa, Bizkaiko Foru Aldundiko herri lantzaileak eta Getxoko udalak sinatutako lankidetza hitzarmenaren eranskina 1997ko apirilaren 28an sinatutako hitzarmenaren eranskin gisa honestea. Behi, iruzazpi errepiaren tarte bati dagokionez. Erantzitako lehengan dokumentuan jasotako terminoetan. Bizkaiko Foru Aldundiko herri lan eta garraio sailak eta Getxoko udala 1997ko apirilaren 28an sinatutako lankidetza hitzarmenaren 3. eranskina. Hori dena, gora bera etorkizunean onespen eman ahalko da errepide tarte horren urbanizazio proiekturako kreditua gaituz. Bigarrena, aipatutako tarte horiek udaleko inbentarioan jasoko dire Bizkaiko Foru Aldundiak lagapena egin ondoren. Hirugarrena, alkatetza udalburutzari erabaki hau
egikaritzeko beharrezkoa diren xedapen guztiak egiteko ahalmena ematea. Esker, Joseba Arregi. Bueno, planteamos con esta propuesta la aceptación de... Honekin proposatzen dugu foru errepidearen azken zatia onartzea izan ere Getxoko Udalak eta Bizkaiko Foru Aldundiak 1997an sinatutako hitzarmenean jaso zen jarduketa hau. Eta hori foru errepidearen Getxotik pasatzen diren zatiei dagokie. Izan ere barneko zatiak dira gehienak eta beste bide batzuk daude Bizkaiko errepideen sarean. Gure kasuan Uribe Kostako korredorean dago gure alternatiba hori. Salzidu eta Salzidu kaletik pasatzen den zatia bereziki garrantzitsua da eta Fadurako erabiltzaile guztiek eta Malaketa etorbideko auzokideek ere erabiliko dute. Horretarako €1.000.000 zenbatekoa emango du Bizkaiko Foru Aldundiak erdia 2018an eta beste erdia 2019an. Gure ustez oso berri ona da Getxorentzat. Izan ere, hori gauzatzeko asko itxaron behar esan dugu. Hain zuzen ere, Gobela herriaren obrak amaitzaren zain egon behar gara. Egon behar izan gara, urak egindako obren zain hain zuzen ere. Eta orain ekarpenaren zifra osoa daukagu. Horrekin eta behin lagapena onartzen bada, udalari dagokio eraldatzeko proiektua, hain zuzen ere errepide hori eraldatzeko proiektua idaztea. Eta horrela erosoagoa izan dadin. Eta beste jarduketa batzuen bezala gure lehentasuna izango dira pertsonak. Iñaki Gamero, eskerrik asko alkate jauna. Getxoko Alderdi Popularra hitzarmenaren alde dago, esan dugun bezala. Baina gustatuko litzaiguke eskatzea edo beto esan da gobernu taldeari helaraztea proiektuan jaso beharko ziren gauza batzuk. Onartzen dugun hitzarmen honekin Malaketa etorbideko urbanizazioa ahalbidetuko da. Biribilgunearen eta Faduraren artean. Joseba Arregik esan duen bezala, baina hitzarmen honetan ez da adierazi eta ez da zehaztu zein den urbanizazio proiektu hori eta Alderdi Popularrari gustatuko litzaioke jadanik ezagutu ahal izatea egin nahi den urbanizazio proiektua. Izan ere, horrela ez genuke zalantzarik izango horren inguruan, ez da ziurgabetasun ezarik. Beraz, esan nahi dut, konfidantza erakusten diogula gobernu taldeari eta esan nahi dut, Bizkaiko Foru Aldundiaren obrak sailaren ekarpena oso ona dela, €1.000.000 baino gehiagokoa da, eta ezin dugu hori galdu. Izan ere, erdia emango da 2018an eta beste erdia 2019an, baina dokumentazioan esaten da urbanizazio proiektu hori ez dagoela eginda, eta udala izango dela proiektua idatziko duena, eta horrez gain, udalak automatikoki gal zezakeela hori obrak hasten ez badira 2019an. 2019-2020 epean. Beraz, guri gustatuko litzaiguke urbanizazio proiektu hori ezagutzea ahalik eta lasterren egitea eta gustatuko litzaiguke ideiaren bat proposatzea gune horretarako. Besteak beste, gustatuko litzaiguke ibilgailuen zirkulazioa apur bat geldotzea eta oinezkoei lehentasuna ematea. Horrez gain, gustatuko litzaiguke orain jakitea nola geratuko diren UBS plaza izeneko horren azpiko pasabideetan dauden igarobideak. Nola geratuko da edukiontzien instalazioa eta espaloien egoera nolakoa izango den. Horrez gain gustatuko litzaiguke hitzarmenaren onespenarekin aurre proiektu bat aurkeztea edo behintzat zirriborro bat. Urbanizazio proiektuaren zirriborro bat. Hala eta guztiz ere babesa emango diogu proposamen honi. Mila esker. Kike Prada. Eskerrik asko. Inork ez du zalantzan jartzen onuragarria dela hitzarmena Getxorentzat. Izan ere, errepidearen zati hori berreskuratuko dugu eta konponbidea eman ahalko diogu. Arazo bati, arazo larriei emango diegu konponbidea, adibidez, bus geltokiaren arazoa konponduko dugu, zati horren gune batean dagoena eta arriskutsua dena, naiz eta ondorio larririk izan ez duen.
intzidentziak bai, baina arazo larririk ez. Josebak esan duen bezala, foru errepidearen azken errepide zatia da, eta 1987ko hitzarmen hori sinatu zenetik azken zatia da. Helarazten zaigun azken zatia da, eta albistea ona da, bai, gu ez gara aurka agertuko, ez gara lagapenaren aurka egongo. Horregatik abstentzioa bozkatuko dugu. Beste hitzarmen batzuk aztertu ditugu, eta adituekin hitz egin ostean, zalantzak ditugu, zalantza zentzudunak pentsatzeko hitzarmena ez dela izan alzen hoberena. Proiektuari dagokionez, eta ezagutzarik ezari dagokionez, hau da, ez daukagula informaziorik urbanizazio proiektuari buruz definituta ez dagoelako, eta zalantzak ditugu zenbatekoari dagokionez. Zalantzak ditugu hitzarmen horiek aztertu ostean, eta adituekin hitz egin ostean, zalantzak ditugu, esan bezala, eta adibide bezala jarri aldut honako hau. Ez dakit oker nagoen, baina inbertsio gastua, oiarretzen egindako inbertsio gastua, €1.000.000 izan zen, eta errepide zatia, errepide zatiaren tamaina erdikoa zen. Boluetan €3.000.000 gastatu ziren, 300 metroko zatia zen, zehetasunak ezagutu behar dira, eta obraren bere zitasuna ezagutu behar dira, baina urbanizazio plana ezagutu gabe, zaila da ebaluazioa egitea eta kostu ekonomikoa ebaluatzea. Nola nahi ere, positiboa da guretzat, albistea positiboa da, getxorentzat garrantzitsua da zati hori hobetzea, errepide hori hobetzea, eta espero dugu proiektuak beren beregi jasotzea, premia guztiak eta auzokideek zein talde politikoek egindako proposamen guztiak. Horrez gain, ulertzen dugu, bat, etorri behar duela Fadura parkearen obrarekin, sortasun hidraulikoaren proiektuarekin, bidegorriekin, eta bar. Baina ez dugunez urbanizazio plana ezagutzen, eta oso garestiak izan diren ez beste obra batzuk, adituen iritzia entzun dugu, eta haiek ez dute uste hain argia denik zalantzak dituztelako eta ez dakitelako zin izango den zenbatekoa. Horregatik guztiagatik abstenituko gara. ¿Alguien más desea intervenir? Bestela boskaketa pasatuko ginateke, beraz, proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos abstentzioak guk getxo. Beraz, onetsita geratzen da proposamena, eta hurrengora partzen gara. Kasunetan mozioak eta interpelazioaren esparruaren barruan, 202. puntuan, PP Alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioak komertzioa jartzeko laguntzak. Pedro Andrade, zurea da hitza. Eskerrik asko. Alkalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Komertzioa jartzeko laguntzak. Eztabaida ezina da, Getxoko komertzioak bera egin duela azken urteetan. Nahikoa dugu kalean ibiltzea hori ikusteko. Alderdi Popularraren ustez erreakzionatzeko eta zerbait egiteko unea iritsi dela. Iritsi da, joera horri buelta emateko, zonak berreskuratzeko eta jarduera eta zerbitzu berriak sartzea mesedetzeko. Horrela kalea eta auzoa herritarrentzat erakargarriak izan daitezen. Alderdi Popularrean laguntzen edo diru laguntzen araudi bat eratzea proposatu nahi dugu. Txikizkako komertzioarentzat, pertsonentzako zerbitzu enpresentzat eta kalitatezko balioa eskaintzen duten ostalaritzako ekimenetarako. Laguntza hauek jasotzeko baldintza litzateke kalean egon daitezela. Gure herrian negozioak irekitzea nahi dugu. Horretarako, uste dugu zuzenena diru laguntza edo laguntza mota esartzea litzatekeela. Lehenengo kasuan alokairurako laguntzak. Proposatzen dugu udalak alokairuaren kostuaren 130 bere gain har dezala, hilean 400 euroraino edo urtean 4.800 euroraino. Bi, inbertsiorako laguntzak establezimendua irekitzeko egin den inbertsioaren 130 diruz lagundu dadila proposatzen dugu gehienez ere 5.000 euroraino establezimendua eta urte bakoitzeko. Laguntza portzentaje hauek gainera 140raino gehitu halko dira baldin eta establezimenduak betekizun hauetakoren bat betetzen badu. Getxolanek sektoreari zuzendutako 3 prestakuntza ekintzetan parte hartzea frogatzen badu, 5 puntu gehiago. Baldin eta udalerriko merkataria elkarteren batekin lotura duela frogatzen badu, 3 puntu gehiago. Eskaera egia Getxoko bizilaguna bada, urtebeteko antzinatasunarekin, 2 puntu gehiago. Eta 3. udaltasetatik salbuestea. Proposatzen dugu, zaborren eta estolden tasen 100 diru laguntzekin ordaintzea. Eta ez 140, orain dagoen bezala.
lehen 2 urteetan eta irekitzeko eta jarduera egiteko lizentzia beharrezkoa ez izatea. Horregatik guztiagatik, Popular Udal taldeak ondorengo erabaki proposamena aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko udaleko osoko bilkurak gobernu taldeari eskatzen dio, laguntzen edo diru laguntzen lerro bat presta dezala, udalerrian establezimendu berriak irekitzea sustatzeko. Ekimena udalbatzari aurkeztuko zaio, horrek honez desan, eta bigarrena mozio honen berri eman dadila, udal komunikabideen bidez. Zeharkako badokago aurkezteko. Ignacio hori eman, Irakurriko dut. Lehen puntua ordezkatzeko zeharkakoa, honela geratuko litzateke, osoko bilkurak udal gobernu taldeari alderdi eta dituekin lantaldea eratzea eskatzen dio. Lantalde honek herriko merkataritza eta ekonomia suspertzeko neurriak aztertu eta erabakiko ditu. Tartean, denda eta enpresa berriak sortzeko laguntzak edo diru laguntzak. Beraz alderdi popularri dagokio, ezetza edo baietza ematea EH Bildutik bideratutako proposamen hori? Sí, no tenemos ningún problema en aceptar la enmienda porque... Ez daukagu arazorik emendakina onartzeko gure helburua zelako eztabaidatzea eta jakitea zerbait egin nahi dugun horren inguruan eta ikusten dugu EH Bildu ere ados dagoela. Beraz, ados gaude. Alguien más? Zen gara, bai, Enrique Olaso. Bai, eskerrik asko arratsaldeon. Gu lehenengo baten pentsatzen genuen, zalantza genituen, alde batetik ikusten dugu komertzioaren arazoak ez dira konpontzen bakarrik diru laguntzak erabilita, baina orain EH Bilduk eta Partido Popularrak onartu duen emendakinarekin nik uste dut zabaldu egiten dela esparrua. Beste aldetik ikusten dugu baita proposamenean argudioan agertzen da laguntza hauek jasotzeko baldintza litzateke kalean egon daitezela. Kalean edo beste leku batzuetan, ze persona eta erakunde batzuk ez daukate diru nahikorik kalean jartzeko euren negozioa. Eta jarri behar dabe ez dakit beste leku baten, pisu baten edo dinot, eta kontu zibili behar da, baina ikusten dugu zabaldu egiten dela momentu honetan eta proposamen posibliak egon daitezke eta guk ere sinatuko genuke honelako gauza bat. Seguramente baiezkoa emango diogu, ezta? Beste norbaitek? Ibon Rodríguez? Bai, lehenengo eta bain, igual, eskertu inbarko dugu, oraingoan alderdi popularrak bere mozioan gehiago zehaztu duela eta are gehiago eskertu gure zeharkako onartu nahi izatea. Arrazoia dauka alderdi popularrak esaten duenean gobernua komertzioa bera datorrela detzon, gero eta lonja hutz gehiago ikusten dira, eta egia da bere garaian lonja hutzen inguruko azterketa bat edo politika batzuk horren inguruan itzien genuela, baina etzala ezer egikaritu. Logen errotazio altua ere ikusten da, eta hori ez da seinale ona, azken bian errotazio altua normalean esan nahi du negozio batzuen porrota, eta horregatik aldatzen da asko. Eta lantaldea iruditzen zaigu oso bide ona, diru laguntzak izan daitezke bide bat, baina ez dugu uste guk diru laguntzak soilik izan daitezkelako bidea, baina ez duguna uste da ere askotan autosatisfakzioan gera gaitezkela eta gobernu taldearen kontuak hortik ikusten ditugu. Ez da analizi asko egiten dira, planifikazioak, zalapartandiarekin, Getxoren etorkizuna wellness sektorean omen dago, turismoan eta horrelako gauzak entzuten ditugu, baina komertzioa gero eta gutxiago, etortzen zaizkigu gero eta frankizia gehiago,
alboko herrietan zabaltzen dituzte merkatalgune erraldoiak, Eusko Alderdi Jeltzalearen babesarekin eta alkatearen isiltasunarekin, eta zentsu horretan horren aurrean zerbait egin behar dugu. Eta pentsatzen dugu guztioi dagokigun zerbait dela, orduan horregatik esaten dugu, eskatzen dugu alderdi guztien artean eratutako lantalde bat izan beharko dela, eta adituak ere entzun behar ditugula. Baina zalantzarik gabe zerbait egin behar. Ez da bakarrik komertzioa galduin dela, baita ere getxon komertzioa eta sozioekonomiak sortzen dituen lanpostuak ere behera doazela. Beraz horri aurre egin behar diogu. Eskerrik asko. Inazio Uriarte, barkatu. Arratsaldeon berriro, alkatea bena, eskerrik asko. Bueno, vamos a sacar provecho de esta moción. Mozioa aprobetxatuko dugu, ikusiko dugu. Baina abstenituko dugu, ez dugu alde egingo. Baina osoko bilkurari eskertzen diogu prest dagoelako tokiko merkataritza sustatzeko eta babesteko eta hori aprobetxatuko dugu. Gauza bat besterik ez dut esango, zehaztuko ditut datuak. Ematen direnean Eusko Jaurlaritzaren hiriguneren datuak, bai azken 4 urteotan merkataritza murriztu eginda. 104.000 biztanle bakoitzeko, hau da, 1.000 biztanle bakoitzeko tasa 104 murriztu da. Murriztu eginda, behera egin du, baina egoera oso latza izan da, eta horregatik ez da hain larria. Badakit beherakada egon dela, baina ez da hain larria. Beraz, datuak zehatz eman behar dira. Ostalaritzaren kasuan, aitzitik, gora egin duela, azpimarra dezakegu. 2017an, 931 merkataritza saltoki genituen. Eta hori da zehaztu behar dugun datu bat. Erabaki proposamenei dagokienez, aurrekoi dagokienez zehazki, esan beharra dago, alokairuari dagozkion laguntzen kasuan, orain lonjak aipatu ditugu, gogo eta teknikoak aipatu ditugu, eta horri dagokionez, esaten da neurri hori aurre ikusi dela. Baina ez dakigu zein izango den, bata edo bestea horretarako bilaketa bat egin behar dugu eta zentzua dauka osoko bilkuran proposatzen dena. Eta nik eskertzen dut, segurtasuna ematen didalako horrelako gauzak kudeatzeko, agian ez da neurri zehatza, baina hori da neurrietako bat. Ez da erabaki egokiena denik, baina aurre ikusten da. Ez dakigu beste bat aurkituko dugun, baina hor dago. Eta gobernu taldeko kide gisa ezin dute esan zein egikarituko den, agian teknikoki ez delako egokiena, eta teknikoki egokiena ez bada, izango da beste bat dagoelako onena dela. Agian ez dira horiek aurrera aterako, baina eskertzen da. Eta hori hartuko dugu oinarritzat batez ere, osoko bilkuran komunion gehiago dagoenean, edo batasun gehiago dagoenean. Eusko Jaurlaritza aipatu da. Eta Eusko Jaurlaritzaren datuak hor daude. Eta guk horiek edatzen ditugu, deialdia odatzen dugu Eusko Jaurlaritzaren merkataritzak berritzeko laguntzen deialdiari. Eta horiek ematen dira barneko birgaitzeak egiteko eta tokiko irudia hobetzeko. Horrez gain beste batzuk egiten dira arkitektura esiak eliminatzeko eta horrela mugikortasun murriztua duten pertsonen sarbidea eta irisgarritasuna hobetzeko. Udaltasei dagokienez, jasota ditugu, 150%koak eta hori ematen da Zaborren eta Estolderiaren kasuan, eta pres gaude hori berrikusteko eta eguneratzeko. Bai, noski. Ez dakit 100koa hainbeste igoko genukeenik, ez dakigu zeintzuk diren jabardurak, batzuk kanpo geratuko ziren, beste batzuk mantenduko ziren, baina pres gaude eta deituko zaituztegu hori berrikusteko. Izan ere, uste dugu lerro horretatik jardun behar dugula. Gero diru laguntzei dagokienez, jakingo duzuen bezala, zuzeneko diru laguntzak daude, Serifalariz eta Getxo moda diru laguntzak daude, baina beste batzuk daude aurre ikusita. Beste batzuk egon daitezke, eta horiek lotuta egon daitezke merkatarien elkartearekin, Getxo enpresarekin, edo merkatuarekin, badakizuelako
Algortako udal merkatuarekin ari garela lanean eta gutxi barru itxita dagoen erabaki proposamena ekarriko dugula. Lan handia egin dute, laguntza ematen ari gara, hori berriro antolatzeko, bideragarria izan dadin, eta babesa ematen da getxolanetik, jakin dezazuen. Eta horretarako teknikari espezifiko bat dago lanean, eta emaitzak onak dira. Ikusiko dugu orain horretarako bultzada berezia ematen den. Eta euren kabuz lan egiten jarraitzen duten, eta bermeekin aurre egiten dioten aurre daukaten erronkari, eta hainbeste urtez borrokatu duten erronkari. Lehiaketaren bidez ematen ditugu diru laguntza horiek, eta aurten adibidez, eta bakarrik elkartei buruzari naiz, gehiago daudelako, Getxo enpresa daukagu hemen, 35.000 euro. Argazki gana, Saborea, Getxo, horiek dira diru laguntza izandakoak. Black Friday 15.000. Dinamizazioko gabonetako diru laguntza, erakusleioen diru laguntza, 34.000 euro, eta diru laguntza nahikotxo eman zaizkiek saltoki horiei, eta ekimen horiei, eta horrez gain daukagu Getxo moda, eta bertan inbertitu dira 40.000 euro. Eta gabonetako argiztapena aurten udalak kudeatu du, eta ez eurek. Algortako dendak lehiaketaren bidez, ere bai, beste elkarte bat da, eta 18.000 euro baino gehiago jaso dituzte. Sentsibilizazio kanpaina herrian erosteko 14.000 euro inguru. Deskubri gana kanpainan ere, dirua inbertitu da, Black Friday esan dut, egun berean bakoitzak bere gauzak antolatzen ditu, eta bere erara, eta 2.000 euro eman da horretarako. Gabonetarako beste ekimen batzuetan, beste 4.000 euro gastatu dira. Eta labur bilduz esan nahi dudana da, eskertzen dudala benetan osoko bilkura prest egotea horrekin lan egiteko, eta konfirmatzen da horrelako ekintzak babestu nahi ditugula. Merkataritza, hain zuzen ere tokiko merkataritza sustatzeko. Zehaztutako eta azkenean esarritako neurriak ez dira berberak, batzuetan ezin ditugulako gure gain hartu, eta horregatik abstenituko gara, baina nik uste dut indartsuagoa dela eta baliotsuagoa dela proposamena egin duen taldearentzat, baita aldaketa egin duen taldearentzat, oso positiboa da, esan bezala gobernuak onartzen duela, eta ados dagoela asmo honekin, eta pres gaude hori aberasteko. Eta denok batera kudeatuko dugu, gobernu taldetik egingo dugu, baina zuek dituzuen ideiak hartuko ditugu kontuan, eta osoko bilkuraren adostasuna espero dugu lanean jarriko gara, eta egiten ari garen obrarekin jarraituko dugu. Mila esker. Norbaitek, Eduardo Andrade. Eskerrik asko alkate jauna. Boni Manuel, hemen dut agenda, noiz egiten dugu lantaldeko bilera. Esan duzunez denak ados gaudela merkataritza sustatzeko mailan, hemen dut agenda eta elkartuko gara. Eta ikusiko dugu, bale, hitza hartzen dizut, denok hartzen dizugu hitza. Egia esan, ideia hori zen, ea osoko bilkurak borondatea ote zuen merkatariei laguntzeko. Ez bakarrik laguntzeko aipatu dituzun horiek guztiak edo udalak edo jaurlaritzak sustatzen dituenak, merkatarien dinamizaziorako asko egiten dira, zuk hainbat aipatu dituzu, ez agian behar diren beste, lehenago aipatu dizut aurrekontuen esekuzioan, sustapen ekonomikoan aurreikusita dagoen horretan soilik eginda eguneko 27ko gastua, eta beraz pentsa oraindik ze bide dagoen merkataritzan den aldeko ekimenak egiteko. Guri okurritu zitzaigun, zenbait gai proposatzea, alokairuaren laguntzak adibidez existitzen dire jadanik, gustatzen zaitezuk esatea bideragarri ikusten duzuela esatea, eta agian kopuru horiekin beste batzuekin, baina ideia ona da, guk nahi duguna da merkatariak etortzea, merkatari batek edo pertsona batek negozio bat irekin nahi baldin badugu gure inguruan,
Berangora joan ordez, esan dezala, getxon laguntza gehiago ematen dizkiate, eta getxora joan gona. Historita sustatu nahi dukuna, dei egitean arabetori guztiei, eta urrengo hilabeteetan behintzat, jendea getxora etortzea, eta ez inguruko udalerrietarako. Hori gertatzen ari baita, besteetara jotzen dutela, gure tasak oso altuak direlako. Eta posgarria iruditzen zait horretan bat etortzea, edo saiatu behar dugula, behintzat, merkataritza sustatzen gure kaleetan. Inbertsiorako laguntzetan, jaurlaritzak ematen ditu laguntza horiek jadanik existitzen direnentzat modernizazioa, ekipamenduen erosketa, baina lehenago Portugaleten onartu zen araudi bat honi buruzkoa. Inbertsioa irekiera berrietarako, bai, sortzeko espazio berriak inbertitu nahi duen horrek, etekin bat izan dezan, men eginda Portugaleten egin baino lehen, aukera horian eman ezkero, ara joango liratekelako. Zuk aipatzen zenuten ez izatea kalean bertan zuzenean, gure alderdiak pentsatzen du benetan kalean izan beharko lukela, horrek ematen baitio bizitza herriari, ez laugarren solairuko bulego batek, horrek ez dio bizitza ematen. Horregatik esaten genuen, kalean bertan izatea, baina, sortuko dugun mai horretan, urrengo astean bertan sortuko dugun horretan, gaia jorratu ahal izango dugun. Eta tasei dagokionez, bada laguntza bat sortu zena, guk beti esan dugu lehen bi urteetan laguntza bat emun behar dela, eta esentzio erabateko eman behar da, ezeuneko 50-koa, zabortasak eta oso altuak dira, eta horrek komertzioari laguntzen dio. Zuk esaten badiazu getxoan urrengo urtean 3.000 euro ordaintzetik gutxiago ordainduko duela, edo ez duela ordainduko lehen bi urteetan, edo lehenengo urtean ez duela ordainduko, ez dezala ordaindu, eta horrek, egingo du enpresa gizon batek, esatea, getxora joango naizan gutxiago ordaindu duelako, edo adibidez irekiera lizentziak, bakarrik lortu dituzue 98.000 euro, hori ez da dirua udal honentzat, hori kendu daitekea egian, zuzenean, baina, mai horretan hitz egingo dugu horri buruz, eta posten naiz adostasuna egoteagatik gai honen inguruan, osoko bilkuran. Arratsaldean berriz denei, guri ideia interesgarria iruditzen zaigu, denon artean egin behar dugu lan, Bilduren transazionalarekin asko betzen da, aukera ematen zaielako beste alderdiei parte hartzeko eta gure ondarralea esartzeko hemen zehazki, baina aldi berean oso arduradunak edo erantzukizunez betekoak izan behar dugu, eta ezin ditugu sortu, diru laguntza hildoak sortu, lehen mailako eta bigarren mailako merkatari eta merkataritza ereduak sortuz. Lehendik zeudenei ez lagunduz eta berriei laguntza bereziak emanez. Aukera emango badiegu, diru publikoa eskuratzeko merkataritza batzuei, agian horrela izango dituzte merkatari edo komertzio zaharren bezeroak kaptatzeko, eta horrela merkatari zaharrek itxi behar izango dute atea. Eta gero oso garrantzitsua da, neurtzea errenta edo CPFZ izango duten komertzio bat ireki behar duten, norbaitek ireki nahi balin badu hemen oso PFZ altua, oso errenta altua daukana barkatu, orduan zergatik emango diogu, multinazional bati zergatik eman beharko diogu, eta zergatik jo beharko du diru laguntza horretara berdin alderatuta hainbeste laguntza edo erraztasun ez duen pertsona batekin. Gero garrantzitsua litzateke ere ikustea, honelako laguntzak ematerakoan, ekintza berri hori egin nahi den lokalaren balio katastrala zein den ikustea, ez baita gauza bera 300 metro kuadro edo 100 edo 300, eta hori ere kontuan izan behar dugu. Hori guzti alde batera utzita, laguntza hori guztiak ematerakoan, kontuan izan beharko genukeren nolabait, kontuen izan beharko genituzke, beste merkatari batzuek egin elko lituzketen reklamazioak, eta horregatik lasaitasunez jardun behar dugu, ondo aztartu egiten ditugun urratsak eta garbi izanik egiten duguna utxik ez egiteko eta gure merkatariei kalterik ez eragiteko, jadanik hemen
daudenei eta bereziki bidezkoak izan laguntza horiek ematerakoan ezin baitzaizkio edozeini eta edonola eman. Dena ondo pentsatua egon behar dago, horregatik EH Bilduk hobetu egin duen proposamen hau aldeko botoarekin aterako gara. Sí. Ibon Rodríguez. Ignacio, ez duela gure proposamena ulertu, baina gero ikusi du bapatean maila eratu indala ja, eta zuzenan ari garaia berzenolako diru laguntzak eta zenolako baldintzak jarri behar dizkiogu. Guretzako garrantzitsua da, egia da, garrantzitsua da kalean dauden konbertsioak eratzea, Alderdi Popularrak esan duen bezalaze, horrek ere bizitza ematen diolako herriari, baina baita ere garrantzitsua da, pentsatea ez nolako edonolako komertzioak eta ez edonolako baldintzetan. Baina garrantzitsua da herri honen sozioekonomia osoari bueltatzo bat emateko. Ze 2015ko Getxolanek egin zuen azken txostenean, eta datu hauek daude udal webean, beraz txarto badaude neri ez bota errua, okerrez banago Getxoko barne produktu gordina biztanleko 19.000 euro tapikun inguruan dago Bizkaikoa eta Euskadikoa oso urrun. Aldiz, biztanleko Getxoko errenta goitirago. Beraz hor badago zereginik. Eta, Ignacio, ezkenik lehen entzun zaitut, eta, guk ez dugu planteatu gobernu taldeak egiten dituen neurriei babesa emoteko. Ez dugu hori esan. Esan dugu guztion artean, eta gure proposamena da lantaldea eratzea guztion artean eta guztion artean egitea. Horrek ez du esan nahi zeuek proposatzen dituzuen gauza guztia kontzak emango ditugunik. Baiza guztion artean, aztertuko ditugula guztion proposamenak. Karo, ez que zuri entzunda ematen zuen, ze ondo, hauek etortzen dira ona, eta baietza emango digute, eta gero etorriko zara beste pleno batean, esateko, nik zuek esan zenuten eta nik proposatzen duena, ez jauna, lantaldea eratu. Era dezagun lantaldea, eratu dezagun, eta jun gaitezke apurka. Kontua ez da zeuen proposamenak babestu. Agian batzuk izango dira onak, eta beste batzuk ezain onak, eta beste batzuk txarrak. Baizik eta guztion artean arazoari aurre egitea. Eskerrik asko. Ignacio Iriarte. Bueno, ya empezamos a ser un poco tibio. Bueno, hasi gara nolabait tenplatzen. Guk abstentzioa azalduko dugu, esan dut zergatik, eta nik esan dut pozik nagoela benetan. Bateratzea dagoelako, merkataritza sustatzeko, eta ematen du proposamenak inalko direla, eta lan egin alko direla, aurrera aterako direlako, eta idei aurrekin geratzen naiz. Jakina, dituekin lan egitea, hori egunero. Funtzionario asko ditugu horretan diardutenak, eta kalitate eta ezagutza maila gorenarekin. Aditu oso onak arlo horretan. Badira ere Eusko Jaurlaritzan funtzionario egokiak eta beraiekin diardugu lanean, eta foru aldundian, eta elkarteetan, eta merkatariek eurek, beraiek dira adituenak, eta horiekin guztiekin egiten dugu lan egunero. Ni nago egunero arlo horretan, baina taldea bai, eta nik presente dut hori egunero. Beraz, proposatuko ditugun neurriak bermatuta daude, alde horretatik, edo pertsona horien bermea dute. Eta berriz diot, postik nago, hemen zehaztu den sentsibilitate hori, hemen elkarlanean jarduteko oso ondo iruditzen zaidala, eta nolabait azpian datzan sentsibilitate horrek bermeak ematen dizkit, edo gogoak ematen dizkit, proposamenak egiteko eta lantzeko eta adosteko. Eta seguru nago, proposamen zehatzak etortzen direnean, ulertuko direla ongi, edo behar bezala, edo behintzat jarrera egoki bat izango dela, gogo hori egongo delako, proposamen horiek sustatzeko, eta ez dela bakarrik esaten hitzez, baizik eta zehaztuko direla naiz eta bainak, zalantzak eta alakoak izan. Pentsatzen dut, babestuko direla, ez baietz esan berdelako besterik gabe, baizik eta benetan sustatu behar direlako, naiz eta egunean ez etorri proposamen guztiekin. Eta ideia horrekin geratuko naiz, gero proposamen zehatzak ekartzean, helduko dira ezezkoak, abstentzioak eta baiezkoak. Eta orduan gogoratuko dut, eta nik hori baino ez diat primeran ulertu dut esan didazuna. Eske ikusten zaitut prebentzio handiz etor daitekenarekin.
nik ezaitu dala ulertu eta barkatuko didazu, baina igual nire zalantzak argitzeko bi galdera oso zuzenak egingo dizkizut eta erantzuteko erreza da, bai ala ez, bakarrira hori. Lehenengo galdera da, mozio aurrera ateatzen baldin bada zu guri deitu beharrean, edo peperi deitu beharrean, edo beste edon hori deitu beharrean, lantaldea deitu eta eratuko duzu? Galdera zuzena, erantzuna bai ala ez. Bigarren galdera, zuek eskatzen duzue zuen proposamenarako laguntza. Galdera da, onartuko duzue eta entzungo dituzue oposizioako alderdiok agian lantalde horretan egonda, edo agian ez, hori zegoen esku egongo da, egiten ditugun proposamenak ala horiek aldez aurretik baztertuko ditugu. Zekaro, hemen ematen du komertzioarekin bakarrik zuek ari zaretela, bestea pasatzen gara noizbehinka hortik, eta izaten dugu burutazioren bat, eta alderdi popularrekoak ezagute aurkeztuko dugu hau, eta gu zeharkakoa, no tenemos otra cosa que hacer, ez jauna, galdera oso zehatzak. Mozio aurrera ateatzen bada lantaldea eratuko duzu, bai ala ez. Laguntza edo babesa eskatzeaz aparte, beste hon proposamenak entzuteko, aztertzeko eta ez lehen pausu batean baztertzeko prest zaude, bai ala ez. Galdera errazak. Ignacio Uriarte. Arratsalde Merriro, empiezo por la última. Si es que algún... Bukaeratik hasiko naiz. Zuek egin dituzten asko jadanik kontuan izan ditugu. Eta lonja utxen arloarekin ari gara, eta alderdi popularrekoekin ere apuntatzen ditugu, eta batzuk pixkanaka kokatzen ditugu. Aurten babestutako batzuk hemen osoko bileran ateratakoak dira. Alderdi popularrak, egiten ditu urtean, merkataritza taldeek aurkezten dituzte, eta diru laguntzak jaso izan dituzte. Orain berri buruzari dira eta horri ere eskainiko diegu. Eta orduan, adituen eta alderdi politikoen lantaldea, hori berazkoa da. Baina, agian zuk duzun ideia eta nik dudana, agian ez datoz bat, baina nik egunero lan egiten dut adituekin, ez du katuko badiren edo ez diren, eta bai hemengo funtzionarioak, bai beste instituzio batzuetakoak, bai merkatariak, bai merkatalgunetan edo komertzioetan dauden emakumeak, askotan eurak bakarrik, nola zehazten da hori guztia, hor debateetan luzatu gaitezke, eta horrek agian galel bide horiek eragingo dute soluziorik eta ondoriorik ez egotea, eta beraz pozik nago borondate hau egoteagatik, eta ulertzen dut borondatea dagoela neurriak hobetzeko. Ez bakarrik ideia onak izateko eta hor geratu daitezen, ez, badaude ideia onak eta borondateare badago, eta hori guztiak iritsiko dira gure udalerriko komertzioetara, lanbiderekin adibidez sustatzen ari garenak 420.000 euro kontratazioa sustatzeko. Horiek neurri zehatzak dira eta gobernuak urtero jartzen ditu, dirua jartzen du aholkularitza, jartzen du trebakuntza, lekuak jartzen ditu. Zuk galdetzen didazu, gai gehiago gehituko dira? Bai, argi dago gu, adi gaude hori guzti entzuteko, eta pozik nago benetan, postekoa da, oposizioko alderdi asko egotea, adostasun nabarmena egotea gai horretan, eta nik interpretatzen dut, eta hala ikusten da, hori argi dagoela, neurri zehatzetatik arago. 2 minutua gainditu eta ditugu, eta nahi batzue gero zerbait hartu bien artean, eta konpontzen zaeten ja betirako, bai, Enrique Olaso, ze bestela, ez du... Arratsaldean, Ibon, nik zure galdera ulertzen dut, baiezkoa ematen diot, eta bakarrik eskatu nahi diet, berak proposamena oso argia da. Proposamena da lantalde bat osatzea. Eta gure konpromisoa badago horretarako, eta bai eskatzen diogu talde guztiei ere parte hartzeko honetan, gobernuan daudenei eta gobernuan ez daudenei. Eta gutxitan heltzen gara akordioetara, hau izan daiteke bat, az dezagon, agenda hartu eta lehen berak esan du, agenda hartu eta egun bat jar dezagon. Hori ze da, hori ze besterik ez da. Santiago Sainz. Ya básicamente por...
Bai, nik nolabait zehaztearen eta bukatzearen puntu honetan egindako hitzartzeak gogorarazi nahiko nuke. 2015an egindako proposamen ura esaten genuenean lonja hutsen errolda egitea, ikusten dut oraindik horretan ari zaretela lanean, espero dugu lantaldeak merkataritza landaldea ez atzeratzea egin beste, eta bukatu alizatea adibidez, hurrengo urteko uda baino lehen, eskerrik asko. Eskerrik asko, ez. 2018a izan behar da merkataritzaren urtea gure udalerrian eta hori denon artean egin behar dugu. Bueno, ikusi beharko dugu zer sortzen dugun, bilera pribatuak, ez pribatuak, normalen alitzateke denak elkartzea, ideia konpartitzea, batzuk garatzea, beste batzuk ez, denak jartzea mai gainean eta ikustea. Eta denon artean, bueno, ikusiko dugu, gero osoko bilkurera etorriko dira, eta, bueno, dena ez dugu konpartituko, argi dago osoko bilkurera etortzen den guztiarekin ez gatoz bat, baina helburua litzateke denon onurarako izango den zerbait sustatzea, bereziki enpresen mesederako izango dena, getxora etor daitezen enpresa horiek. Gu ez gaude beldurtuta bapatean enpresa handiak etortzearekin edo lokalak oso handiak izatea, bueno, milioidun bat etortzen baldin bada eta jende asko kontratatzen baldin badu, hori herriarentzat ona izango da, nik ez diot esango alde egiteko, bueno, 3.000 euro eman behar bazizkio, bueno, ez diot, inolako beldurrik lanak sortzen baldin baditu. Eta jadenik daudenei, ez esan, ezin ditugu aztu. Nik uste dut legealdi honetan aldatu dugula terrazen ordenantza, aukera izan dezaten esparru publikoan edo gune publikoan beraien gaiak asaltzeko, aurrekoan getxo den daun hartu genuen, babesten duena diputazioa edo foru aldundian ematen den hori, ekintza komertzial asko egiten da edo ez behar beste, baina bintzat dirua badago, getxo enpresa proposatzen dugu, algortako dendak horiek sustatzeko, eta hori beti sustatuko dugu. Daudenak beti indartu behar dira, baina gehiago nahi ditugu. Eta itxita dauden lonjak irekitzea. Eskerrik asko. Zengera, mozioaren alde, Alderdi Popularra, Ciudadanos, EH Bildu eta Gugetxo, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, onetsita geratzen da, mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 203. puntuan PP alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa, garbiketa zerbitzuen ordutegien inguruko informazioa. Susana Dekos, lea ditxa. Ya, pero bueno, no pasa nada, yo la leo. Nik berdin irakurriko dut. Arratsaldeon. Garbiketa zerbitzuen ordutegien inguruko informazioa. 2015ko urriaren 28ko osoko bilkuran udaltalde popularrak aurkeztutako mozio bat, Eusko Abertzaleak udaltaldearekin transakzionatua, honetxe zen familiei euren kaleko bide garbiketako zerbitzuaren gaineko informazioa emateari buruzkoa. Hauxe izan zen honetxitako testua, lehenengoa Getxoko udalak etengabeko bekuntza eta jasangarritasuneko planaren barruan, baldintza tekniko enpleguen barruan aurreikusitako 11. arloan 97 artikuluak, sartuko du udal webgunean bide garbiketako eta zaborbilketa zerbitzuen informazio xe argitaratu beharra kalezkaleko lantxandekin eta maiztasunarekin. Bigarrena, mozionen berri ematea udalaren edabideetan. 2 urte beranduago ikusten dugu gobernu taldeak ez duela hartutako konpromisoa bete. Izan ere, oraindik ez da inolako informaziorik ageri udalaren webunean garbiketa zerbitzuaren ordutegiei eta lantxandei buruz. Bestalde, udalerriko etxeetan ez dago informaziorik garbiketa zerbitzuko ordutegiei eta lantxandei buruz. Argi eta garbi dago gobernu taldeak gai honekin daukan utzikeria. Honekin eta gai gehiagorekin, tamalez. Horregatik guztiagatik, udaltalde popularrak honako erabaki proposamena aurkeztu nahi du.
Lehenengoa, udalbatzak gobernu taldeari eskatzen dio udalaren webgunean bide garbiketaren eta zabor bilketaren zerbitzuetako informazioa zehatz mehatz argitaratzeko, maiztasunarekin eta kalezkaleko lantxandekin. Bigarrena, udalbatzak gobernu taldeari eskatzen dio udalerriko etxe guztietan jartzeko bide garbiketaren eta zabor bilketaren zerbitzuetako informazioa, zehatz mehatz maiztasunarekin eta lantxandekin. Eta hirugarrena, mozio honen berri ematea udalaren hedabideetan. Eskerrik asko. Zuri, Joseba Arregi. Bueno, gai honetan, nik zerbitzu horiek hobetzeko taldean dugun espiritua mantentzea eskatzen dizut, lau pertsona gaude hemen presente, ez dugu gehitu, ez, dela izan da, ahaztu zaigu, niri neuri ere, baina beste hirurek ere, talde horretako kide direnek, ez dute beste inon proposatu inoiz. Beraz, bueno, bai konpromiso hartzen dut, dudarik gabe, eta konpromiso hori hartu dezakezu 2018-erako sartzeko, behintzat hasierako partea. Bigarren partea egia esan zuen proposamenean, ez dakit zehaztu ahalko duzue, eta ondo legokia egian, bueno, neurri hori behintzat hartzea. Badakizu eta konpartitu izan dugu, bueno, bekuntza plan hori adosteko etalik eta potentena izan dadin talde politiko guztiak, bueno, presente gauden ezkero denak eraman ditzagun proposamen zehatzak, gehitu daitezen, eta, bueno, hor ikusi beharko da hori nola antolatzen den da ze konpromiso hartzen diren. Beraz, guk uste dugu lantalde hori mantendu behar dela, kudeaketari dagokionez funtzionatzen ari delako, zenbait krisi ditu, baina, bueno, elkarrizketa bideratzen ari da, eta zerbitzuak hobetu ahal izango dira, besteak beste, eta hori ere, nik uste dut partekatutako helburua dela, eta horregatik abstenitu egingo gara konpromiso hori aurrera eramateko asmoarekin. Maite Arreiza. Beste behin, udalbatza honetan onartua izan zen mozio bat, gainera EAJaren transakzionalarekin, eta honetan ere eskatutakoa aurrera eramango zelaren konpromisoa bere horretan geratu da, ez? Deklarazio huts batean. Behintzat, esan dezakegu gobernua nahiko koherentziaz jokatzen duela, ez bai du ez oposizioaren eta ez euren proposamenak ere betetzen. Oraingo honetan, PP arrazoia dauka, udal webgunean bilketa zerbitzuari buruzko informazioa aurkitu dezakegu, baina ez dago ez ordea ordutegiaren inguruan. Ordutegia jakitea asko lagun dezake herritarren eta garbiketa zerbitzuaren arteko kolaborazioan eta lanak errazteko garaian. Baita herritarren arteko elkarbizitzan ere. Garrantzitsua da herritarre jakitea garbiketa zerbitzuaren ordutegia elkar laguntzeari eta gauzak errazteari begira. Gaur baiezko bozka emango diogu mozioari, hala ere uste dugu eskakizun hau forora eraman eta bertan eztabaidatu beharko zen gai badela. Eskerrik asko, ez den nobaitek, Enrico Laso, zure da hitza. Bai, eskerrik asko. Guk ere zentzuzko gauza dela deritzogu eta ondo dagoela, guztiz ados gaude, gardentasunaren aldeko proposamena da. Momentu honetan geratzen zaiz zalantza zuk ez duzu argitu, Joseba, segatik zuek aurreko baten onartutako gauza bat, ze arrazoiak egon diren, hau aurrera ez eramateko orain arte. Ze arrazoiren bat egon da, gustatuko litzaidake benetan jakitea. Eta baita gustatuko litzaidake ere, adostasun duten gauza hauek, etorkizunean gerota gehiago izatea, eta aurreratzeko bideak eroatea kudeaketa aldetik. Ze azkenean kudeatzaileak gobernuan daudena dira. Eta alde neurrian kudeatzeko arazoak badaude jakitea zeintzu diren arazo horiek. Baina ez geratzea irean, gauzak proposatu egiten dira,
zuek ere onartu egiten duzue proposamenaren alde agertzen zarie, baina gero airean geratzen da eta gauzak ez dira egiten. Litzateke ona izango oraingo honetan berriro aurreko mozioarekin edo honekin edo beste batekin gauza bera gertatzea, ez da? Horregatik eskatzen dut argitzea, zeintzu diren arrazoiak orain arte onartu zena ez egiteko, ez da? Joseba Arregi. Bueno, por mantener el espíritu de equipo. Talde espiritua mantentze aldera, eta ezakit foro honetan ala dagokidan. Motiboak, bueno, ziurrenik ahazte kontu bat da, taldean zehaztu ziren urte hasieran zein ziren ekintzak eta ekintza etzen jaso. Omisioan nire aldetik, dagokidan erantzukizuna hartzen dut, besteek ere esan zezaketen, beraiek ere taldean daudelako, zure alderdiko kide bat, besteak beste ere hor dago, beste gauza batzuk lehen etzi dira, beste gauza batzuk aurreratu dira, aurre ikusita etzeudenak, eta garrantzitsua baldin bada 2018-erako, zerrendako lehen bizikoa izango da, eta kitxo, ez dago bestelako argudiorik, nire aldetik behintzat. Susana, Dakost. Bueno, pues nada. Eskerrak eman nahi dizkizuet bildu eta guki, mozioa babesteagatik, eta Joseba banekien hori esango zein dela, bai aurreikusia nuen, eskertzen dizut ahaztea gogoratzea, eta hurrengo bileran bai gogoraraziko dut, hurrengo urtean gehitu dadin, bai, eskerrik asko. Beraz bozketara pasten gara, mozioaren alde, Alderdi Popularra, EH Bildu Ciudadanos eta Guketxo, abstentzioak, sozialistak eta jeltzaleak. Beraz, honetxita geratzen da, mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 204. puntura zuzen, guk udal taldeak aurkeztutako mozioa Madrilgo udalari babesa adieraztea, haren kontuen gaineko esku hartzea dela eta. Susana, Paula Mieba, te da nagoia. Eskerrik asko alkate jauna. El Ministerio de Hacienda... Ogasun Ministerioak urriaren 27an gutun bat bidali zion Madrilgo udalari, jakinarazteko ezin zuela honetzi udalak aurkeztutako ekonomia eta finantza plana, baldin eta ez bazuen gastu murrizketarik hartzen barruan. 228 milioi euro 2017an eta 243 milioi euro 2018an. Ministerioaren argudioa da Madrilgo udalak gastuaren arauaren kalkulo okerra erabili duela, baina Ministerioak beti erabiltzen duen prozedura bera erabili du udalak. Prozedura hori aurrekontuen egonkortasunaren eta finantza jasangarritasunaren lege organikoaren 12.1 artikuluan jasota dago. Madrilgo udalak 3 ekonomia eta finantza plana aurkeztu ditu, gastuaren araua urratzen denerako legeak azaltzen duen moduan. Gainera, Ministerioak eskatzen zuen erabilezintasun akordioak aplikatu ditu, 238 milioi euro ibilgatuz. Kapital ibilgetua hasiera batean bideratzen zitzaien inbertsioei aurre egiteko, udalak diruzaintzako gerakina kudeaketa onaren emaitza erabili du. Finantza aldetik jasangarrian eta guztiz legalak diren eta gastuaren arauan konputatzen ez duten inbertsio horiei aurre egiteko. Ogasun Ministerioaren eskumenen arabera, kapitala ibilgatzeko agindu daiteke, baina ezin daiteke exijitu inbertsio zehatzak egiteari usteko. Beste alde batetik, aurrekontuen egonkortasunaren eta finantzetako jasangarritasunaren 2/2002 lege organikoan esartzen den gastuaren arauak Europa mailan erabiltzen den interpretazio besteko interpretazio bat egin beharra dakar. Izan ere, Europar Batasunaren eremuan gastuaren araua administrazio publiko guztiei aplikatzen zaila, baina 2/2002 legean administrazio publikoetako bakoitzari aplikazio zehatz bat inposatzen dio, eta toki eremui ematen die estatu mailan hartutako konpromisoa betetzeko erantzukizuna, eta gainera, toki korporazioen autonomiaren kontra egiten du hori. 2017 urtearen hasieran, gobernuak konpromiso hartu zuen Espainiako udalerri eta probintzien federazioarekin, gastuaren araua berrikusteko udalen superabitarekin ez dadin izan hain murrizgarri. Horregatik, are harrigarriagoa da araudia aldatu beharrean Madrilgo udalaren kontuetan esku hartzea justifikatzen duen moduan interpretatzea erabaki duela. Horregatik guztiagatik, erabaki proposamena aurkezten dugu eztabaidatzeko eta osoko bilkuran onesteko. Bat, Getxoko udaleko osoko bilkurak elkartasuna adierazten dio Madrilgo udalari.
Mariano Rajoyren gobernuak haren kontuetan esku hartu zaren autonomiaren aurka egindako erasoaren aurrean. 2. Getxoko udala neurri honen kontra dago erabat, gehiegizkoa delako, justifikazio praktikorik ez duelako eta herritarren interesen aurkakoa delako. 3. Getxoko udaleko osoko bilkurak Mariano Rajoyren gobernuko ekonomia eta ogasun ministerioari exigitzen dio Madrilgo udalaren kontuen gaineko esku hartzea atzera bota dezala. Uste baitu, udalerri horretako tokiko gobernuak, ezarritako gehieneko gastua gaindituta, une oro bete dituela honelako egoerei dagozkien legezko bete beharrak, ministerioak berak agindutako metodologia kontuan izanik. Laugarrena, Getxoko udaleko osoko bilkurak salatzen du ekonomia ministerioak objetibotasun eta berdintasun esaz jokatzen duela, administrazio bakoitzaren kolore politikoaren arabera. Konparaziozko bidagabekeria da antzeko aurrekontu egoeran dauden ehunka udalerrien aldean, beraien aurka ez baita inolako neurririk hartu. 5. Getxoko udaleko osoko bilkurak publikoki aitortzen du Madrilgo udalak egiten duen kudeaketa ona, zor publikoa modu bikaina murrizteko eta superabita sortzeko gaitasunari dagokionez, zerbitzu publikoetako gastua eta inbertsio publikoa hobetu saldi berean. 6. Getxoko udaleko osoko bilkurak tokiko autonomia eta udalen finantza nahikotasuna aldarrikatzen ditu, Europako tokiko gutunak babestutako oinarrizko printzipioak diren aldetik. Eta 7. Getxoko udaleko osoko bilkurak diputatuen kongresuari eskatzen dio aurrekontuen egonkortasunaren eta finantza jasangarritasunaren 2/2012 lege organikoa eta Espainiako konstituzioaren 135 artikulua erreforma ditzala, gastuaren araua aldatzeko. Horrela, tokiko eta autonomietako korporazioek berankortasuna eta aurrekontuen egonkortasuna kontrolatzeko irizpideak betetzen baldin badituzte, superabita gizarte gastuan eta zerbitzu publikoetan berrinbertitu ahal izateko. Zor publikoaren kredituak ordaindu baino lehen, udala aurrekontuetan aurreikusitakoa zaratago. Bueno, bai. Irakurriko dut? Bai. Itzultzaile badaukate. Bueno, oin ikusten dut hor, EH Bildutik zeharkako osagarri hau proposatzen dugu, zeinek honako akordiorako puntu bat ordezkatuko lukeen. 7. puntua, Getxoko udalak gobernuari eskatzen dio beharrezko neurriak arditzala aurrekontu egonkortasuna eta jasangarritasun finantzieroaren legea indargabetzeko ahalik eta lasterren. Lege hau udalen autonomia eta euskal autogobernuaren kontrakoa da. Guk etxori dagokio, EH Bilduren proposamena onartzea ala ez? Aceptamos la propuesta de EH Bildu, sí. Jarraitzen dugu eztabaidarekin, beraz, beste norbaitek hitza hartu nahi baldin badu. Bai, Santiago Sainz. Guk aurka bozkatuko dugu, eta horrez gain esan nahi dugu ahora Madrideko gobernuak lehenengo egunetik bilatu duela Ogasun Ministerioaren aurka agertzea eta konstituzioaren aurka agertu da. Baita aurrekontuaren egonkortasunaren legearen aurka, eta horren helburua izan da aurkakotza ideologikoa egitea ministerioaren aurrean. Baina horren ondoriz murrizketa larria jasango dute Madrilgo herritar guztiek, baina ez da ideologia bakarrik izan, baizik eta gaitasunik
esa izan da arrazoia Madrilgo herritarrei honelako egoeran jarri dituena. 2016ko apirilean, ahora Madrideko gobernuak inbertsio gutxi egin zituen 27%. Ez zituzten egikaritu hezkuntzako eskola bat ere, ez zituzten egikaritu aurrekontuan jasotako liburutegiak, ez zituzten kultura zentroak egikaritu, laburbilduz ez zuten ezer egin, kontadorea zeron zegoen, eta oposizioko funtzionarioek gogorarazi zuten Madrilen historian ez zegoelako horrelako aurrekaririk, izan ere PSOEko eta PPko gobernuak egonda ziren Madrilen, eta esan zuten ezelako horrelako egoerarik eman iraganean. Esan zuten eraginkortasuna oso murriztua zela eta harrigarria da Podemosentzat ere bai. Gobernu taldeak dirutza xahutzen du abenduko azken egunetan eta inbertsioen 60% baino gehiago abenduan egiten da. Hilabete bakarrean nola egiten duzue zuek? Gizarte gastua handitzen? Ez. Ahora Madridek ez du sentimo bat ere handitu gizarte zerbitzuetan egiten duen gastua. Ez dute aur eskolarik eraiki, ez da adinekoentzako zentrorik ere. Superabita aipatzen du askotan Podemosek, baina hori ez dago aurrekontuetan jasota, eta horrek erakusten du aurrekontua ez dela egikaritu, baina zer nahi dute garrantzitsua da herritarrek jakitea, gobernatzaile hauen ideia bakarra izan zela, zifra horiek makilatzea eta irudikatzea ez zirela hain gobernatzaile txarrak. Hori guztia egin duten naiz eta osoko bilkuran onartuta ez egon eta hauteskunde programan jasota ez egon arren. Izan ere, 2016ko azken egunetan, ahora Madrilek eraikinak eta lurzorua erosi zituen €1.000.000 eta hori ez egoela aurrekontuan jasota. Eta zer esango ote zuten beldurpean egin zuten hori guztia. Horrez gain, gastatu gabeko funtsak baliatu zituzten adibidez larrialdietarako edo premia handiko laguntzak eta txirotasun energetikoa murriztera bideratutako laguntzak erabili zituzten. Baina hori 3 eta 5 egun bitartean heldu beharko litzateke eta 11 hilabeteko epea behar da hori lortzeko, baina ekonomia zinegotziaren kapritxoa izan zen handiena, palasete bat erosi zuen eta hori ez zegoen aurrekontuan jasota. Izan ere, hori gertatu zen abenduaren 28an. Eta €4.000.000 gastatu ziren horretan. 3 egun beranduago, ez luke gastuaren araua urratuko eta erosketaren helburu bakarra zen inbertsio zifrak makilatzea eta ogasun ministerioaren erreakzioa zorraraztea. Bitxikeria bat da, baina esan beharra dago presioa asko altuagoa izan zela erostean negoziazioan baino eta erosketa hori itxi zen 2 egunetan. Eta idealista webunen agertzen zen adibide bat hartu zen erreferentziatzat. Izan ere, onuradun bakarra izan zen, Podemosen sigilloarekin, Blaston izan zen. Fondos buitre deritxo zuen hori. Eta hemen erakusten dut, hau zera eskritura publikoa, hemen txedago froga. Horrez gain, ahora Madrilek unilateral, alda bakarreko erabaki baten bidez erabaki zuen palasete hori erostea eta dirutza gastatu zuen. Horretan, funts buitre horietako bat erabiliz. Biktimak ez dira ahora Madrileko ordezkariak baizik eta Madrilgo herritarrak. Finantza planak dira eta doitzeko planak dira eta ogasun ministerioak behartzen du Madrilgo gobernua hori egitera gastua gainditzeagatik eta gastua behar bezala ez egikaritzeagatik. Argitu beharra dago Madrilgo gobernuak 3 aurkeztu dituela eta zentzurik ez zutela. Ez dute konpromisoa hartu araua betetzeko eta hori da udalek daukaten konpromisoa egoera honetan. Eta egiten duena da ogasunari ohartaraztea, ez zuela bakarrik gastua doitu gabe utziko, baizik eta kreditu gehigarriak doituko zituela eta hori guztia ministerioaren erreakzioa zorrarazteko. Udalerri batzuek ez dute araua betetzen, baina Madrilgo gobernuak desafiatu egin du ministerioa. Hala ere, faltsutasun hauek ez dira bakarrak. Ahora Madrilek orain dela gutxi esan zuen zorra amortizatzea aurretiaz lotxagarria zela, eta hori da esaten duten gauza bakarra ondo kudeatzen dutela esaltzeko, baina horrek ez dauka zentzurik, amortizazio hori egin dute, zorra murrizteko
planean jasota zegoelako. Ana, botellak ogasun ministerioarekin sinatutako gauza bat da, Montororen legea betetzeko, eta beraz PPko gobernuak egin zuen hori. Eta esan beharra dago, oraingo gobernuak ez dakiela ondo kudeatzen eta erritmoa jaitsi du zorraren amortizazioari dagokionez, eta hori hemengo grafikoan agertzen da. Eta beherakada bat nabari daiteke 2013, 2014, 2015, eta orduan 2015ean heldu zen topera, eta orain murrizten ari da, eta euren planteamendua jartzen ari dira zalantzan. Baina Unidos Podemosek sare sozialetan kanpaina birala egin du, eta autoritate fiskal independentearen jarduketa aldatzeko eskatu dute, eta Ciudadanosek hori defendatzen du, baina Podemosek ez du zerbait esaten. Nahi dituzu urrengo 2 minutuak agortu? Hori da, bai. Vale. ¿Dónde está? Sí. Baina Unidos Podemosek ez du esaten kanpainan iret horrek proposatzen duela neurriak hartzea Madrilgo gobernuaren aurka, ez duelako gastu araua betetzen eta finantza ekonomi plan bat ez daukalako indarrean. Iredek esaten du gastu araua aldatu behar dela, baina ordura arte legeak eta arauak bete behar direla, eta hori gure planteamenduarekin, hau da, Ciudadanosen planteamenduarekin bat dator. Garrantzitsuena eta azkenik da ideologia jartzen dela hiriaren antolamenduaren aurrean, eta horrek ondorio kaltegarriak dituela. Lehen, aipatu dugu ideologia etako eskumenik eta gaitasunik eza, baina orain ezagutzen zaituztegu eta kezkatzen gaitu gehiago. Lehenengoak, bigarrengoak baino. Ahora, Madrilek erronka bat aurkeztu dio Montorori murrizteko, eta iaz bezala inbertsioen 60% egin zen lurzoruetan eta eraikinetan eta ez gastu sozialean. Ez dira haurreskolak eraiki, ez da nagusientzako zentroak ere. Baina orain urtebete pasa da, eta kontadorea zeron jarraitzen du, naiz eta Madrilen kontuak orain arte interbenitu ez diren. Orain, 0 eskola daude eraikitzen, eta adinekoen zentroi dagokienez ez dira bat ere egin. 0 zentro kultural, ez da ideologia, da gaitasunik eza, eta adibide bezala, hemen ditut partida batzuk, eta hemen ikus daiteke La Colinako aurreskola gaitzeko obrak ez da ezer egin. Concordia 15 eraikina, musika eskola birgaitzeko obrak, 1.000.000 baino gehiago ez da ezer egin. Alberto Aguilera eraikina obrak gaitzeko 500.000 euro ez da ezer egin. Baina eske gandituta zenko denbora soberan, Vale? Bai. Barkatu. Oia, azkenean salto egin du ja katxarroa, bera. Ibon Rodríguez, zurea da hitza, bai. Bai, egia esateko, pentsatuta neukan guk taldei esatea, mozioarekin ados gaudela, baina agian madrileño egia geratu zaizuela, baina Santiago entzunda gero, osea, utzi zaituzta la altura al barro, más o menos. Egunaz begiatzen, Carmen Amendi zegoen, ala ez, edo Santiago ez daki Montororen taldean eskaini dizuten zerbait, edo Madria zoazoan orain zinegotzi izatera, baina, bueno. Bai, madrileño egia, funtsean ados gaude, eta agian lora gehiegi bota diozue zue buruari, baina, bueno, funtsean ados gaude, ezta? Kanpotik ikusita, hainbat zehaztasun, Santiago botaituen horren beste zehaztasunik izan gabe, ba, ematen du Madrien udala ondo egiten ari dela, eta ematen du Montoro, hoi denez berean, trampak egiten dituela. Trampak egiten ditu batez be, estatuaren tresnak erabiltzen dituela bere interes partidisten menpe jartzeko, eta orain Madrien ikusten ari gara, aurretik edo arestian Katalunian ikusi duguna. Baina Madriletik aratago ezin dugu katu, lei orgánica de estabilidad presupuestaria y sostenibilidad financiera delakoa txarra dela. Baina txarra da Madrilerako, Euskal Herriarako, udal guztietarako eta jendearentzako. Euskal Herriaren kasuan, lege honek, autonomiak edo Nafarroak foru komunitateak dituzten eskumenak murriztu egiten ditu. Lege zentralista denez. Oso zentralista behitu zen olako eztabaida izan dugun hemen. Bapatean getxo desagertua eta Madrien inguruan aritu gara denok. Orduan, horretan txarra da. Eta horretan
gauza berdina gertatzen zaigu hemen. Batzuk esango diguzue agian, hemen ez dela berdina, foru aldundiak egiten dutelako kontrolana, baina foru aldundiak azkenean egiten duena da polizilana, baina polizi horretara aginduak ematen dizkiona Montoro dela. Eta txarra da udalentzat injustua dalako. Esan bezala, udalek ezin dute defizita izan. Aldiz, gobernuak edo autonomia elkargoak izan dezakete defizita. Udalek sortzen duten superabita erabili behar dute banketzei ordaintzeko. Ez dakigu zergaitik. Funtsean, legea zentralismo hutsa da, udal autonomia murrizten duela, eta udalei egiteko almenak kentzen dizkiena. Madrilek erabakitzen du zer egin eta zer ez egin. Eta esan dezakegu be legea, beren itxura teknikoaren azpian, guztiz ideologikoa dela, eta atzerako ja. Legeak ukatu egiten die udalei adibidez herritarren alde zerbitzu berriak ezartzea. Ukatu egiten die, adibidez, behar diren beharrezko langilea kontratatzea, eta hau ez da kasualitatea, ze honen ondorioz, ze gertatzen da, zerbitzu publikoen azpikontratazioa edo zerbitzu publikoen privatizazio eskutua areagotzen dela. Lege hau esan bezala banketzen alde eginda dago, eta horregatik guztiagatik txarra da jendearentzat. Udal erakundeak eta roar erakundeak elite eta banketzen zerbitzura jartzen dituelako. Inbertsio publiko eta soziala oztopatzen duelako, udal autonomia murrizten duelako, eta horbien dauden erakundeek jartzen zaizkien beharrak ezaizkiolako jartzen. Adibidez, estatuari esan bezala, oreka mantentzaren beharra bakarrik udalek daukate. Ez dauka ez estatua, ez daukate ez da ere elkargo autonomoak. Baina lege hau funtsean PP da. Osea, PP da, atzerakoia, eliten zerbitzuan esan eginikoa, eta onartu inbar dugu, guk pixkat sinikoa ikusten dugu. Sinikoa ikusten dugu PPko ministro batek Madrileko kudeaketa ekonomikoaz hitz egitea edo kezkatzea. Madrilen aurreko alkateak izan dira Álvarez de Malzano, ondoren izan zen Ruiz Gallardón, eta Ruiz Gallardonek Madrileko zorra biderkatu zuen ez dakiz zenbategatik, eta ondoren etorri zen Ana Botella bere gauzekin segitzeko eta kafeak hartzen nunbaiten. Orduan, PPko ministro batek zalantzan jar dezake udal baten kudeaketa eta bereziki Madrilekoa, ez du guzti. Eta PPren inguruan eta sortu diren, Kanal de Isabel II, adibidez, ezagutzen ditugun kasuak, PPek egin ditu horrelako obra faraonikoak, Galizian badago hor Compostelako Santiagoan, badago La Ciudad de la Cultura hor makro monstru hori, eta hainbat gauza. Beraz, neurri handi batean PPek sortu zuen arazoa, eta gure ustez ezin zaigu Montoro etorri, ez guri, ez Madrileko udalari, edonori, kudeaketa ona eta zintzuaren ereduak ematera, ezta? Beraz, esan bezala, guk sartu dugun elmendakina, etorri da udal lege edo estabilitate egonkortasun lege hau ezabatzearen aldekoa, Euskal Herriaren kontrakoa da, udal autonomien kontrakoa dalako, eta hombre, bada adibidez, bestakit, puntu batzuk kenduko nahi egin dituzke, baina ez gara sartuko horretan, ze, bueno, igual Madrileko, zelan sartzen duzue, Madrileko kudeak eta ona, eta izugarri magnifiko hori goraipatzea horren beste, igual gehiegi da, baina, bueno, tira. Horrela txiko dugu. Beste, norbaitek? Bai, Teresa, Escalante, barkatu. Arratsaldeon, buenas tardes a todas. Arratsaldeon guztioi. Abstenituko gara. Funtsean, 5. eta 6. puntuengatik. Hain zuzen ere, EH Bilduren emendakinarekin sartutako puntu horiengatik. Astearren nabarmendu nahi dugu, guretzat loratzekoa dela aurrekontuen egonkortasunaren legea aldatzeko proposamena eta horrela udalen superabita inbertitzeko politika publikoetan. Eta hori lortu izan da alderdi popularraren betoak funtzionatu ez duelako eta arazo teknikoengatik izan da hori. Guretzat harrigarria da, bestalde, Jose Enrique Fernández de Moya, alguien ezaguna egingo zaizue, Ogasuneko zinegotzia eta kontuak interbenitzeko arduraduna, Jaeneko alkatea izan zen eta kiebra egoeran utzi zuen bere herrialdea eta zor itzela utzi zuen bere udalerrian. Eta kontratuen legea ez zuen errespetatu 2012tik. Gasteizko
udala, azterketa bat eginda diruzaintzatik eta esku hartze orokorretik, eta horrek erakutsi zuen 78 milioi euroko zuloa zegoela Madrilgo udala 2015ean, Ana Botegiaren agintea bukatu zen eta kriston zorra utzi zuen, eta 7ekin biderkatu zen zor hori, Alberto Ruiz Gallardonen aginduan, eta azpi kontratazioa gehitu behar diogu, kontrolik eza, gardentasunik eza enpresa publikoetan, justifikatu gabeko inbertsioak, eta hori guztia auditoretzaren txostenean jaso da, Valentziako udala da, izan ere, kudeaketa txarraren eredua, kapitalak zuritzearen eredua, eta herritarren auditoretzaren plataformak esan du Barberak Valentziako udalean utzitako zorra 800 milioi eurokoa zela. Hori ikusita, adibide horiek ikusita, askok pentsa genezake irizpide politikoak pisu handiagoa izan duela teknikoa baino gehiago kontuak interbenitzerako orduan, eta horrela eraso handia egin zaio autonomiari, eta hori da, inzuzen ere, konstituzioan jasotzen dena. Ahotsak utz egin ez dezadan, lehen esan bezala, ez gara alde agertuko, aipatutako puntuengatik, eta abstentzioa izango da gure botoa. Mi esker. Mi esker. Bai, eskerrik asko. Bueno, tampoco me voy a meter mucho en lo que ha dicho. Ez nahi sartuko Santik esandakoarekin, Ciudadanosek esperientzia asko daukalako hirien gobernuan, eta beraz, bueno, errespetatuko dut esandakoa. Kontuan hartuko dut, baina ez dakit nondik ateratzen diren aurkeztu dituzun datuak, baina nik ditudanak oso desberdinak dira. Hala eta guztiz ere, gure helburua zen aurrekontuen egonkortasuna, izatea izpide, eta jakitea zuek ere ados zaudeten eta hori eztabaidatu nahi duzuen. Azkenean kongresura heldu delako eta Montorok 4 minuturengatik ez du lortu eztabaida bertan bera ustea. Beraz, espero dugu aurrera ateratzea. Palazetearena, iruditzen zait, ez daukala zentzurik. Ez dakit benetazkoa den datu hori, ez dakit nola erosi duen, ez dakit udala aurrekontuetan dagoen, agian diru pribatuarekin erosi duelako. Ez dakit nondik hartu hori, ez dakit, benetan, ez dauka zentzurik, baina harrigarria egiten zait, interbentzioa egiten diozula Alderdi Popularrari, zuk defendatzen dituzula eurek baino gehiago. Ez dakit nola, Ciudadanosek nola egiten duen hori, ez dakit nola erakusten duen hain ikuspegi popular hori askotan bereizten saiatzen da, baina azkenean ez du lortzen. Eta grazia egiten dit ikustea, Madrileko datu ekonomikoak hobeto ezagutzen dituzula getxokoak baino gehiago. Ez duzu gauza bera egin getxoko datuen inguruan hitz egin dugunean, eta hemen daukasun gobernu taldea, eta horrek erantzun alzuen, datuak eman alzituen, Eduardo Andradek esan zuen bezala, eta hobe litzateke getxoren inguruan hitz egitea, eta ez Madrileko datu ekonomikoen inguruan. Ezin dugu eztabaida bat zabaldu hitz eskatu bari, mesedez. Vale. Lo que digo, yo los datos que tengo son... Esan dudan bezala, nire datuak oso desberdinak dira, superabita egon da, eta hori orain dela denbora nahikotxo zegoen, eunean baino gehiago igo da inbertsioa, eta zorra 2.000 milioi eurotan baino gehiago murriztu da, eta horrela 137 murriztu da, eta Madrilgo autonomia erkidegoak handiagotu du. 2015ean baino gehiago, baina agian hori ezaizua sola. Teresak esan bezala, Jaeneko kasua nahiko lotxagarria da. Fiskal eremuaren agintaritzak ohartarazi zuen udalerri askok eta erakunde askok ez zutela gastu araua betetzen, eta Jaenen kasuan arrisku hori oso altua da, baina erakunde horrek esaten du udalak emandako informazioak ez daukala zentzurik eta ez dela osoa, nola nahi ere estatuak berak ez du gastu araua bete azkenengo 3 ekitaldietan. Beste udal batzuek esan bezala ez dute gastu muga betetzen eta ez daude oso urrun, besteak beste Bilbao, eta ez da esaten horren inguruan, eta zaizkie kontuak interbenituko. Gijon daukagu, Córdoba, Palma de Mallorca, Murtzia, batzuk daude bai. Ez da besterik gabe esan nahiko nuke, ez dakigula eztabaidan egongo zareten, espero dugu baietz, ondo iruditzen bazaizue proposamen hori egitea, eta
eta gastu mugaren eztabaida aurkeztea kongresuan eta zin egindakoa betetzea. Espero dugu egia izatea, mila esker. Bai. Santiago, ¿sabes? Sí. Básicamente creo que... Funtzean, nik uste dut nire hitzaldia argia izan dela. Hirugarren aurrekontu egikaritzapena ondo eta argi azaldu dut, nire ikuspuntuak azaldu ditut, datu ekonomiko desberdinen inguruan, eta hitzaldia luzea izan da, ez dakit lo zeunden, aspertuta zeunden, ematen du baietz. Horrez gain, esan nahiko nizuke Madrilgo udalak 104 milioi euro gastatu zituela Alcalá 45eko eraikina erostean, eta albistea publikoa da. Publiko egunkarian argitaratu da, eta ez dakigu zein den horren ideologia, ez da zentro eskuinekoa. Eta bertan esaten zen zuen udaleko kontuetan zorroztasunik eza zegoela, ez daukagu esperientziari, baina badaukagu esperientzia enpresa pribatuaren eremuan, eta horregatik, hain zuzen ere, zuek mozioak ekartzen dituzuen bezala, zuen alderdiak ematen dizkizuenak, guk ere baditugu argudioak hori horren aurka agertzeko eta zuen lotzak erakustarazteko. Izan ere, kudeaketa oso txarra izan da esan bezala, eta izan ere ez dut denborarik izan hori esateko, baina orain daukat aukera hori esateko. Ez zenituzten inbertsioak egikaritzen, zentro publikoetan, ikastetxeetan, eta bien bitartean gastua handitu da, propagandan eta publizitatean. 100% handitu da, eta zuzeneko diru laguntzak ere areagotu dira. 180, hain zuzen ere, azkenengo 2 urteotan. Zehazki, egiten duzuena da posturioan gastatzea eta ez benetan Madrilgo herritarrek dituzten beharretan. Eta Getxoren kudeaketari dagokionez, nik jakingo dut zer den Ciudadanosi egoki iruditzen zaiona. Izan ere, Ogasuneko zinegotziari egin diogu kritika eta uste dut zuek ezaretela hain koherenteak. Ez dut uste lan handia egiten duzuenik ikusitako azalpenarekin. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Ez da gure asmoa eztabaidan sartzea, gai hau askotan aipatzen baita osoko bilkura honetan, eta beti arazo ororen iturri da Madril, ez da gobernu bakarra, baina ez da gobernu taldea bakarri, baizik eta oposizioa ere ala saltzen da. Guk Getxori esango diot, ez dakit gero eta gukago den edo gero eta Getxoago, baina argi dago zuek zaretela Podemosen frankizia Getxon, eta ala saltzen duzue, osoko bilkura ekartzen dituzuen mozioekin, non auzokideen ordezkaria oso tristea da, behintzat 3 mozio karrituzu eta bitan ez dago, eta 3. da, jadanik esan duzuenaren jarraipena da. Hori esaten dizuet, behintzat ikusten zuen zer den ordezkatzen duzuena, baina hemen txezatuzte mozio batekin non mozioa zer den ez dakizuela argi uzten duzuen, replikan besteak beste ez baitia zu erantzun Madrilgo egoerari, gehiago jardun duzu osoko bilkurako kide baten aipuaren aurka. Gauza batzuk esango dizkizut, lehenbiziko kontua da, interbentzioa gertatzen da Madrilgo udalak duen ezbetetzea konpontzeko. Puntu. Bestetik ez gaude Madrilgo udaletxean, ez gaude diputatuen kongresuan, ez gaude Nafarroako parlamentuan Bilduko zioten bezalaxe, ez Getxoko udaletxean gaude, eta beraz dituzuen arazo guztiak, eta idazten dituzue, eta bidaltze dituzue gutunak egunkarira, eta esaten duzuen nahi duzuena, baina hemen Getxoko herritarrei Madrilgo udala negligentea izatea, eta ez gauza izatea gauzak egiteko, hori etzaio ardura, eta ez du inolako loturarik Getxoko udalerrigarekin eta auzokideekin. Bestalde badaude Madrilen zenbait gauza gertatu direnak eta ona etortzen zarete kontrakoa saltzera.
udala gastatzen ez zuen diru guztia kontuan hartuta, zuen soldatak aipatuta. Ez gaude Madrilen, eta bestetik ezin dugu baiezko botoa eman. Paula, eta argi dago, ekonomia eta ogasuneko ministerioa ez da existitzen, Mariano Rajoyren ekonomia eta ogasuneko ministerioa ez da existitzen. Eta nik argituko dizut, argi gera da dine, esteka ere eman dizazuket ikus dezazun. Ministerioaren izena da, ogasun eta funtzio publikoko ministerioa edo ekonomia, industria eta lehiakortasuneko ministerioa. Beraz, norbaitek eskatzen baldin badio ekonomia eta ogasuneko ministerioari zerbait, hori ez da existitzen. Hori aipatzen duzu 3. puntuan, pentsatzen dut ogasun ministerioari buruz ari zinela, eta niri egia esan gustatuko litzaidake garbi izatea zen ministerioaren gana jo nahi duzuen, eta interbentzioa hobeto prestatzea, eta azkenik, ez dut uste etxoko udala nordenik ezer eskatzeko Madrilen, eta Teresari besterik gabe, esango diot, erabilituen argudiak eta beti oso antzekoa dela, Iruzurrari buruz, Gürteli buruz, Valentzia, Madrili buruz hitz egitea dela, eta horrek ez duela loturarik gaur aipatzen dugunarekin, eta sekula ez dituzu aipatzen Andaluziako udalak eta ereak, eta Andaluziako junta, eta beraz, ez dut uste erabat objektiboa zaren ikasu horretan. Eta beraz, eskatzen dut, lan egin dezagon getxotarrei eragiten dieten mozioekin, eta ez gogoa dugulako ekartzen ditugun mozioak eta denak jolastea diputatu bagina bezala. Getxon gaude, zinegotzia garela udalerri honetan, kamararen bitartez ikusten gaituztenek eta kanpoan daudenek eskatzen dutena, exigetzen digutena da udalerri honen alde lan egitea eta ez hitz egitea Madrilen gehiago gastatzen dudan edo gutxiago edo Montorok zerbait egin dudan edo zerbait ez urrun geratzen zaigunean. Eskerrik asko. Bozketara partzen gara beraz, mozioaren alde, guk Getxo EH Bildu, abstentzioak, Alderdi Sozialista, aurka, Jeltzaleak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa, eta Koldo Iturbe Jeltzalen izenean badauka aukera Jeltzalen boska saltzeko txanda. Arrazoia oso argia. Hemen argi gelditu da moduan. Udalau ez da kompetentea, zuek adierazi duzuen lege aldaketa hori bideratzeko, are gehiago, nik uste dut atzo tramitea onartu egin zala Estatuko Parlamentuan lege honen inguruan eztabaida zabaltzeko berriz ere, eta hori da foro egokia honetaz eztabaidatzeko. Beraz, horretik bozka ez da izan aldekoa. Eskerrik asko. Jarraitzen dugu urrengo mozioarekin beraz, 205. puntuan guk udaltaldeak orzako mozioa frankismoaren biktimei ordaina ematea. Paula Mieba. Mila 1926 garren urtean joera fasistako estatu kolpe militarra egon zen Espainiako bigarren errepublikaren aurka, eta horrek 1929 garren urtera arte iraun zuen, Gra Zibil odoltsua eragin zuen ondoren alderdi frankista gailendu zitzaien 1931ko Espainiako konstituzioaren indarreko legeriari, nahiz 36ko Euskadiren autonomia estatutuari. Gauztak horrela, diktadura ezarri zenia lau hamarkadaz, denbora tarte horretan giza eskubideen urraketa masibak, sistematikoak eta larriak egin ziren. Eskubideen urraketa horiek planifikatutako politikaren baitan gauzatu ziren, horrez gain erpresio kontzientia burutu zen erregimen horrekiko oposizio, resistentzia, disidentzia edo eskidetasun edo desagerrarazteko xedez. Hori dela eta, bai estatuan, bai Euskadin, 100.000 pertsona esarri zituzten beren afiliazio politiko zein sindikalagatik, ideiengatik, sinesmenengatik, hizkuntzagatik eta beste zenbait iritzi pertsonalengatik, ala nola beren sexualitatea dela eta. Handi batean, giza eskubideen urraketa horiek estatuko erakundeen bitartez gauzatu ziren, bereziki gerrako kontseiluak eta auzitegiak direla bideare gehiago, represio gauzatu zen, gerra zibilak iraun bitartean okupatu
antolatutako guneetan, baina baita gatazka armatua amaitutakoan ere. Errepresio horren zati handi bat gauzatzeko eratutako botere berriak zuzenean sortutako gerrako alderdiak, dekretuak eta legeak baliatu ziren. Testuinguru horretan delitu topifikatuek jarraitutako prozedurek eta prozesu bermeek urratu egiten zituzten giza duintasunaren zentzurik oinarrizkoenak ezarritako eskubide eta askatasunak. Horrez gain, zuzenbide naturalak, Genevako konbentzioek, 1948ko giza eskubideen aldarrikapen unibertsialak eta nazioarteko zuzenbide humanitarioaren naiz giza eskubide nazioarteko zuzenbidearen beste tresna batzuek babesten dituzten eskubide eta askatasunak hauzen zituzten ere bai. Estatuan memoria historikoari buruzko abenduaren 26ko 52/2007 lege aldarrikatu bazen ere, frankismoaren prozedura zehapen eta zigor horiek ez ziren baliogabetu, naiz eta memoriaren aldeko talde eta elkartetako biktimek egindako aldarrikapenetako bat izan. Horren harira aintzat hartu behar dira botere publikoek egindako eskakizunak, bai Nazio Batuetako giza eskubideen batzordeak egindakoak, 2014ko uztailaren eta ebian egiaren justiziaren reparazioaren eta berriz ez gertatzeko bermen sustapenerako Nazio Batuetako giza eskubideen kontseiluko relatore bereziak eman zuen txostenean jasotakoak. Izan ere, relatore bereziak estatuko erakundei eskatu zien gerra zibilean eta frankismoan eskubidearen eta bidezko prozesuaren oinarrizko printzipioak urratu zemandako epaiak balioa gabetzeko mekanismo egokiak abian jar ditzatela. Hala, esparru horretan aurrera egiteko beharra agerrarazi nahi da. Gaur egungo testuinguru demokratikoan, biktimen duintasuna berriz hartzeko egia, justizian, naiz ordaina jasotzeko eta berriz ez gertatzeko bermen sustapenerako bidea da. Hainbat autonomia erkidegoetan ordenamendu juridikoaren bat etorriz lege ekimenak onetsi dira eta izapidetzen ari dira frankismoaren biktimek ordain juridikoa izan dezaten. Kasurik argiena Kataluniarena da, ganberako talde guztiek onetsi baitzuten hau batez lege hori. Haren legezkotasunaren eta ordenamendu juridikoa duen legezko markoaren erakusgarri da gobernu zentralak horren aurkako errekurtsorik jarri ez izana. Halaber, garrantzitsua da biktimak aitortzea eta horiei ordaina ematea beste jarduketa eta ekimen publiko batzuen bitartez, beti ere biktimen pluraltasuna respetatuz eta aintzat hartuz euren parte hartze aktiboa. Tokiko eta udaleko erakundek sentsibilizazio lan handia egin dezakete biktimen duintasuna berreskuratzeko. Era berean haiek aitzindari diren eta behar bezala burutzen dituzten jarduketei jarraipena ematen diete askotan. Hori guztia dela eta prozesu horiek pairatu zituzten biktimen aurren erantzukizun historikoa hartzeko unea heldu da. Erregimen frankistak prozedurazko legezkotasunarekin naiz judizialaren aurka egindako abusoa konpondu beharra dago. Horretarako beharrezkoa da errepresilatutako pertsonek, euskal gizarteak naiz nazioarteko eskariek exigitutako ordaina ematea. Horregatik, guztiagatik, guk Getxoko taldekideok erabaki proposamen hau aurkeztu nahi dugu eztabaidatzeko eta osoko bilkuran onesteko. Bat, Getxoko udalak diktadura frankistaren biktimek duten egie, justizia eta ordaina jasotzeko eskubidea aldarrikatzen du giza eskubideen urraketa larrien biktimak diren aldetik. Bi, Getxoko udaleko osoko bilkurak euskal erakundei eskatzen die babestu eta sustatu dezatela diktadura frankistaren biktimek egia, justizia eta ordainerako eskubidea baliatzea. Horretarako jarduketa jakin batzuk diseinatu eta burutu beharko dituzte esparru horretan memoriaren aldeko elkarte eta taldeen parte hartze aktiboarekin. Hiru, Getxoko udaleko osoko bilkurak Eusko Legebiltzarrari eskatzen dio frankismoko biktimen lege mailako ordain juridikoa eman dezala, Katalunian egin den bezala eta barne zuzenbidearekin zein nazioarteko zuzenbidearekin bat etorriz. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Eskerrik asko, alkateena. Nosotros por... Guk koherentziaz, beste antzeko mozio batekin jarraituz, aldeko bozka emango dugu. Hori bai, esan nahiko nuke, bigarren puntuan, badugu zalantzaren bat, Euskadiko aplikazioari buruz, uste baitu hemen jadanik horretan lanean ari garela, Gogora Institutua uste dut lan ona egiten ari dela arlo honetan, zehazki gogoratzen baldin baditugu martxoaren 13-tik 19 bitartean urte honetan, Getxon izan genuen honi buruzko erakusketa eta bertara joan ginen, eta uste dugu hori jadanik lantzen ari dela, baina hirugarren puntuari dagokionez, parlamentean aprobatu zen legea Matias Alonso lagun eta kidearen hitzak erabiliz, ez da bakarrik justizia eta erreparaziorako tresna, baizik eta kondena berri bat Espainiako erakunde demokratiko baten bitartez, altxamenduaren aurka,
Orduan egin baitzuten Errepublikaren aurka zehazki eta horregatik babestu egingo dugu eta eskarrak ematen dizkizuegu gai hau ekartzeagatik. Bai, Nerea Bijarrubia. Arrastia marriro be. Bueno, EH Bilduk askotan landu du gai hau, zehazki aurten bi mozio aurkeztu dugu gai honen inguruan, bata ekainan, tropa frankista getzon sartu zireneko mozioa ditu genuena, bertan eskatzen genuen ekainaren 12an kalte ordaina izendatzea getzon, tropa frankisten sarrera bergogoratzeko eta biktima getzostarrei ere merezi zuten gorazarrea egitea ekitaldi publiko baten bidez. Bestea uztailan sartu gendun, Argentinako kereiaren arira, eskatzen gendun Getzoko udala akusazio bezala bertaratzea frankismoaren biktimei buruz Argentinako jurisdikzioa dagoen prozeduran, eta horretan ere eskatzen genuen Getzoko udalak birgaitza regimen frankistak errepresaliatutako Getzoko langile guztiak, besteak beste. Azken mozio hau komunean aurkeztu genuen guk taldearekin batera, eta uste dugu honako mozio honek batzen dituen eskakizunek aurretik udalbatza honetan ere EH Bilduk aurkeztu duenarekin bat egiten dutela, eskakizun berdintzuak baitira. Ezan bezala aurretik lanketa oso bat edo bintzat horretan saiatu gara, lanketa oso bat egiten. Soilik udalbatza honetan kalean ere ekainaren 12an ikusita instituzioak ez duela ezer egiteko asmorik kalte ordainaren ekitaldia antolatu genuen. Garai hartan Getzoko biktimak ere bergogoratzen, asko izan baitziren. Hala iruditzen zaigu, gaia oso garrantzitsua dela, eta gainera elkarlanarako aukerak udalbatza aurretik ere zabaltzea garrantzitsua iruditzen zaigu. Eta hori izan da, oingoan faltan bota duguna, ez nolabait. Hala ere, eta gaia eta eskakizunekin bat etorrita erabat, eskoa emango dugu. Beste norbaitek, Teresa Escalante, zurea hitza. Arratsaldeon. Guk abstentziora joko dugu, mozio honetan, batetik udal honen prozedura oztopatzen duelako, egokiago litzateke bozeramaileen batzordean jorratzea, eta gero bestetik lege proposamen bat onartu zelako zehazki memoria historikoaren legearen 3. artikulua moldatzeko. Eta zehazki jorratzen duen arlo horretan, nola auzitegiek eta abarrek ez dutela zehazki nulotasuna egokitzen diena orduko auzitegi, epaitegi eta abarrei motibo erlijioso, politiko eta abarren jardueran. Hori jadanik izapideetan dago, eta berraz, mozioarekin bat gatoz, edukiarekin bat gatozera bat, baina horregatik zehaztu dugu hori. Alderdi sozialista gainera bestaldea ari da lege hau baino asmo handiagokoa izango den bat, eta Miguel, ni alderdi popularrarekin naiz hartuko honekin, justiziak kontsideratzen duelako iruztur egin duelako alderdi bezala, edo ez ditut aipatuko lehenago esan dituztun argudio horiek, beste argudio bat erabiliko dut. Erresistentzia susmagarria duelako, frankismoari buruz hitz egiten duen bakoitzean. Erresistentzia susmagarria duelako, gaitzesteko, aldatzeko, eta zehazki kontra asaltzeagatik memoria historikoaren legearekin. Baliabiderik gabe utzita bere ondorioak indarrik gabe usteko. Ez da hain iraganeko kontua izango frankismoa, oraindik alderdi popularraren baitan hain erresistentzia handia ikusten dugunean. Abstentziora joko dugu beraz, aipatu ditudan motiboengatik. Koldo Iturbe. Bai, aurreko esan duzuen moduan, biktimen gaia gai garrantzitsua da, sensiblea eta oso delikatua. Adostasuna behar duena, adostasuna landu egin beharrekoa, eta akordioa landu beharrekoa. Eta getxon horrela izan da gure ibilbidea, orain arte, biktimen gaian, aspaldian, 2009ko martxoko osoko bilkuran, terrorismoaren biktimei omenaldia, urte horretak uztailean izan genuen lehenengo ekitaldia.
eskulturaren inaugurazioa, eta geroago memoriaren egunarekin batera azaroan aurrera eraman dena. Ostiral honetan, orkerrezpanabil, beste bat izango dugu, hementze bertan. 2009ko ekainean hartutako akordioa baita ere, frankismoaren biktimei zuzendutakoa, eta otsailean egiten duguna. Gogora institutuarekin batera, memoriaren plaza, aretan, 2017ko martzoaren 13-tik 19 izan genuena. Eta azkenengoa, danoko gogoan izango duzuena, azaroaren 10ean izan genuena, pleno areto honetan, poliziaren gehiegizko indarkeriaren biktimei egindako omenaldia. Guk abstenitu egingo gara, kasu honetan, eta koherentziaz abstenitu egingo gara. Aurreko kasuetan ere, horrela egin dugulako, okerrezpanabil, Miguel Ángel Blancoren mozioan, EH Bilduk aurkeztutako mozioan baita ere frankismoaren biktimen inguruan, uste dugulako egin beharreko bidea orain arteko izan behar dela kasu hauetan. Adostasuna, boseramaien batzordetik hasi bide hau, eta bertatik akordioak lostuz. Beraz, adostasuna, akordioa eta eztabaida sakona behar duelako horrako egi batek, horregaitik, guztiagaitik, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek, bestela eusketara pasatuko gineteke. Beraz, mozioaren alde, guk Getxo, EH Bildu eta Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak, eta aurka Alderdi Popularra, beraz, onetsita geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 206. puntura zuzen, guk udal taldeak aurkeztutako mozioa, udaletxea eraikin irisgarria izan dadila. Paula, Mieba, zure daitza. Bai, eskerrik asko. Desde nuestra entrada en junio de 2015 en este ayuntamiento, tras las elecciones municipales, pedimos que el edificio consista... Nietik, udaletxe irisgarri izateko eskatu dugu. Udal espazioek ala izan behar dutela uste dugu, legea betetzeagatik ez ezik zentzu guztietan erakunde inklusiboa atsegina, eta irisgarri izan dadin eta inorratzean ez ustearren. Orain dela 3 aste, hirimugikortasunerako plan jasangarriaren azterlana eta diagnostikoa aurkeztu zizkiguten udal taldei. Lan hori dazteaz arduratu zen enpresak azalpen luzea eman zuen erakusteko Getxon lan asko egiteke dugula esparru askotan. Hala nola, barnezein kanpoko mugikortasunari eta gure ohiturek sortutako ingurumen eraginari lotutakoak eta bereziki irisgarritasunari dagokionez. Irizpide dugun diagnostikoak errealitatearekin bat datorren ildo argian jarraitzea oso garrantzitsua dela deritzogu, neurri egokiak hartu eta egungo egoera hobetzeko. Hala baina ezin dugu ahaztu udale eraikinak oinarrizkoak direla gure hirian. Hortaz, udalak irisgarritasun unibertsala betetzen duen lehenengo izan behar du herritar guztiei espazio gutxieneko gabelaldintzetan erabiltzea ahalbidetzeko. Esate baterako eskatzen dugun irisgarritasuna betetzen ez duen alderdietako bat, udal taldekideok gauden espaziorako sarbidea da, hots, aipatutako eraikinaren beheko solairuetan herritarrek zilegitu dute gu udal honetan egotea. Hori dela eta gu gauden toki guztietara joateko eskubidea izan behar dute guri bisita egin nahi diguten guztion arreta, komunikazioa eta gardentasuna ahalbidetze aldera. Oztopo bikoitza da udaletxearen barruan zein kanpoan baitago. Kanpoan 2 eskailera maila daude. Ondorioz ezinezkoa edo oso zaila da eraikinera sartzea mugikortasun urriko pertsona batentzat edo gurpil aulkian dababilen batentzat. Behin barruan artxibora joan izan ezkero, beste 2 eskailera maila igo beharra dago, gutxi izango balitz bezala. Goiko solairuetara are zailagoa da. Hala eta guztiz ere, irisgarritasunak aintzat hartu behar ditu ere beste entzuteko edo ikusteko desgaitasuna, naiz desgaitasun kognitiboa dutenak. Gure ustez, ez da bidezkoa gizartearen zati bat diskriminatzea baldin eta gure esku badago egora hori aldatzea. Horren bestez, guk Getxoko taldekideok erabaki proposamena aurkeztu nahi diogu Getxoko udalari. Bat, azterlan bat burutzea zehazteko zeintzuk diren hartu beharreko neurriak udaletxea 100% irisgarria eta oztoporik gabeko izan dadin, betiere kontuan hartuz desgaitasun mota guztiak eta horietarako eskuragarri dauden konponbideak. 2, azterlan hori egin ostean obrak alik arinen jartzea abian pertsona guztiek izpide dugun eraikineko edozein espaziora joateko. Horretarako, aintzat hartu beharko dira honako neurri hauek, oztopoak kentzea mugikortasun urriko pertsonentzat. Kartelak eta panelak erraz irakurtzeko modukoak izatea, desgaitasun kognitiboa duten pertsona guztientzat, igogailuen neurriak hobetzea gurpila aulki mota guztientzat, begiztak sistemak jartzea entzuteko desgaitasuna duten pertsonentzat. Proposamen honekin jarraitzeko, mozio bidez ekarri dugu, eta ez da
zerbait bakarrik nahi duguna eraikin honentzat, ez? Udalerekin guztientzako nahi dugu, eta hori lehenago ere aipatu izan dugu, zerbait oinarrizkoa da, eraikin honetatik has gaitezke, eta espero dugu gerora gainerako eraikinetara zabalduko dela. Eskerrik asko. Rodríguez. Beste zeharkako badaukagu. Azkena da uste dut, Bueno, azkenean esan duzunaren pizkat hiloti doa, zioa da guk ez dugu lertzen zergaitik irisgarria izan behar den soilik udaletxea, eta ez Fadura, Andramariko Kiroldegia, Elkartegia, Santa Clara, Etxe Zorgindua, eta abar, hau da, udaleraekin guztiek izan behar dute irisgarriak. Beraz, honako hau egiten dugun ordezkatze proposamena. Bat, azterlan bat burutzea zehaztu alizateko zeintzuk diren hartu beharreko neurriak, udaleraikin guztiak, 100 irisgarri eta oztopori gabekoak izan daitezen, beti ere kontuan hartuz ezgaitasun mota guztiak eta horietariko euskuragarri dauden konponbideak. Bi, azterlana burutu ostean egin beharrekoak kuantifikatu eta egikaritzeko plangintza ezarri, beti ere lehentasuna emonez, herritarrei zabali dauden inguruei. Guk getxori dagokio EH Bildutik bideratuako proposamenari baietza edo setza ematea, beraz. La vamos a aceptar. Bai, onartuko dugu, baina hori da lehenago aipatu dugun horrengatik. Baina bai, egia da nahiko genukela eraikin guztietan gertatzea eta beraz onartzen dugu. Eztabaidarekin, beste norbaitek. Joseba Arregi. Bueno, proposamena aldatu egin da, baina aniztasun funtzionala hitz egiten dugunean, irisgarritasuna denon helburua da. Gure jardunean behintzat bilatzen dugun helburua. Baina batzuetan ez da inerraza eta praktikotasuna bilatu behar dugu eta alternatibak bilatu behar ditugu. Hori bat datorrelako bideragarritasunera egin behar diren lana kontuan hartu eta hori argi dago. Arlo honetan getxon alegina handiak egin ditugu, ala onartu izan da, baina egia da oraindik bide luzea dugula egiteko, sortutako ekipamenduak, bideak, etxe bizitzak, erraztu behar dugu eta lortu behar dugu irisgarriak izatea, edo praktikagarriak, edo erabilgarriak. Lehen etxi behar dugu eta urtero egiten dugu interbentzio zehatzen bidez, edota obra komplexuen bidartez, proiektua behar izaten dutenak, adibide argienak dira, bidean zehaztu ditugun elementu mekanikoak edo ekipamendu publikoak utzi dazue arlo horretan, esatea Erromoko kultur etxeak ordezkatzen dituela irisgarriak ez ziren 4 eraikin, eta orain izango dira horrela. Beraz, txip hau udal talde honek badu bere interbentzio guztietan eta oso argi du eta oso sentsiblea da gai honekin. Ez ditut denak aipatuko inor sumindu ez dakidan, baina lehenago esan dugun bezala, bai, argi dago udal eraikinen artean badakigu irigintzan zein diren irisgarriak, zeintzuk ez, zeintzuk dituzten aukerak eta zeintzuk ez. Baina hortik aurrera aukeratu behar dira zein diren interbentzioak eta zenbat orduan nik gonbidapena egiten dizuet udal eraikinen zerrenda honetan, has gaitezen urrenkeran zehazten zein interbentzio egingo ditugun. Ez dizuet dei egiten denei, jakina, nola baita, hemen gaudenon artean bai bintzat egin beharrekoa da. Gogoratu mesedez, aztergai dugun eraikinak kasu honetan babestua dela, eta eraikin babestuek badituzte zailtasun batzuk irisgarritasuna lantzerakoan. Eta besterik gabe,
Bueno, ezin dugu aurka saldu, honekin bat gatoz, horretan dihar dugu, eta lanean jarraituko dugu, abstenitu egingo gara beraz. Paula Miba. Bai, eskerrik asko. Gracias, Joseba. Yo lo que... Eskerrik asko, Joseba. Niri gustatuko litzaidakena da, hemen eskatzen genuena zan, eraikin honena, oso nabarmena delako, ez dela bat ere iragarria. Ez dela bat ere irisgarria eta aniztasun funtzionalaren ikuspegi guztietatik. Espero dugu Erromoko kulturretxe irisgarria izatea, eta ez bakarrik arkitektonikoki, batzutan ematen du gurpila ulkia saltuta aski dela, baina aniztasun funtzionalak aniztasun funtzionala duten pertsona askotan ezin dute berbezala sartu kulturretxe edo erekin berrietan, eta espero dut getxo antzoki berriak ere kontuan izango duela etorkizunera begira. Eta hori behar bezala aztertzea, ikuspegi guztietatik, aniztasun funtzionalaren espektro guztietatik, lehenago esaten nuen bezala, proposamenaren bigarren puntuan, esaten bainuen askotan jendearekin ahaztu egiten garela, eta kontua ez da gurpila ulkia igogailuan sartzea, pertsona asko daude, horrekin aski ez dutenak. Beraz, bai eskatzen dugu, plan bat egin ahal izatea, lehentasun horiek zehazteko, eta espero dugu azkar egitea batzordearen bidez proposatzen baldin bada, erabateko prestutasuna dugu horri buruz hitz egiteko, erraztasunak jartzeko, eta horretan lan egiteko oso larria iruditzen zaigulako, udaletxe honek dituen urte guztia kontuan hartuta, interbentziorik ez egiteka. Baina bebestuta baldin badago, horrela egonda ere behintzat ikerketaren bat egin beharko zateken, eta kolektibo batzuekin hitz egin behintzat ikusteko ze aukera dauden, ematen baitu ez direla aurrera pauso ugari egin. Eskerrik asko. Gu getxo Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak beraz honetxita geratzen da mozio eta hurrengora pasatzen gara. 207. puntuan getxo Bildu, Alderdiko taldeak aurkeztutako mozioa OSI Uriben kendutako ambulantzia berriz jartzearen alde. Nerea Ijarrubia, zurea hitza. OSI Uriben kendutako ambulantzia berriz jartzen aldeko mozioa. Urdulizko ospitala zabaldu aurretik, bost ambulantzia zeuden OSI Uribe utzartzen duten herrietan, hau da Uribe Kosta eta Uribe Butroko herrietan, bi ambulantzia Getxon, bat Plentzian, bat Leioan eta bat Mungian. Urdulizko ospitala ireki zutenean, Plentzian kokatuta zegoen ambulantzia ospitalera eraman zuten trasladoak egin ahal izateko. Gaur-gaurkoz ospitaleratzerik ez baita egiten. Egoera horrek beste herriotako ambulantzietan eta hauek duten erantzun denboran eragin du, eta gure eskualdea babesgabe geratzeko arriskuan utzi du. Hori dela eta Getxoko Bildu taldeak honako mozioa hau aurkezten du osoko bilkura honetan. Lehenengoa, Urdulizko ospitalean ospitaleratzeak izan arte, bertan dagoen ambulantziaz gain, oso ezi Uriben zegoen azpiegitura mantentzea. Hau da, 5 beho ambulantzia izatea, eskualde horietako ambulantzia kopurua ziurtatzeko eta zerbitzua behar bezala bermatuta izateko. Mozio honen berri herritarrei Eusko Jaurlaritzari eta Osakidetzari jakinaraztea. Eskerrik asko Koliturbe. Zeharkako bat daukagu Bilduri aurkezteko. Gure zeharkakoak horrela dio, lehenengoa, Getxoko udalak, Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailari eskatzen dio ambulantzia asistentzialetan, oinarrezko bizi euskarrikoetan, zein bizi euskarri aurreratukoetan, ematen den zerbitzuak pazienteen osasuna zain dezala eta zerbitzua ekitate eta kalitatez baldintzetan eman dadila.
Halaber, ambulantzia garraio zerbitzu hau egokia izatea gure herritarrek osasun babeserako duten eskubideen inoiz ondoriorik ez izatea eskatzen dio. Bigarrena, Getxoko udaleko udalbatzak Osakidetzako larrialdiei eskatzen die larrialdietako garraio sanitarioaren sarea berau osatzen duten ambulantzien mobilizazio eta kudeak eta sare dinamikoa izan dadila, elkarri laguntza emanez. Eta hirugarrena, Getxoko udaleko udalbatzak akordio hau helaraziko dio Eusko Jaurlaritzako osasun sailari. Guk uste dugu, arazoa ez dela ambulantzia bat gehiago edo gutxiago izatea, arazoa dela modu integral batetan erantzun izatea herritarrek osasun babeserako duten eskubideari. Hau dago egiten dizugun zeharkakoa. Eskerrik asko. Beraz, Bildu dagokio erantzun bat ematea bideratutako proposamen honen inguruan. Bai, eskertzen dugu zeharkakoa, baina bai ikusten dugula zeharkakoarekin ados gaudela, baina guk planteatzen ari garena hemen da nolabait zeharkako horretan asaltzen den kalitate baldintzetan eman dadila, ez, ja aintzat hartzen da edo ez da ala benetako kalitatea eta horrek zerikusia dauka neurri konkretuarekin. Ambulantzia bat gitziago badagoela zonaldean edo behintzat hori da guk egiten dugun irakurketa, beraz, gure eskaria bada konkretua ere espezifikoa bermatu aldera kalitatea, zerbitzuaren kalitatea. Beraz, ez dugu onartuko, baina eskertzen dugu. Beraz, mozioa aurkeztu den bezala geratzen da eta jarraitzen dugu eztabaidarekin. Beste norbaitek? Paola Mieba. Bai, eskerrik asko. Por nuestra parte... Gure aldetik, labur eta argi esango dugu, proposamenaren alde gaudela, harremanetan egon garelako azken aldian eta azkenengo hilabeteetan sindikatuekin eta haiek azaldu digutelako zehatz mehatz zeintzuk diren aldaketak ekarri dituen ondorio negatiboak, ambulantzien kontua nolakoa den, eta nahiko desesperantea da ikustea euren egoera, beraz oso ondo ulertzen dugu euren egoera, eta guztiz dator bat haiek eskatzen dutenarekin, eta horregatik bozkatuko dugu alde. Alguien más? Bestela bozketara pasatuko gineteke? Gana esateko. Labur, lasai. Getzon eta Uribe Kostako zenbait herritan eman diren aldaketek, eragina izan dutela uste dugu eta horregatik mozioa. Ambulantzia gutxiago daudenez, Uribe Kostan, Getzoko ambulantzia askotan ere Uribe Kostako hainbat herritara joan behar dira, zerbitzuak egitera. Horrek guztiak dakarrenarekin, ez? Disponibilitaterik ez Getzon, egon daitezke beste larrialdi batzuei erantzuteko, esaterako. Gure herria ere nolabait babes gabe usteko arriskuan usten du murrizketa honek eta murrizketa dela diogu izan ere murrizketa bat gertatu dalako berrantolaketa baten aitzakipean. Eta Uribe Kostako herritarren zerbitzu kalitate galerarekin batera, Getzoko herritarrek ere galera pairatu dutelako. Baliabide gutxiago dagoelako eremu berdinerako, biztanle kopuru berdinerako eta hori da hortik gure aldarrikapena. Egoera honen aurrean eta jakinda ez dela udal eskumena, ezinbestekoa iruditzen zaigu ere instituzio honetatik, udal instituzio honetatik, lehengo zerbitzua berreskuratzeko aldarrikapena egitea, zen ere murrizketa honen kaltetuak ere getzostarrak direlako. Eta udalari ere dagokiolako getzostarren kalitatezko osasun zerbitzua bermatzea. Besterik gabe. Bozketara pasatzen gara beraz, mozioaren alde, Bildu eta guk Getxo, abstentzioak, Alderdi Popular eta Ciudadanos, eta aurka, jeltzaleak eta sozialistak beraz, bertan bera, geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. Bai, Raquel González, bozketaren arrazoia edo azalpenak emateko txanda, badeko zuai. Sí, he tomado la palabra para explicar... Bai, hitza hartzen dut Alderdi Popularraren botoa azaltzeko, abstentzioa izan da, Eusko Jaurlaritzak daukalako zuzeneko eskumena ambulantzien kontua kudeatzeko, gu ere egon ginen sindikatuekin, eta egin duguna da gure parlamentuko ordezkariei helaraztea proposamena, negoziazioan egon dira aurrekontuen kontuarekin, emendakina egin dute, eta nik uste dut hori dela gure bidea hori lortzeko, hain zuzen ere, ambulantzia hori lortzeko. Bai, Txefolanda, Alderdi Sozialistaren izenean. No, igual no hacía falta explicación, pero como la moción alternativa de Koldo aparece solo el Partido Nacionalista.
Koldo Iturberen mozioan ez da gure izena aipatu, baina guk bat egiten dugu horrekin gobernuan gaude, baina botoa azaltzeko hori esan nahi nuen. Aurka bozkatzen dugula, ez osasun publikoaren aurka gaudelako, baizik eta gobernuko kideak garelako, eta beste konponbide batzuk daudela pentsatzen dugulako, ez bakarrik ambulantzia bat berreskuratzea, agian bostekin ez daukagu nahikorik oraindik ere. Urrengo puntura pasatzen gara beraz, 208. puntuan Ciudadanos Udal talde politiko berrokuzako mozioa dislexia. Santiago Sainz. Moción sobre la dislexia. Exposición de motivos. Dislexiari buruzko mozioa. Zioen azalpena. Dislexiak definizio zabal eta konplexua dauka, baina jatorri neurobiologikoko ikaskuntzaren zailtasun berezia dela esan genezake. Haren ezaugarria da hitzak, idatziak, ezagutzeko zehaztasunean eta arintasunean zailtasunak sortzen direla, eta dekodetxe gaitasunetan, irakurtzean, eta deletreoan gaitasuna urria dela. Fedisen arabera, dislexiaren eta ikaskuntzaren beste zailtasun berezi batzuen Espainiako Federazioa, dislexiak 1,5% eragina du Espainiarren artean, eta zailtasunak sortzen ditu lenguaiaren inguruko alorretan, ala nola ortografian, idazketan, hitzen ahoskeran eta aho adierazpenean. Dislexia daukaten ikasleek zenbait zailtasun maila dauzkate ikaskuntzan, sarritan eskolako emaitzetan eragina dutenak, baina emaitza horiek ez dituzte islatzen euren adimena, gaitasunak eta edo jarrera. Zailtasunak dituzte jardueraren mailanaren exigentziei egokitzeko eta errendimendu irregularra daukate. Ikastetxeetan zenbait jarduketa ezartzea funtsezkoa da kolektibo honek heziketa, emozio eta gizarte gaitasunak garatzeko, eskubide eta berme guztiekin. Jarduketa horiek identifikazio goiztiarrera, hezkuntzako eskuhartzera, profesionalen prestakuntzara eta familien aholkularitza eta orientaziora bideratu behar da. Hau da, hezkuntza komunitateko eragile guztiak inplikatu behar dira. Pertsona dislexikoak ordezkatzen dituzten elkarteek araudi eta prestakuntzako esparru baten beharra eskatzen dute irakasleentzat. Nahasmendu neurologiko hau daukaten ikaslei arreta ematea bermatzen duena. Nahasmendu honek Espainiarren 15%an eragiten du gutxi gora bera eta ikerlan batzuen arabera eskolaren abandono goiztiarraren 40%aren kausa izan daiteke. LOMCE legearen 57. artikuluko 2. atalean hau adierazten da. Hezkuntza administrazioei dagokie, baliabide nahikoak bermatzea hezkuntza premia bereziak dituztelako, ikaskuntzako zailtasun bereziak dituztelako, ADTH dutelako, gaitasun intelektual handia dutelako, hezkuntza sisteman berandu sartu direlako, edo inguruabar pertsonalengatik edo eskolako historiaren ondorioz hezkuntza arreta berezia behar duten ikasleek, euren gaitasun pertsonalak ahalik eta gehien garatzeko, eta beti ere, ikasle guztientzat oroar ezarritako helburuak betetzeko. Hezkuntzaren maiatzaren 3ko 2/2006 legearen 71,2 artikuluan ere jasota dagoena. Azaldutako guztiagatik, Ciudadanos taldeak honako hau aurkeztu du. Erabaki proposamena, lehenengoa. Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuari eskatuko zaio dislexia duten adingabeen inklusiorako plan bat egiteko. Disiplina anitzetakoa, batik bat, osasun, hezkuntza eta gizarte alorrak barnean hartzen dituela eta hezitzaileei laguntzeko gidaliburu bat egitea. Dislexiari buruz eta ikaskuntzaren bestelako zailtasun bereziei buruz jakin behar den guztiaren inguruko funtsezko informazioarekin. Bigarrena. Udalerriko egitarau ludiko eta kulturala dislexia duten pertsonei berariaz egokitutako jarduerekin osatzea. Hirugarrena, familientzako laguntza plan bat egitea oztopo sozioekonomikoak gainditzeko, ukitutako adingabekoek dislexia gainditza aldera. Laugarrena, urtero esarriko da dislexiaren mundu egunean, aniztasun kognitibo hori ikusgarri egiten duten ekitaldiak. Ukitutako pertsonen inklusioa mesedetuz horrela. Zuri, beste norbaitek, bai, Enrique Olaso, zeharkako proposamena ekozue. Bai, zeharkako... Barkatu, irakurtzeari ekingo diozue? Bai. Bai. Proponemos la siguiente enmienda de
honako ordezteko emendakina proposatzen dugu. 2. puntuan gauzatxo bat gaituko dugu, eta 5. puntu bat gaitzeko proposatzen dugu erabaki proposamenean, eta idazketa honelakoa izango litzateke. 2. kasuan, udalerriko programazio ludikoa eta kulturala osatzea, dislexia eta beste nahasmendu batzuk. El añadido es ese. Eta ikasteko zailtasunak dituzten beste pertsona batzuentzat egokitutako jarduerekin. Eta 5. da, gehitzeko lantalde bat sortzea 6 hilabeteko epean. Eta hori egitea dislexia lantzen duten erakundeekin elkarlanean. Horrela, haur eskoletan eta lehen mailako hezkuntzetan getxon hezkuntza esku hartzeko eta antzemateko plan bat proposatzeko. Getxotik bideratutako proposamenari nahi bauzu hartzazu nahi behar duzun denbora, Santi? Onartzen dugu emendakina. Geratzen da mozioa eta jarraitzen dugu eztabaidarekin. Beste norbaitek. Bai, azalduko zuen, bai, Enrique Olaso. Bai, bakarrik esateko hitz egin dugula honetaz jakitun diren personekin eta eurek proposatu digute hain zuzen plan bat. Eurek badaude ja lanean honelako proposamenetan, eskatu diegu honetarako, baina esan digute momentuz ez daukatela guztiz eginda. Orduan oso errez ikusten dugu proposamena egin aldugula batu alderdiak eta honetaz interesa duten personak eta azkenean zehaztu behar direla. Eurek esaten dute udalek badaukatela ardura honetaz eta dislexiaren detekzioa eta aurretiko lana oso importantea dela. Eta momentu honetan, horretan hezkuntza sailak badu ardura, baina udalek gero eta importantzia gehiago daukate honetan. Eta guk uste dugu lan polita egin daitekela. Bestalde ikusten dugu ere, lantalde honek izan alduela garrantzia, batzar honetan izan dugun talde kultura horretan, polita izan daiteke, lan polita. Eurek honetaz aditua direnak ilusioaz daude, ikusten dabe problema oso zabala dela eta ez dela orokorrean ezagutzen eta kasu gehienetan edo personak ez dira konturatzen edo berandu konturatzen dira. Eta zenbat eta lasterren gauzekin konturatu, zenbat eta gehiago udalak inplikatu honelako problemetan, uste dugu hobetu egingo dugula. Eskerrik asko, ez den norbaitek. Koldo Iturbe. Bai. Txef Holanda. Bai, eskerrik asko. Hombre, no, ya. Ibabek esan dakoa gogoratu dut. Oso zoragarriak gara denok. Ematen du Europako Legebiltzarra ez dela ezer gure aldean, orain dislexiaren mozioa ikusten dut, eta ez dut bromatzat hartuko oso serioa delako, baina ez zait serioa iruditzen ona ekartzea. Astakeria iruditzen zait ona ekartzea, ez dauka zentzurik. Enrikek esan duen bezala, hezkuntza sailak eskumen osoak ditu, eta Euskadin zorionez, hezkuntza behar bereziak dituzten ikaslei ematen zaien arreta, funts publikoekin finantzatzen dena, oso ona da, orientadoreak daude, psikologoak, pedagogoak, psikologo terapeutikoak, eta bar. Beraz, bai, Enrikek esan bezala, lana polita izan daiteke, udalak lan polita izan daiteke, baina ez dagokigu guri. Oso urrun dago gure handik dislexiaren kontua, ez dagokigu guri, eta hitzez hitz jarraituz mozioaren edukia aipatzen da Espainiarren 15% eragiten diola. Ez dakit ni esango naizen horietako bat. Estatistika hauek beste eremu batzuetakoak dira eta beste erakunde batzuenak, eta nik uste dut ez direla egiaztatu datu hauek. Horrez gain, ez da bakarrik aipatzen dislexia beste
arazo batzuk daude, ADTH bezalako nahasmendu batzuk aipatzen dira, eta hezkuntza behar bereziak, baina zeintzuk, eztabaida oso interesgarria da, batez ere irakasleontzat, aurrekin lan egiten dugunontzat eta dutenentzat oso interesgarria da, baina niretzat ez dakit orduagatik den, baina uste dut gehiago dela. Koldo Iturbe, bai, amaituko dugu bozeramalen rondarekin nolabait ezateko eta gero jarritzen dugu. Informe. Bai, nik bat ados Etxefo Landak eragitu dituen argudioekin, are gehiago gukek sartu dion zeharkakoa Ciudadanoseri ikusita. Eta Ciudadanosek berak onartu egiten du bere mozioan, hezkuntza sailaren eskumena dela, batez ere, gero aipatu egititu osasun saila eta gizartekintza saila baita ere, zuk ondo dakizu, hezkuntzatik zatozelako karzpan dabil, hezkuntza sailako eskumen bat dela. Beraz, hau eztabaidatzeko dela Eusko Legebiltzarrean, eta Jaurlaritzari esateko handik ze neurri hartu daitezken honen inguruan. Neurriak badaude eta arauak badaude, eta aplikatu egiten dira. Txefok esan duen moduan, hobeagoak ala txarrako izan daitezke, baina horiek egon badaude. Eta berri izaten dut, eskumena foroa neure iritziz, Eusko Legebiltzarra, eta han aldaketak egiteko egin behar dana bideratzea. Eskerrik asko. Bai, Enrico Laso. Bai, nik uste dut batak ez duela kentzen bestea, hau da, hezkuntza sailak eduki aldu honen ardura, eta udal mailan egin aldugu landu. Adibidez, ingurumen tailerrak berez heziketa sartzen dira. Adibidez, egiten badugu plan movilidad PEMUS famatu hori dela eta egiten badira umentzako bide ziurrak badago zerikusia handia. Gero eta harreman gehiago ikusten da heziketa eta hurbiltasuna, hau da, inguru hurbila. Eta dudabarik hori ez da bakarrik hezkuntza sailaren ardura. Gero eta gehiago ikusten da, hezkuntza ardura badela heziketa saileko ardura, baina udalek eta auzotarrek eta hiritarrek parte hartzea handiago hartzen badute, heziketa askoz kalitatea handiagokoa dela. Eta zentzu horretan, eztabaidatu aldugu, zergatik kasu honetan bai, begira, honetaz aditua direnak esan digutelako. Esan digute baduela zentzua udal mailan proposamenak egitea honen inguruan. Eta ni fidatu egiten naiz. Eta aztertu behar da, aurretiko baten esango dugu ezetz, zergaitik. Lehenengo entzunduko dugu eta eztabaidatuko dugu. Ezin da ezer egin arazo horren aurrean, horretaz aditua direnak esaten badabe, udal mailan egin daitezkela ekintzak, guk zer esango dugu. Ez dugula lantalderik egingo? Ez diegula entzungo bez? Joateko Gasteizera eta proposatzekoa, hori egingo dabe, dudabarik. Baina gure ardura bada, getxo osoa izan behar da hezigarria den herri bat. Heziketa ez da eskoletan, ikastoletan geratzen den gauza bat. Eta lotura hori, gero eta handiago izan behar da. Santiago Sainz. No, la verdad es que yo esperaba... Egia esan, espero nuen eztabaida desberdina zen. Harrituta nago, egia esan. Batez ere, esan nahi dut, harrigarria iruditzen zaidala Txeforen hitzaldia, arrazoi desberdinen gatik, baita EAJaren hitzaldia ere. Esatea ez dela gure eskumena udalerri gisa, iruditzen zait, arriskatzea dela, gehiegi arriskatzea dela, eta batez ere zuhurtziarik ez duzu erakutsi. Horretan, eta esaten dut, hori horrela dela, gure udal eskumenen artean, gure erantzukizuna delako pertsona horiek laguntzea eta Getxoko udalak hildo horretan lan egin du. Hain zuzen Billamonteko liburutegian,
irakurtzeko errazak dire liburuen atala daukagu. Gutxi daude, baina hori da modu bat kolektibo horri edo hori laguntzeko. Hau da, irakurtzeko errazak dire liburuak erosi dira eta baliteke egokia izatea gehiago erostea. Adibidez, Getxo komik jaialdia egokitu daiteke eta komikiak eskatu daitezke aurra hauentzat, nerabe hauentzat, eta hori egin daiteke udaletik. Adibidez, beste ekimen batzuk egin daitezke eta egiten dira udalerrian zergatik ez dislesiaren aurkako eguna ikusgarria izateko eta ikasleen arazoa ulertu dezaten. Esan beharra dago berandu antzematen dela askotan arazo hau, nahasmendu hau, eta horrek eskolaren abandu goiztiarra eragiten duela. Batez ere, nabarmendu behar da, irakasleen prestakuntza eta sentsibilizazioa. Euskal Herrian aurrera pausoak eman dira pertsona horien arazoa aurretiaz antzemateko. Izan ere, horiek arazoak dituzte, euren gaitasunak eta eskumenak edo hezkuntza eskumenak garatzerako orduan. Eta esaten dugu lan hori egin du dela aniztasunari arreta emateko plan bat dagoela, baina oso orokorra da. Horrelako nahasmenduak orokorregi jorratzen dituelako eta ez duelako esaten nola eman arreta hori. Eta niri kezkagarria iruditzen zait sozialistak esandakoa, izan ere hezkuntzaren munduan lan egiten du eta harrigarria egiten zait esandakoa. Esan dudan bezala, badago plan bat, badaude ekintzak, baina ez daude harmonizatuta, akatzak daude eta askotan ez da behar bezain zorrotz lantzen lau hau. Izan ere, hizkuntza ikasteko arazoak dituzte eta horrek eragin berezia dauka hemen bi hizkuntza ditugulako gure gizartean, euskara eta gaztelania. Eta pertsona horientzat oso zaila da, zailtasun handiagoak dituztelako euskara eta gaztelania ikasteko aldi berean. Laguntzak ditugu euskara ikasteko eta nik uste dut nabarmendu halko genukeela kolektibo honen beharra eta horrela euskara ikas dezaten hobeto. Eta gu horren alde gaude. Horrez gain oso garrantzitsua da eta nik uste du gure eskumena dela diru laguntzen plan estrategikoan jasotzea horrelako zerbait. Izan ere, familiei laguntza ematen zaie eskola materiala erosteko eta horiek eskola material berezia behar dute garestia da eta baliteke familia batzuek hori ezin erostea. Horrez gain, sentsibilizazioa sustatu genezake zinegotzi gisa, udaleko ordezkari gisa eta diru laguntzen lerro bat sartzea kolektibo honentzat behar dutelako, benetan behar dutelako eta beste ikasle batzuei ematen zaien bezala, beste partida bat gaitzea kolektibo honentzat beharrezkoa delako. Eta datuak estrapolatzen ditut, Getxora estrapolatu aldirelako eta euneko 15 esan dugu ez dakit espainolak sentituko zareten ala ez, baina estrapola daitezke. Izan ere, artikulu batzuek adierazten dute Euskal Herriko eskola guztietan dagoela dislexia duen pertsona bat detektatuta edo ez. Eta hori da tragikoena, ez antzematea, detekzio goiztiarra ez egitea. Hala ere, guretzat harrigarria da hemen sortu den eztabaida eta ez genuen espero, hainbesteko eztabaida sortuko zuenik, baina eskertuko diogu guk taldeari emandako babesa. Algi. Chef Holanda. Mikrofono. Digo Agian kontra esanean eroriko naiz, baina zehaztu nahi dut gauza bat. Esaten dut ez dela gure eskumena, baina ez dut esaten ahaztu behar dugunik horien arazoa, nagusiak edo gazteak izan. Esan dut ez dela gure eskumena. Horrez gain, esaten da zentro bakoitzean plan bat dagoela, nik ez dut hori esan. Hezkuntza behar berezia dauzkaten ikasleentzat. Ez dut hori esan, baina zentro bakoitzean baliabideak daude. Ez dut esaten plan berezi bat dagoenik zentro bakoitzean. Aipatu da diagnostiko goiztiarra hilo horretatik eta zorionez eskolarizazioa eskolatzea gero eta gehiago aurreratzen da. 0 urteko aurrak daude eskolan. Jaio bezain laster sartzen dira aurreskoletan eta 3 urtetatik aurrera orokorra da. Behintzat Euskal Autonomia Erkidegoan eta noski gurasoak beraiekin dauden irakasleak dira hori detektatzen dutenak. Eta ez dakit zer ekar dezakeen udalerriak
antolatutako jarduera bat. Izan ere, garrantzitsuena da detekzio eta diagnostiko goiztiarra. Eta hori ez da ematen udalerrian bertan, baizik eta bere familia edo eskola ingurunean espezialista batekin gainera. Zenbaki bat, esan da, Euskadin bat dago gela bakoitzeko, bale. Identifikatuta dago pertsona hori? Hezkuntza behar berezia dauka, edo zailtasunik dauka ikasteko? Bai, ziurazki. Eta gainera, esan duzu, bi hizkuntza ditugula gizartean, orain daukagu 3. bat, ingelesa. Baina ez du esan nahi, zailtasun bat eukitzeak, pertsona batek disfuntzio bat, gaixotasun bat edo desgaitasun bat duenik. Zailtasunak daude, batzuk identifikatuta daude eta beste batzuk ez. Eta ez dut gehiago esango gai honen inguruan. Mila esker. Bozketara pastzen gara beraz, mozioaren alde, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Parkatu, guk getxo, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak EH Bildu eta aurka sozialistak eta jeltzaleak beraz bertan behera geratzen da, eta hurrengora pastzen gara. 209. mozioa, Ciudadanos talde politikoak aurkeztutako mozioa Romo ikastetxe publikoaren patioa aparkaleku gisa prestatzea Gabonetan. Santiago Sainz, zurea da hitza. Moción para la Romo ikastetxe publikoaren patioa aparkaleku gisa prestatzea Gabonetan. Zioen azalpena. Urtean zehar, arazo handia dago Romoko auzoan aparkatzeko, jakinaren bezala. Baina arazo hori ere larriagoa da Gabonetan. Jende asko etortzen baita gure herrira, euren senideak bizitatzeko asmoz. Horrela, gure auzoan dagoen aparkaleku kopuruak berez murritza dena behera egiten du. Ezin ahaztu ere, inguru honetako merkatari eta enpresa txiki askoren behar izanak. Gabonetan, euren diru sarrerak handitzeko urteko aukera bikainena ikusten dutenak. Udaltalde honek ondo daki Gabonetako erosketa gehienak eginda daudela Gabonetarako. Halere, merkatarientzat lasaigarria izango da zona honetan aparkatzeko leku gehiago dagoela ikustea. Horrek, jende gehiago ibiltzea ahalbidetzen du, eta Gabonetan jarduera komertziala areagotuko du. Gainera, hurbilitugu aretako kale nagusia eta mesedeetako kalea, negozio eta erakusleio piloa dauzkatenak. Amaitzeko abenduan zehazki Gabonetan, hainbat jarduera soziokultural egiten ditugu, eta inguruko pertsonak, batzuk metrorik gabeko herrietakoak, erakartzen ditugu gurera. Finean, Getxora beste udalerri batzuetatik datozen pertsonei erraztasunak eman behar dizkiegu. Baina nekez egingo dugu hori baldin eta lehenago ez badiogu jendeari aukerarik ematen gure udalerrian ibilgailua aparkatzeko. Kasu honetan, Romoko ikastetxe publikoa aparkaleku gisa prestatuz. Horrela, Areta eta Romo inguruneak gizarte eta ekonomia mailetan abantaiak izango ditu Gabonetan. Horregatik, honako hau adierazten diogu udalbatza honi. Bakarra, Romo ikastetxe publikoko patioa prestatuko da 2017ko abenduaren 23 2018ko urtarrilaren 6 arte aparkalekua izan dadin. 6 arte edo 7 arte hain zuzen ere. Mila esker. Beste norbaitek. Susana Andoio. Bueno, yo ya sé que... Nik badakit, honek baduela auzok elkarte baten babesa, baina burutik pasatzen zitzaidan galdetzea behin Romoko eskola publikoa behin okupatzen hasita, zergatik ez dugu egiten ere oporretan, zezuk asaltzen duzunari jarraiki, agian hori dagin beharko litzatekena niri etzaite egokia iruditzen, beste helburu eta asmo batzuetara bideratu beharreko espazio bat, batean asaltzen dituzun helburuengatik, utzi behar izatea. Une berezietan ere biltzea aski da. Badibidez, gainera Gabonetan besteak beste, horrelakoetan agian garraibide publikoek ez dute hainbesteko aukerarik izaten, edo niri etzait iruditzen Erromon aparkatzeari buruzko arazoa, eta areetan eta horik ez duen ere muari buruz, horri buruz hitz egiten hasita, ez da erraz konpontzen, eta ez da
konpontzen gaztei jolaslekuak kendu, eta gainera oporraldian niri proposamena ez zaite egoki iruditzen. Oporra egunetarako agian bai, baina gainerakoetarako ez. Beraz, gu abstenitu egingo gara. Aior Iturralde? Bueno, Euskal Herria Bilduk esasko borobi emango dio mozio honi eta oso arrazoi izatzengatik. Aurreko urtetan jada egon izan delako aukera bat, bertan aparkatzeko, ez agian mozio honek dioen bezala, 23-tik 6-ra, egun zehatz batzuetan bakarrik, eta ez egun guzti horietan zehar, eta hala ere ez dugu ikusten guk ere egun guzti horietan zehar aparkatzeko aukera egotea. Alde batetik ez dugulako ibilgailu pribatuaren kultura horretan sinisten, eta bestalde, eta Susanak esan duen bezala, leku hori ez delako ibilgailuentzako, baizik eta norbanakoentzako, gizartearentzako. Bi arrazoi oso sendo hoiengatik, ezezko bozka emango diogu mozio honi. Beste norbaitek, Eltxe Iguren. Arrastion ala Gabon. Ni ere labur. En la Comisión de Presidentziako batzordean, Ciudadanosek ala galdetuta saldu nuen zergatik etzen bihurtuko espazio hori aparkaleku abenduaren 23-tik urtarrilaren 7, baina mozio hau aurkeztuta argi ikusten dut orduan etzela beharrezkoa izan edo etzuela esartarako balio eta hau da azaldu nuena. Udal taldeak duela urteak aztertu zuen ura. Eta orduan ere pentsatu genuen orain bezala, ez dela egokia erromoko eskolako jolaslekua aparkaleku bihurtzea Gabonetako epeaierako. Jolasleku horrek hezkuntzarako helburu ez gain ahalbidetzen du ume eta gazteek erabiltzea parke publiko bezala eta oporraldian askotan erabiltzen dute. Aldi berean instalazio horietan bizitza pertsonal eta laboralaren uztarketa sustatzeko hainbat ekintza egiten dira eta horregatik etzaiko egokia iruditzen instalazio hori Gabonetako oporraldi osoan aparkaleko bihurtzea. Bestalde, kontziente gara Gabonetan eta zehazki 24, eta 31 abenduan, baita urtarrilaren lehenengoan 5. eta 6. familia bilerengatik hainbat jende hurbiltzen dela gure udalerrira bere ibilgailuan etortzen dena. Eta horien aparkalekua errazte aldera urteak dira jadanik egun horietan jolaslekua aparkaleko bihurtzen da ordutegi zehatz batean, arratsaldeko 4-etatik gaueko 10-etara biharamunean. Alde horretatik, hurrengo egunetan, horri dagokion dekretua azalduko da. Eta horrela arrazionalizatu eta zehazten da jolaslekuaren erabilera. Parke publikoa izango da eta aparkalekua, baina bereziki parke publikoa eta nagusiki Gabonetako oporraldi horretan. Beraz, gure botoa ezezkoa izango da. Guk proposamena aurkeztu dugu, guk esan digun bezalaxe, erromoko auzo elkarteak ala esan digulako, interesgarria iruditzen zaigu eta horregatik aurkeztu dugu. Egia da, galdera egin genuela presidentzia batzordean, ardura eta erantzukizunez, txitzaigun egokia iruditu argudiak eta, egun horietara egokitzea egokia da, baina aldi berean ere gogoratu behar dugu pertsona horiek badakitela zein diren bere auzoaren behar izanak, badakite Gabonetan jende asko etortzen dela kanpotik, ez guztiak Bizkaitik edota Bilboko inguru metropolitarretik, autobusak, taxiak eta barrak dituztenak beste asko etor daitezke, besteak beste Gasteiztik edota Santanderretik etor daiteke, edo Burgosetik edo Madriletik besteak beste. Eta pertsona horiek autoan etorriko dira eta getxora iristen direnean ikusiko dute ezin dutela bertan aparkatu edota zenbait zailtasun dituztela ohikoak direnak berez garai horretarako eta horrek nolabait udalerria kolapsatu egiten du. Eta bestetik ere keinu bat da merkatarien alde, baina ez baldin baduzu egoki ikusten, beste jarrera bat azalduko dugu.
eta bi kolektiboen jarrerak bateratzeko alegin egingo dugu. Hortik aparte, esan beharra dago, ze ekintza egiten ditugun Areta eta Erromo inguruan, Getxolandiarekin besteak beste egiten direnak kultur etxetik. Eta beraz garrantzitsua da, konponbidea ematea zailtasun multzo horri, eta hortaz, interesgarria litzateke gai hau jorratzea, eta Leioako udalarekin agian hitz egitea Artatza Erromoko institutuko joloslekoa agian ere aparleku bihurtzeko, edo ez gure gazteentzako erabiltzeko, barkatu. Nik uste dut aukerak daudela, lan egin daitekela horretan, baina gure eskua zabalik esango duzue behintzat aukerak mahai gainean jartzeko. Eskerrik asko. Doio. A ver, no sé, a mi ideas... Nik ideiak bolada horretarako, ez, begira, parkina, bai, kanpotik baldin bazatoz, eta mugituko ez baduzu, badago Artatza eskola ondoen, parkina debaldekoa, mugituko ez baduzu, Getxolandiaren gatik baldin bada, metro ondoan dute, edo Pinaren gatik baldin bada, ni Pinaren ondoan bizi naiz, eta egiten dugu zuen proposamen hori niretzat elitzateke nahikoa izango, ni Erromoko eskolaren ez joango, ni agian Ibarrera joango naiz, edo Ibaizabalera barkatu. Orduan, buelta bat eman beharko zaio, ea Pemusaren emaitzak jasotzen ditugunean, ondorio hobeak ateratzen ditugun, ematen du hasieran nahi beste leku genituela, eta ikusiko dugu. Mozioaren alde, Ciudadanos, mozioaren aurka, jeltzaleak, sozialistak, Teresa ez dago kasuan, parkatu, guk getxo abstentzioa kontra, a ber, aurka, ez zatu dut aurka, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, abstentzioak, guk getxo. Eta Alderdi Popularra. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa, eta aurrengora pasatzen gara, amaitu dugu, eta galde eskeen esparruan sartzen gara, eta kasu honetan zinegotzi dagokie alkateari zuzentzea nahi duten galde eskea. Bai, Oier Iturralde hartu hitza. Sí, va a tener oportunidad luego. Bai, aukera izango duzu, gerora, lehenbizi hemen eta gero hitza emango dizut. Bueno, alkate jaunari galdetu nahi dugu, ea zergatik ez dion erantzun Euskal Herria Bildu udal taldeak azaroaren 7an bidalitako emailari eta bertan egindako eskakizunari. Zehazki, email horretan eskatzen genuena zera zen. Udalerri honetan, abenduaren 2ko biktimen egunari begira, akordio berri bati ateak irekiko dizkion lanketari ekiteko eskakizuna lantalde baten bidez. 2009ko akordioan ez bezala, garai hartan ordezkatuta ez geunden indar politikoen ekarpenak presente egon daitezen, azkenik akordio gaurkotua osatzeko asmoz. Ez dut erantzun, pendientea neukan erantzutea, baina uste dut horretarako badaudela bideak zehaztuta. Emaila ez dut uste bide egokia delnik horrelako proposamen sakon bat mai gainean jartzeko. Nik uste dut hor badagola aukera, bai batzar informatibotan, bai bozeramain batzordearen bitartez horrelako gai sakon bat mai gainean jartzeko. Emaila ez dut uste bide egokia denik. Hala ere, egia da ez dudala erantzun, eta hori ere pendientea daukat, eta hortan ere errua hartzen dut nola ez dudarik gabe. Edo zein kasutan nire irizpidea behin eta berrio jarri du mai gainean. Nik prest jasotzeko iradukizunak edo proposamenak, baina beti iradukizun edo proposamen horiek gainditzen edo lortzen baldin badute gaur egunean daukagun adostasun zabal hori. Ez dezagun astu azken batean abendu bateko ekimen horretara alderdi guztiak goazela EH Bildu izan ezik. Gehiengoa zabala da, eta alde horretatik gehiengo hori gainditzea izango litzateke helburu, bestela nire ustez atzera jutea izango litzatekela. Edo zein kasutan,
prest hitz egiteko, esparru honetan eta beste esparrotan. Eta egia da, eta hartzen dut, ez dodala erantzun, hori bai egia da. Konforme, ni esker. Bai, ez dakit beste galderaren bat. Bai, hori egin nahi nuke. Beraz, amaitu etxat ematen dugu osoko bilkura, eta uste dut badagola esandako emakumea handara nahi duela hitzartu, eta uste dute osoko bilkura jardia egon dela hori itxoiten. Digo, señora, que lleva usted un buen... Denbora luzea ikaro duzu, Andrea, orzai bukaken esan, herritarrentzat galdera egiteko unea behin osoko bilkura bukatu ondoren da, baina ikusita zuzarela gaur galdera egin nahi duena, eta zuk ere aukera izan dezazun etxera albait lasterren egiteko, eskatuko dizut, mikrofonora hurbiltzeko eta aldez aurretik azalduko dizut zein arauk zehazten duten hitzartze hau. Hasteko galde eskeak egiteko tartea da, alkateari hitz egin behar diozu, alderdi politikoek ez dute aukerarik erantzuteko, eta beraz niri hitz egin behar didazu, eta baldin baduzu edozein talderi helarazteko konturik, zuk eskazazu bilera bat, orain ere eskatu dezakezuna, eta seguru ondo erantzungo dizutela. Beraz, mikrofonora hurbildu nahi baldin baduzu, horrela ere grabatu egingo da esaten duzun hori. Bai, bueno. Esaidazun nola duzun izena, ez baldin badu mikrofonotik hitz egiten ezingo dugu interpretatu. Carmen, perdóname, Carmen, ¿y apellido? Pérez. Animales. Berriz helduko diogu interpretazioari mikrofonoa hartzen duenean hizlariak. Me comentan con razón que no pueden traducir si no están, si no habla usted por el micrófono, entonces le pediría que se acerque al micrófono, por favor. Sí. Eskerrik asko. Zinegotzi batekin hitz egin genuen eta esan zigun, bilera bat egingo genuela, animalien esterilizazioari buruz eta sistema hemen esartzeko. Sistema horrek animaliei sufrimendua handia kentzen die eta bizitza horretara dedikatu dugun pertsona askoari ere sufrimendua kendu edo arindu egiten digu. Energia eta diru askoari baitkara xahutzen horretan. Animaliak ditugu alde guztietan, zinegotzi askok hemen ez dituzte hemen animaliak ikusten, guk leku guztietan ikusten ditugu. Beraz, ez gaude erotuta, baizik eta sentsibilitate eta empatia bat izan behar da, beste arraza batzuetako elementuekin. Jende guztiak ez du, baina nik uste dut, animalien gaia udalaren arloa dela. Hori ala da, ez? Animalien gaia udalari dagokio? Bai, ala da, bai. Bueno, bordoan nik jakin nahiko nukena da, ze borondate duen Getxoko udalak, udal garrantzitsua dena beste askorekin alderatuta, gian volumenagatik, jendearengatik, kulturarengatik edo hainbat gairengatik. Orduan, udalerri askok ezarri dute sistema hau oso merkea da, alderatuta beste gauza askorekin eta ondorioekin, eta nik esterilizazio bakoitzarekin ordaindu behar dudanarekin alderatuta. Baina nik badakit zuek, etxe bat hartzen baldin baduzue animaliak hartzen dituena eta zerbitzu bat ematen duena oso diru gutxirekin egin liteke hori. Eta agian dirua lortu liteke ez izuna jartzeko txakurrei kaka egiteagatik 300 euroko izunak, baina 20koak jarri, baina bai ordan kobratu. Eta ez kanpainak egin hori sustatzeko. Eta beraz esan badigute deituko digutela eta kasu egingo digutela, bordoan egin diezagutela. Eta dei egiten dudanean orain nork daraman txakurren kontua, ingurumenera deitzen didatenean, ez diezadatela idazkari bat jarri eta baea pasarazi eta oztopa diezadala aurrera jarraitzen. Bae hori jartzen didate, oztop horiek jartzen dizkidate eta ezin dut aurrera egin. Orduan, pozoitzeak izan dira,
agian inbertsio handia egin beharko litzateke, baina gerora etzen inbestekoa izango, gero eta animalia gutxiago egongo liratekelako, kontrolatut egongo liratekelako, guk neurtuko genukelako beraien jarduera, eta guk gogo handia dugu kooperatzeko eta arazo hori desagertu dadin, eta sufrimendu hori desagertu dadin. Animaliena eta gurea. Badakit mundu guztiak ez duela horrela ikusten, baina benetan ez dela inbertsio handia. Eta ados jartzen baldin bazarete beste udalerri batzuekin ikusiko duzue ez dela inbertsio handia. Eta dela lan izugarria. Ez dakit. Eta gustatuko litzaidake nork daraman orain animalien hartzea edo animaliak babes gunetara eramatea eta ze implikazio duen benetan CES plana esartzeko. Esar zaitezke, Carmen. Eskartzen dizut lehenik eta behin, ordu hauetan guztietan zain egotea azkenean hitza hartzeko, eta aldi berean ere esango dizut, bide hori irekiko dugula, urdalaren baitan gai honetan dugun arduradunarekin hitz egin dezazun, baina nik uste dut ere jakingo duzula, getxo aitzindaria izan zela CES planaren ezarpenean. Egin zuen Getxoko Kirol Portuan, katu talde batekin, eta oso aitzindari izan zen ura, eta izan dira esperientzia gehiago Getxon. Beste esango nuke Antiguo Golfeko inguruan, Erromon, izan zen ere, inguru horretan eskatu ziguten, programa garatzeko, nahiz eta gero emaitza etzen izan denoken nahi genuen bezainona, interbentzioak izan dira Osakidetzarekin areetako ambulategian, udaletxetik bideratu izan dira honen inguruko pausoak. Argi dago programa honek eskatzen duela auzoen elkarlana. Eta elkarlan horrek eskatzen du auzoen parte hartze borondatezkoa. Baina udalak badu bere ibilbidea politika hauen aplikazioan eta beti prest gaude onelako gauzetan gehiago entzuteko. Hemen ebatzi izan dira aurrera ateratzen diren arloak eta gaiak hemen adostu zen, okarrezpanago hau batez zehaztu zen, gai hauen guztien inguruko sentsibilizazioa indartzea eta nabarmentzea zehazki herritarrak informatzeko martxan jarri daitezkela eta kasu horretan behintzat beraien onespena adierazi behar baldin badute hala egin dezaten. Eta une horretan hartutako konpromiso horri heldu diogu eta sentsibilizatzen eta albidetzen ari gara honelako ekimenak gertatzea. Geratzen naiz dagokion arloko arduradunarekin hitz egiteko ezintasunaren hori gogoan hartuko dut, eta bilatuko dugun modua, zuk aukera izan dezazun pertsona horrekin hitz egiteko, eta ez ordu hauek guztiak itxaron araztea, eta izan dezazun bilera bat berarekin eta arekin hitz egiteko. Orduan, Carmen, eskerrik asko. Orain nahi baldin baduzu hartuko dut zure datua, ondo iruditzen bazio duzu, hemen utziko dugu, eta hemen orain bertan hartuko ditut zure datuak, eta hitz egingo dugu. Eskerrik asko.